Erdi ditugu danak gaude, hasiko gara. Vale. Apirileko udalbatzarrari hasiera emango diogu, puntu asko ditugu gaurko egunean. Beraz, lehenbailen ekingo diogu. Lehenengo puntua izango litzateke aurreko ohiko bilkuretako akta onartzea 2026 martxoaren 26koa. Norbaitek zerbait gehitzeko du? Ez? Beraz, aurrera egingo dugu. Bigarren puntua izango litzateke udal talde politikoentzako esleipena 2,5%ko igoera finantziatzeko kreditu gehigarria onartzea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egun guztioi. Batzordearen proposamena hurrengokoa da. Onestea, gehigarrizko kreditua emateko espedientea, 2026ko 8. zenbakiduna, zenbatekoa 400.000 euro duela, eta udala aurrekontuko partida hori lotuta dagoena. Jarraian adierazten dira zeintzuk diren partidak. Arrontegi Andrea? Esan dagoa bezala, udaliko talde politikoentzako esleipinaren 2,5%ko igoeraren finantzatzeko kreditu gehigarria onartzeko proposamena aurkezten dugu. Eta dakizuen ez moduan bebai, 2028ko ekainaren 30ko osoko bilkuran, gure udalean ordezkaritza duen talde politiko bakoitzaren zuzkidura eguneratzea erabaki zen, edo erabaki genuen. Getzoko udaleko langileak aurreko ekitaldian izan dauko 100ko berean, hoxe da, kasunetan 2,5%koa. Eta proposamen honek erabaki horri erantzuten dio. Norbaitek hitza? Bai, Rodríguez jauna? Bai, jakin badakigu igoera hau aurreikusita dagoela orain esan den bezala gintzalda hasieran PNVk, PSek eta PPk adostutakoan, zinegon ziren soldatak eta dietak, idazkari eta aholkularien soldatak eta talde politiko ematen zaizkigun diru laguntzak zehazten dituen itunak. Baina gogora ekarri nahi dugu, guk ere 2023 urtean ezezko eman genioan itun horri. Igoera urtero egiten da, baina ez orain egiten den bezala. Eta zergaitik ez, aurten aurrekontuak luzatuta daudenez osoko bilkura honek kreditu gehigarria onartu behar duelako. Baina aitortuko didazue unerik egokien aukeratzen ezaretela maizuak. Hilabete honetan, 6 hilabete beteko dira alkateak promesa bat egin zuenetik. Eta beste askotan bezala, oraindik bete ez duena. Alkateak aurrekontu proiektua agindu zigun, behin eta berriro gainera. 2025 urtea bukatu zen eta 2026 urteko aurrekontuen berri ez zegoen. 2026 urtearen lehenengo laurden agortu dugu eta oraindik ez da egindako promesa hori baieztatu. Aurrekontuak luzatuta daude eta inork ez daki ezer agindutako aurrekontu proiektu hartaz. Y lo peor no es que estemos con presupuestos prorrogados. Eta okerrena ez da aurrekontu luzatuekin gaudela, ez da egoera desiragarriena, baina porrot egin duen negoziazio baten ondoren gerta daiteke. Okerrena EAJak eta PSek aurrekontu proiektu bat aurkezteko duten gaitasun falta da. Okerrena da alkate Andreak aurrekontuak aurkezteko ardura duen pertsonak EAJak eta PSek elkarrizketarako duten gaitasunik eza. Horrek erakusten du saiatu ere ez direla egin. Behin PPren makulo eskuetatik erori zaienean, PPk hauteskundeak ikusten dituelako eta denok ezagutzen dugu PPren fidagarritasuna, agerian geratu dira udal gobernu honen ezintasun guztiak. Herritarrei krisi baten mehatzua gainera datorkienean erabaki dute PNVk eta PSek alderdien diru laguntzen igoera hau bozkatzera ekartzera. Euren lana betetzeko gai ez diren izan, baina diru publikoa euren patriketara eramateko aukera ez dute galdu nahi. Gure boska, 2003 urtean izan zena izango da, ezetza. Baina bosketa honek badu alde on bat, eta da, boska bakoitzak erakutsiko duela alderdi bakoitzaren lehentasunak zeintzuk diren. Eta ez da justifikagarria langileen soldata igoera eta alderdi politikoi ematen zazkiegun diru laguntzen igoera. Ze ematen diren beste diru laguntza batzuk ez dira IPC-arekin urtez urte igotzen, baizik eta borondate politikoaren emaitzaz igotzen direnean. Eskerrik asko, beste norbaitek?
Bai. Ocio Anderea. Bai, eskerrik asko alkate anderea eta egun on guztioi. Bueno, pues por aclarar y Bueno, argitzea arren eta batez ere por recordar lo importante de este punto. puntu honetan garrantzitsuna dela gogoraraztea arren. Los grupos políticos Alderdi politikoen ordainsarien sistema ez da orain erabaki. Finkatu zen legegintzaldi hasieran osoko bilkura batean lehen esan bezala. Hain zuzen ere akordio hori aho batez onetsi zen, berton gauden guztion partetik. ese acuerdo Akordio hori no solo las cuantías, sino también zenbatekoak ezarri zituena izan zen eta baita ordainsarien bilakaera prozesua ere. y por Eta, tanto, pues, beraz, no hemos cambiado el criterio. ez dugu irizpide aldatu, hain zuzen ere, gaurko egoeran aurrekontuak luzatuta ditugu, baina horrek ez du esan nahi, kudeaketa lanik egiten ez gabiltzanik. Lo único que ha variado es el instrumento Zer aldatu da? Aurrekontuak lantzeko tresna. ante este escenario de prórroga. Luzatuta ditugu, Por eso, pues, no, eta no es razonable horregatik ahora una lectura distinta. orain ezin dugu bestelako irakurketarik egin, Responde exactamente, pues, a lo que hemos acordado en adostutakoaren emaitza den zerbaiten inguruan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Besteak beste, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak. Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, EH Bildu. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos. Eta honez beste, hirugarren puntura pasatuko ginateke. La Terraza izeneko udaleraikina ustiatzeko zerbitzua emateari dagokion zigorra ezartzeko 5. prozeduraren hasiera. Batzordearen proposamena da, lehenengoa, Sarene 21 SL Ostebus Servicios Hosteleros SL Unión Temporal de Empresas, 1.500 euroko zigorra ezartzeko prozedura hastea, La Terraza udal eraikina ustiatzeko zerbitzuaren emakida kontratuan 3 hileko kanona ordaintzeko betebeharra ez betetzeagatik. Bigarrena, ebazpen hau kontratua esleitu zaion aldi baterako enpresa elkarteari jakinaraztea, diru zaintzaren ziurtagiaren kopiarekin batera eta 10 egun balioduneko entzunaldi izapidea ematea. Jakinarazpena egin eta hurrengo egunetik zenbatzen hasita, bere eskubidari komeni zaiona alega dezan. González jauna. Bai, vale, egunon. Bueno, sin más es Besterik gabe. cumpliendo con lo estipulado en los pliegos administrativos. Administrazioaren baldintza horrietan ezarritakoa betetzen jarraitu nahi dugu, eta beraz, La quinta, ¿cómo se llama? 5. Quinta penalidad, perdón, de zeapena aplikatu nahi diogu. 1.500 eurokoa. Eskerrik asko. Norbaitek hitza? Rodríguez jauna. Egunon, ea pleno honetan gezurrekin ez bagara abiatzen, gauza segurozko asko zobeto jungo dira. Lehen aipatu den hau batez anortu zuen akordio bat eta ez da egia. Ez zan hau batez onartu. Eta agian egia izango da, hau batez onartu zara La Terrazako zigorra. Hori bai, onartu zen hau batez okerrez banago. Baina egia zaten baldin badiogu ere, nahiz da hau batez onartu, izun hauei beti egin diegun kritika bera. Eta da, eta kritika hori, udal gobernu taldeak ere onartu egin dau, oinarriak txartu egina daudela, 60.000 euro ez ordaintzen duenari 1.500 euroko izuna jartzen diogu. Eta kritika horrekin egiteak ez du nahiko. Eta azkenengoan esan zigun, batzordean esan zigun arduradunak, antolaketa edo ogasuneko arduradunak, egun 9.000 euro ordaintzen duela, 9.000 baino gehiago ordaintzen duela La Terrazak hilabetero negoziatuta daukan zorra zatiarengatik, baina negoziatuta ez dauka zorra guztia. Es muy conveniente. Komenigarria da, 9.000 ordaintzea, beste 19.000 ordaindu behar dituzunean, eta zorrak gorantz egiten jarraitzea. Eta La Terrazaren zorrak gora egiten badu desidiaren ondorioz da. Izan ere, 5. zeapena da hau. Sobre una deuda que excede de los 640.000 euros. Zorra 640.000 eurotik gorakoa da. Eta
erdia negoziatu da gutxi gora bera. Ezin dugu lertu nola heldu garen egoera horretara. Baina hortxe jarraitzen dugu bosgarren zehapenean. Beraz, egia dena zera da. Aho batez erabaki genuen, enpresa hau zehatzea, gauzak egin dauden modua gora bera, ondo iruditzen ez bazaigu ere modua, baina zehatzeaz gain, zorra egikaritzeko pauso guztiak eman behar ditugu guk, jakin badakigu, fiantzari heldu zaiola, baina 90.000 euro dira hoiek, edo 91.000. Ez da iristen zorra kitatzeko. Hori zebai bada akordio bat, eta gauzak egiteko moduaren aurka egon arren ez dago besterik, eta hori zebai adostu zen aho batez, eta ez zen aho batez onartu lehen zuek esan duzuena. Beste norbaitek? Campillo Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea, egunon guztioi. Solo por puntualizar. Matizatzen bakarrik nik uste dut lehenengo osoko bilkura berrikusi beharko zenuketela orduan, aho batez honetzi zelako hori. Bestalde, esan bezala, guk la terrazaren kontu hori kudeatu dugu pleguaren marginetan, beraz, askotan esan den bezala urrengorako ikasi behar dugu eta plegua ondo egin. Baina, zehapenak direnak dira. Barregarria diruditen arren, legeak hori egiten uzten digu. Hori baino ez. Eta, beraz, legeak ezarritakoa eta esandakoa betetzen joan gara. Azpimarratu beharra dugu baita ere, enpresak hilero kanona ordaintzen ez badu ere eta zorra zatikatuta ordaintzen badu ere, 9.000 euro, 19.000-aren ordez, esan beharra dugu udal honek, emakida honetatik, 1,6 milioi eurotik gora jaso dituela emakidan zehar. Beraz, nik uste dut garrantzitsua dela hori ere azpimarratzea, bai diru sarrerak izan ditugula, oso diru sarrera handiak, eta beraz, momentu honetan, egoera dena da, ez delako kontratua bete. Bozketara pasatuko gara beraz, proposamenaren aldeko bozkak, aho batez onartua. Eta horrela, laugarren puntura pasatuko gineateke, La Terraza izeneko udal eraikina ustiatzeko zerbitzuaren emakida kontratua suntziarazteko prozedura hastea. Batzordearen proposamena da, lehenengoa, La Terraza izeneko udal eraikina ustiatzeko zerbitzuaren emakida, Arenago eta Bot SL Ostegu Servicios Hosteleros SL Unión Temporal de Empresas izeneko aldi baterako enpresa elkarteari kontratua suntziarazteko prozedura hastea. Esleipiduna bertan bera geratu delako, ustiapenari jaramonik egin ez zaiolako. Langileak kendu direlako eta lokala 60 egun jarraian baino gehiagoz itzi delako. Bigarrena, ebazpen hau kontratua esleitu zaion elkarteari jakinaraztea eta 10 egun balioduneko entzunaldi izapidea ematea jakinarazpena egin eta hurrengo egunetik zenbatzen hasita bere eskubidari komeni zaiona alega dezan. Norbaitek hitza, Benito jauna. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi. Bueno, Parkatu aurkezpena egin behar dugu. González jauna. Berriro. Vale, bueno, traemos la propuesta de inicio del procedimiento. Bueno, ona daukagu kontratua azkentzeko proposamena, kontratuan ezarritako estelako bete, pleguetan ezarritako hain zuzen ere. Al cierre del negozioa itxi zen, 60 egun baino gehiagoz jarraian, udaltzaingoaren txostenaren arabera. Esan bezala, 5 zehapen jarri zaizkio, eta horrez gain, klausula honetan jasotako errespetatu behar dugu. Eta horren arabera jardun, eskerrik asko. Eskerrik asko, Benito jauna. Orain bai. Esan bezala, eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi. La Terrazaren kontratua azkentzeko ebazpena bozkatuko dugu, guztiok soberan ezagutzen dugu kontua, osoko bilkura asko daramatzagulako, zehapenak honesten, eta ebazpena edo azkentzea hori tokatzen zaiguna egoera ikusita. Ikusita baita ez ordaintzea zenbaterainokoa izan den eta zerbitzua ez dela ematenari, horri dagokion egin behar dugu beraz, puntu honen alde bozkatuko dugu. Nola nahi ere,
cuánto tarda este ea expediente de resolución. zenbat denbora behar den espediente hau askentzeko, izapidetzeko eta egikaritzeko. Momentuz, etorkizuneko pleguen inguruan, bakarrik dakigu berriro idatziko direla eta berrikusiko direla katzak, baina ez dakigu besterik. Nik uste du badela garaia orain kontratu askentzeko erabakia maiganan dugula, plegu berri hoiek planteatu eta guztiokin partekatzeko, herritarrekin barne. Ea noiz hasten zareten, pleguak egiten, zein akats konponduko diren, nola konponduko diren, esate baterako hortxe dago zeapenen zenbatekoaren kontua, baina baita ematen den zerbitzua kontrolatzeko neurriena. Maigainan jarri genuen aurreko osoko bilkuran, zeapenen inguruan aritu ginenean, zer nolako zerbitzua eskaintza nahi dugun. Izan ere, gure udaltaldetik etzaigu gustatzen orain arte aplikatu den eredua. Aizerrotako eredua, hau da, espazio publiko bat, emakidan, azkenean, oso elitista den espazio bihur daitezke eta oso presio altuen truke. Nik, ez dut esango inguru privilegiatu batean, lagalean esate baterako, edo Ereaga inguruan, kainak ezin dire, kainak egon behar direla herriko jentearen boltsilloaren pare, baina Marianitoak, ez dakit 20 eurotan, nik uste dut hori dena ere plegoetan jasota geratu behar dela. Espazio publikoetan eskaintzen diren zerbitzuak asekibleak izan behar dira edo zerbitzuak gehienen eskura egon behar da. Beste norbaitek, Rodríguez jauna. Bai, la terrazaren inguruan gauza asko esan dira, eta orain gauza gehiago esan barko dira. Azken finean, la terrazare bada nolabait udal gobernu honen kudeaketa gaitasunaren isla. Eta orain esan da, aurreko puntuan esan da, are gehiago. Porque la justificación... Izan ere, justifikazioa, 2 milioi zor dizkigute, baina milioi bat ordaindu digutez guaz gaizki. Hori... Horrela erakusten duzu zuen kudeaketa zein den, espero dut beste udaleko gainerako arlotan horrela jardutea, bestala, porrot egingo dugu. Ze gertatu da kasu honekin, orain justo la terrazak zerbitzua ez duela ematen. Udal zerbitzuak ez zirela horretaz konturatu. Udal zerbitzuak askotan esan digute langilez kezkatuta zeudela, eta hori izan zen kontzezioaren emakida eskuz aldatzeko proposamenean erabiltzen zen aitzakia, estamos preocupados por el futuro de los trabajadores y las trabajadoras de la terraza, pero la verdad es que PNV y PSE... Baina, ez ziren konturatu, langile guztiak kaleratu nahi zituztela guk batzordean salatu genuen arte, beraz, ez da egon jarraipen handirik. Baina ez da hori ere. Ez ziren konturatu, ez da establezimendua itxita zegoela, eta ondartzardian dago, guk batzordetan salatu genuen arte, eta esan zuten 60 eguneko epea bete behar zela. Horretaz ez enteratzea. Arazorik ekarri ez duen emakida batez ari garenean, uler daiteke behar bada. Baina, emakida honek udalari 6.000 eurotik gora zor dizkiot, horren jarraipen egokirik ez egitea kudeak eta katsa da, desidia da. Eta ezin zarete kontsolatu esanez 640.000 euro ez dizutela ordaindu, erdia ordaindu dizutela, 9.000 euroian, eta beste milioi bat ere jaso dugula, hori ez dakit nola deitu ere. Ez da EAJaren argumentu berria. Aurreko ogasun arduradunak ere esaten zuen. Honek esan nahi du, zuk udal honekin kontratuak ez betetzea posible da, nahi duzuna egitea, zeapena direna direlako, baina seriotasun falta izugarria iruditzen zaigu. Guk argi dagoen bezala babestuko dugu proposamena denbora daramagulako hau eskatzen, eta berriro diogu, fiantza egikaritzaz gain eta kontratua azkentzaz gain, udalari ordaindu ez eta jarduera komertzial batekin eta kobratzen duenak
La terrazatik 1 metro baino gutxiagora hori ere goazen dagokigun zorra kobratzera, gutxien goazen zerbait ondo egitera. Eta ez du argumentu hori erabiliko, bueno, ez digute guztia ordaindu, baina zati bat bai, ez, hori ez da argumentu egokia edozein zantzutan ere. Argumentu hori esan erabili dezake inkapazitate osoz diharduen norbaitek baino ez. Beste norbaitek, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas. Eskerrik asko alkate Andrea. Nik zera pentatzen dut, gaur Getxorentzako egun tristea dela. Gure herriarentzako egun tristea da, jada hile batzuk daramatzalago itxita la terrazak eta itxita jarraituko duelako denbora gehiagoz. Ikusitan nola kudeatzen duen udal honek. Egun tristea da, udalak egindako kudeaketa txarragatik, EAJak egindakoagatik. Eta ez da gauza puntuala, ez da hemen ikusi dugun gauza berri bat. A lo largo de estos años del Partido Nacionalista Vasco. Eta EAJaren kudeaketa eredua hori da azken urteotan eta ontxe bertan esan du aurreko zinegotziak, ez da? Plieguak utzi dizkigutena direla eta horren inguruan lan egiten dugula, baina hau ez da kontu pertsona abstrakto batek utzi dizkiola, baizik eta bera alderdiak berak, zuek egin dituzue plegu horiek, zuek eraman dituzue honestera, eta zuek txarto kudeatu dituzue. Utzi duzuelako enpresa bat gure udalerritik ordaindu gabe joatea. Eta horrek eskatzen gaitu. Eta EAJak kudeaketa txarra egin du, esan bezala negligentzian desidian erori direlako eta ez dutelako egia osoa esan. Komentatu izan da, baina gogora dezagun, osoko bilkura honetara iritsi zela gobernu talde aurreko zor bat eskutatuz, eta etzen esan jada 200.000 euroko zorra zegoela, zatikatuta ordain ziteken arren. Esan zen enpresa berri batek eramango zuela la terraza, lehiaketarako beharrik gabe, eta bar, eta bermerik eskaini gabe. Beraz, ez da egia osoa esan, negligentzia gonda, eta azkenen kaltetuak bizilagunak dira denbora daramagulako zerbitzu hori gabe. Eta suposatzen du denbora luzez egongo garla zerbitzu hori gabe. Eta, Getxo berrin daramazue denbora luzea esaten kontratu askenduko zela eta begira 2026ko apirilan gaude, 2025ko abendutik asko pasatu da, kontratua askenduko zela iragarri zenetik begira zenbat denbora pasaden. Gaur hasi ditugu izapidak orain arte ez da ezer egin. Getxo berrin argitaratu, edabidetan eta barretan, hainbat eta hainbat aletua esatea, eta herritarrak kaltetuenak. Nik askotan eskatu izan dut, lehenik eta behin plegu berriak prestatzeko hainbat harinen, hau da, zainez egotea, kontratu askendu arte, horrek urte amaiera arte ardezakelako, hasi pleguak prestatzen lizitazio berrirako, gero berriro prozesua luzatzen delako, eta beste urte batzuk egongo garelako bestela la terraza gabe eta bigarrenik, administratzaile erreklamatu, aurreko osoko bilkuretan esan nuen, ardura sozial pertsonala dute sozietateren eradunek. Legezko bete behar batzuk bete behar dituzte. Zorrak askendu ezin dituztenean. Eta hau ardura da administratzaileena, beraz nik ez dut nahi 600.000 euro hoiek galtzea. 7 milioi euro galdu ziren, bilkura honetan esan bezala, eta nik nahi dut diru hori erreklamatzea udalak. Ardura dutenei. Kopuru guztia erreklamatzea sozietate horren administratzaile Ibonek esan bezala badirudi hemen bizi direla, ez direla ez ezagunak. Berriro diot. Aldeko boto emango diogu puntu honi eta espero dugu plegu berriak hobetzea eta baldintza hobetan ateratzea kontratua. Eta batez ere, udal honek azkarrago jardutea. Hori falta zaigulako. Baliabide publikoen kontrola eta azkartasuna. Beste norbaitek, Campillo Andrea. Eskerrik asko. Por responder alguna cosa que... Bueno, erantzutearren, lehenengo eta behin, Benito jaunari, EPEen inguruan. Uste dugu, urrengo osoko bilkurarako ez dugulako azkentze espediente oso presti izango, baina urrengorako bai. Oie dira epeak. Gainerako bi udaltaldei zer esan, zera gogorarazten dizuet. Lizitazio hau plenoti pasatu zen. Eta lizitazio hau eman zitzaion enpresa honi
bilkura honetan, bilkuraren erabakia izan zen beraz, denok daukagu ardura zati bat. Inork, nik dakidala, etzuelako ezer esanaren kontran. Ez bermearen inguruan, ez zenbatekoen inguruan, edo zeapenen inguruan. Beraz, hortxe usten dut, guztion erabaki izan zela, eta guztion onespena jaso zuela. Eta Rodríguez jauna. Ez gaitu kontsolatzen 1,6 milioi euro ordaindu izanak, errealitatea da, beraz ez dramarik egin, hori errealitatea da, besterik gabe. 1,6 milioi euro ordaindu dituela esan dut, eta esan dut baita ere zor handia dutela, eta zehapenak hor daudela, aplikatzen ari direla, jarraipena egiten ari garela, eta ordainketa prozesua legezko bideetatik doala. Ez dugu legezko pausorik saltatuko ondo geratzeko edo antzekorik. Gauzak diren bezala dira eta horrela jarraitu behar dugu. Baina ez egin dramarik esan ez dudan bat zeuzaren inguruan. Ez naiz kontsolazioetan geratu, baina esan behar da ingresatu dugula. Eta hori, ordainduz da zen hilabeteetan zatituz gero ikusiko dugu, 16.000 euroian ordaindu duela enpresa honek, kontzesio horrengatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gera, beraz. Proposamenaren aldeko bozkak, aho batez, onartuak. Eta honez beste, 5. puntura pasatuko gineateke, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren epaia bateratzeko kreditu gehigarria onartzea. Administrazioarekiko auzien sala, 422/2025 epaia eta 382/2025 apelazio errekurtsoa. Proposamena da honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2026ko 16. zenbakiduna. Zenbatekoa 1.149.011,09 euro duela. Proposamenera diristen diren partidei lotuta. Torrontegi Andrea. Bai, unon berriro. Bueno, tal y como ha referido de una manera resumida... Bueno, labur bilduta idazkari Andreak esan duen bezalase, badituzue zehetasun guztiak bidalitako dokumentazioan, talde guztio jaso duzue, bertan zehetasun guztiak agertzen dira, taulak, partidak dena. Bueno, kontua da kreditua gaitu behar dugula, administrazioko auzien salaren epaiaren apelazio errekurtsoari erantzuteko. Hondakin solidoen bilketaren kontratuaren arikoa da. Beraz, zer gertatu da? Momentu honetan, kreditua gehitu behar dugu, ordaindu beharreko partida ordaintzeko, epaiak ikaritzeko alegia, eta kontua da ez gendela A2 urteko zapenaren kalkuluarekin, eta horregaitik ez dugula ordaindu, eta guk beste kalkulu bat geneukan, onuragarriagoa zena udalarentzako, zuzenagoa guretzat, eta gero horren interesak horrek ordaindu behar ditugu. Eta kreditu hori partida horietarako litzateke. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, nire udaltaldetik aldeko botoa emango dugu. Bi kontuetarako, epaia egikaritzeko zein krediturako. Ez dagolako besterik, ez dago beste aukerarik, epai hau epaia da eta bete beharra dago. Inork ez du gustuz ordaintzen epai bat egikaritzeko. Batez ere, favorerik egiten ez digunean. Eta atzeratze interes handia ditugu. 1.000.000 eurotik gorako kopuru ordaindu beharko dugu, baina, bueno, orain ez naiz xehetasunetan sartuko, epai honen kasuan. Bere garaian irizpide tekniko bat egon zen, eta ez da momentua hori baloratzen hasteko. Horretarako epaia egon badagoelako eta udalaren iritziaren kontra egiten delako, baina gure zalantza hau izan behar da bere garaian ondo jardun zen. Hau da,
irizpideen desberdintasun hori defendatzak batzuen zentzua, gero hau etorri dela ikusita? Ikusita gero atzeratze interesak seinaltua diren? Behar ziren baliabide ekonomiko eta giza baliabide guztiak erabili genituen egoerari aurre egiteko? Hau da, analisi juridiko sakonago egin behar zen? Epaitegietara jo aurretik eta plegoak hobeak izan zitezkeen bere garaian? Ni baietz uste dut. Beraz, kontuan izan dezagun, ordaindu beharreko zenbateko obligazio dela, epai judiziala delako, diruan kopuru handia dela, guztira, €1.000.000 gora ordaindu behar ditugu. Kalkulo berriarekin eskainitako zerbitzua kontata, eta €370.000 berandutze interesengatik. Udal aurrekontuari erreparatuz gero, hainbat funtsesko zerbitzu daude, soberan ez da litezkeenak horren beste dirurekin. Beraz, uste dut etorkizunera begira kontu handiago zibili behar dugula horrelakoekin. Epaitegietara jo aurretik. Eta pleguak ere argiagoak izan beharko direla etorkizunean. Bai, bueno, egia zateko ez da erreza izan behar gaur gobernuaren aldean egotea, puntu bat besteari gehitzen zaio eta denek esaten digute zer nolako kudeaketa maila daukan gobernu talde honek. Eta ez hori bakarrik, ikusi dugu gobernu taldearen edo EAJaren ordezkariak nola zabaldu nahi dituen beraien ardurak beste guztien artean, osoko bilkuretako akordioak direla esanez. Onera ekarri gaituen erabakiak ere osoko bilkuretan hartutako oinarrietan daude. Baina, klaro, osoko bilkura horietan guazten ditu ginen. Bai 2018 urtean, bai gai honen ingurukoa. Eta orduan orain, honi egin behar diogun galdera, eta da, non dagoen erantzunkizun instituzionalak, eta nork ordainduko ditu hauek. Batez be, €379.000 interesak. Nork ordainduko ditu horiek. Hori da kontua, eta nor dauka ardura. Kanpillo Andreak, osoko bilkura batean egoten duen guztiak ez dauka ardura bera. Ez dauka ardura bera, edo erantzunkizun bera, baiezko bozka ematen duena, abstenitzen dena, edo ezozko bozka ematen duena. Eta hori jakin barko zenuke, eta ez badakizu, bintzat gaur ikasi duzu, eta baldin bazenekien, ari zara jende guztiari gezurrak esaten. La pregunta es, y volvemos a hacerla, galdera da nork ordainduko dituen €379.000 interes horiek, baina nork ordainduko ditu interes horiek, eta erantzuna da getxoztar guztiek ordainduko dituztela. Eta leheno Alderdi Popularrak esan bezala, hau batzen zaizkio 7 milioi euro horri ez, eta horri batu behar zaizkio aurrekontuen azken likidazioan zeuden beste 8 milioiak, eta gero 600.000 euroak, eta horri baitare batu behar zaio Getxo Kirol Portua langileei eman beharko dizkien indemnizazioak, kudeak eta txar horrengatik. Beraz, gauzak gehiegi batu behar dira. Eta ez dezagun ahaztu horri ere rotonda bat, batu behar zaiola egin zen, biribilori rotonda hori eta gero berriz egin behar zela. Orduan, honek guztiak erantzukizun politikoak izan behar ditu eta uneren batean udalak egikaritu beharko ditu aukerak eta esan beharko du nork ordaindu behar dituen, ze batzen goaz eta dirutza da. Zer egin daiteke 369.000 eurorekin? Ez dakit, iruditzen zait, 100.000 euro erabili direla edukiontzi marroien tan itxitura jartzeko, baina egia esan diru laguntza asko ere eman daitezke, behar dituzten lanei. Baina zertan gastatuko dugu? Interesetan gastatuko dugu, eta interes horiek nondik datoz?
oso erraza dela besteen diruarekin jolastea, ez? Naiz eta arauak egon, eta egon instrukzioak esaten dutenak nola interpretatu, eta gero berandutze interes horiek iristen direnean, ze inporta du, ez? Besteen dirua da. Eta gero, sententzia epaia motza da, baina irakurri egin behar da. Ze administrazioaren seriotasunak eta udal honen gestioak esaten du bidezimal erabiltzen dituztela eta beste batzuetan lau eta epaileak dio udalak horrela ziurgabetasun juridikoko elementuak txertatzen dituela. Eta arbitrariotasunekoak. Ez bidezimal edo lau dezimal erabiltzea ez da gauza bera, eta normala da, enpresak esatea orain epaiketa egin joango gera, ze hau ez dago kudeatzerik. Eta hau ez da salaketa bat da, egia bat adieraztea. Orduan, arazoa zein da, nork ordainduko duen politikoki eta nork ordainduko duen ekonomikoki, getxoztar guztiek. Naiz eta guk ez dugun parte hartu erabaki horietan. Nork errekurritu zuen sententzia hori? Eta horrei egin behar diogu aurre, kasu honetan abstenitu egingo gara, ze gauza bada legea betetzea eta bestea da gobernu taldeari arrazoia ematea, eta onaino. Eskerrik asko, beste norbaitek, Andrea jauna. Gracias, señor alcaldese. Alkate Andrea, egia esan, hau beste adibide bada, ze kudeak eta eredu duen EAJak, gezurra dirudi kaleak garbitzeko enpresa batek, horrelako enpresa batek, zeinak kontratua, behin eta berriz hautsi baitu. Ez du, ondo egin bere lana, langileak, ez ditu jarri kalean behar ziren langile guztiak. Enpresa honek ez ditu izan garbiketa kamioiak kalean, ez edukiontziak, ez makina guztiak. Hau da, dirutzari gara ordaintzen kontratuagatik eta ez dut ulertzen nola epaileak arrazoia eman dion. Ez dugu ulertzen nola udal honek ez dion erreklamatu. Enpresa honek egin ez duen hori guztia ordaindu egin dugu. Enpresa honek ez du ezer egin, kontratuak luzatu dizkiogu, baina hor langileen greba, garbiketa lotxagarria izan da, eta inor ez dio erreklamatu enpresari ordaindu behartzuena, eta guk ordea bai ordaindu behar diogu enpresari. Kalkuluak okerrak ala zuzenak, hor bai ematen dio dala arrazoia udalari, ez? Hor ikusi behartzen, nola egiten ziren kalku horiek. Prozedura judizial arrunt batean mundu guztiak badaki zenbateko bat kondenatu badizute, gero konsignatzen jarraitu behar dela ez konsignatzeko gehiago. Ez da diru gutxi, ia 400.000 euro dira, eta noski ez diren ezin horrena, gutxi inporta dute. Baina, errekurtsoa jartzea ondo dago, normala da udalakor borrokatzea. Baina, horretaz aparte, erreklamatu behar zituen enpresa horrek egin ez zituen guztiak. Baina, noski, nola etzen gaizki aterako EAJak eta EH Bilduk adostutako kontratu batean, ze Bilduk sinatutako ezer ez da ondo ateratzen. Kontratu honek 1,65 milioi euroko igoera ekarri zuen hasierako lizitaziotik, ze atezateko hori jarri zuten, ez? Garai hartan modan zegoen ateetan pintxo horiek jartzea, eta atezatekoaren txantxa horrek igoarazi zuen 9 milioietatik 10 milioi eta pikura lizitazio hori. Urtean, 12 urte, gero Partido Popularraren eta bizilagunen presioari esker atezatekoa etzen ezarri zorionez. Baina,
pleguetan jasota zegoen diru hori ja etzen berreskuratu kontratu horrek garbiketako langile guztien greba ere eragin zuen ez zaizkielako zegozkien ordainsariak aitortzen EAJaren kudeaketa gaizki ze badakigu EH Bildurekin negoziatzeak edo hitzartzeak ezin du ezerronik ekarri. Baina azkenean, zergatik ez diogu erreklamatu enpresari ordaindu ez duen guztia? Ba hori, eskerrik asko alkate Andrea. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ocio Andrea. Miren, lo que aquí no es serio es repetir... Hemen ez da serioa etengabe argudio berberak errepikatzea behin eta berriz desbideratzeko, debatea, mikrofonoa erabiltzea, herritarrak nahasteko, hori erabat irresponsablea da. Ez nahaztu jendea, hemen gai oso zehatz bati buruz ari gara. Arduraz egin dugu, ez da gara ari zerbitzuaren kalitatea hitz egiten, ez da garbiketa ereduaz dena nahazten ari zaret, ez da kudeaketa txarraz. Esan nahi du, nola kudeatu den lehendik zetorren egoera bat, ez da batean sortu den gauza bat. Udal honek aurre ikusita zuen, eta aurreko ekitaldietan ere ezarri zuen. Gainera, udal honek bere irizpidea defendatu zuen, prezioen berrikuspen horretan batez ere erantzunkizunez jokatzen duelako baliabide publikoekin. Ez dugula ordaindu nahi baizik eta ez geundela ados planteamendu batekin. Egia da, hor zaudela beti herritarren interesak. Orduan, zuek eman nahi duzuen irudi hori kudeak eta txarrarena, hori ez da hemen gertatzen ari dena, guztiz kontrakoa. Bozketara pasatuko gara beraz, aldeko bozkak. Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak ez daude, abstentzioak. Honez beste, 6. puntura pasatuko gineateke, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko Administrazioarekiko auzien salak, 2025-ko azaroak 24an emandako 422 epaia betearaztea. Proposamena da lehenengoa Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiko Administrazioarekiko auzien salak 2025 azaroaren 24an emandako 422 epaiaren berri ematea. Bidea garbitzeko, hiri hondakin solidoa bildu eta garraiatzeko, udal ingurumen gunea berritu eta ustiatzeko eta antzeko beste zerbitzu batzuetarako zerbitzu orokorren kontratuaren prezioen berrikuspenak kalkulatzeari dagokiona. Epai horren epaitzak ezetzi egiten du, Bilboko Administrazioarekiko auzien 4. epaitegiak emandako 128. epaiaren aurka udal honek jarritako 382/2025ko apelazio errekurtsoa. Bigarrena, 689.453 euroko gastua, beza barne, 10%, baimendu eta sedatzea esandako epaia betez, Getxo Servicios Urbanos, abearen alde, esandako kontratuan prezioak berrikustearen ondoriozko atzerapenen kontzeptuan. Horretarako, kontratistak dagokien fakturazioa egin beharko du, zehetasun hauen arabera. 416.672,28 euro, beza barne, udala aurrekontuko partidaren kargura. Eta 475.781,52 euro, 10% beza barne, dagokion partidaren kargura. Zedapen hori, 2026ko 16. kreditu gehigarriaren eraginkortasuna eteteko baldintzaren mende jartzen da, zeina apirileko udalosoko bilkurari aurkeztu beharko baizaio. Hirugarrena, 369.557,29 euroko gastua baimendu eta sedatzea. Berandutze interes gisa, epai bera betetzeko, udal aurrekontuko dagokion partidaren kargura. Zedapen hori, 2026ko 16. kreditu gehigarriaren eraginkortasuna eteteko baldintzaren mende jartzen da.
zeina apirileko udal osoko bilkurari aurkeztu behar baizaio. Laugarrena, Getxo Servicios Urbanos enpresari uteari 399.557,27 euroko bete beharra aitortzea eta onuradunari ahalik eta lasterren ordaintzea. Bosgarrena, epaitegiari ebazpen honen berri ematea. Seigarrena, ebazpen hau uteari eleizpedunari jakinaraztea, bigarren aurrekarian aipatutako udaleko kontu hartzailearen txostenaren kopiarekin batera. Ebazpen hau, kontu hartzailetza eta azpiegitura eta zerbitzuak departamentuei jakinaraztea. Eskerrik asko. Torrontegi Andrea. Tal como recoge el enunciado este punto y que puntu honetan irakurri dugun bezala, idazkariak irakurri duen bezala, proposamenak egiten dio referentzia epai bat egikatzeari buruz dagokion kreditua erabilita. Ez dut detaile guztia irakurriko, aurreko puntuan aurkeztu dugu eta idazkariak dagoeneko irakurri du. Eskerrik asko. Norbaitek hitza? Rodríguez jauna. Enseguida dejo la chapa, no pasa nada. Pero, hombre, yo entiendo que la representante del PNV esté enfadada. Nik ulertzen dut EAJ-ko ordezkaria haserre egotea, behin da berriz ari gara mahai gainean jartzen bere kudeaketa txarra, eta berak esaten du ez dela kudeaketa txarra, esaten du ardura txua dela. Este es un párrafo literal de la sentencia. Hau da, epaiaren parrafo bat. De la interpretación del artículo 91.3 del TRLCSP. Organo honek por cuanto dicha cuestión ya fue resuelta en el informe 34/07 de 5 de julio del 2007. Barkatu, ez daukagu testu hau hemen aurrean eta ezin dugu abiadura honetan jarraitu irakurtzen ari baita. Barkatuko duzue. Por cuanto el término de en cada fecha tiene un único sentido. Esto dice la sentencia, no lo digo yo. En el 2007 estaba a resultar controversia. Pero alguien decidió que había que recurrir. Y también dice la sentencia... Epaiak esaten du berriz ere udalak ziurgabetasun juridikoko eta arbitrarietateko faktore bat sartzen duela eta ez datorrela bat artikuluekin. Baina ulertzea batzuetan 4 dezimal erabili daitezkela eta beste batzuetan 2, horretarako ez da epai bat behar. Orduan ulertzen dugu EAJ haserre egotea, ze etengabe ari gara esaten kudeaketa hau txarra dela, baina gu ere haserretzen gara. Nahiko genuke gauzak ez izatea horrela, errekurtsoa jarri dirozue epai bati etzena errekurritu behar. Eta orain ez adostasunean sartuko gara. Errekurtsoa jartzeko erabakia seguruenik une horretako ereduan oinarrituta dago, ez? Nork zer errekurritzen zen eta nork, eta kanpoko zerbitzu juridikoak ez kontratatzea, hori lotuta egongo da honekin, baina ezin dugu esan, errua gure denik, eta besterik gabe esan Alderdi Popularreko ordezkariari eskerrik asko, zuen mespretxu bat guretzat laudorio badelako. Eta atezateko gari dagokionez ez beti oso digarri egiten baitzaizue. Gogorarazi nahi dizuegu azkeneko Europako azken zuzentarauek, baita ere 2022ko ondakinen zuzentarauak esaten du, eredu horretarantz egin behar dugula. Hori gogoraraztea besterik gabe, baina zorionez sartu ahal izan genituen aldaketa batzuk, ez nahi izan genuen guztiak, eta saiatuko gara aldaketak sartzen alden guztietan, eta ondo iruditzen zaiguna, beste noski. Badakigu Alderdi Popularrak hau dena ez duela ulertzen, baina ez gaitu kezkatzen. Beste norbaitek, Andrea jauna. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Ocio Andreak esaten duenaren kontra. Hau bai dago lotuta zerbitzuaren kalitatearekin. Urte askotan ikusi dugu kanpoko auditoretza bat, eskatutako auditoretza baten aurka bozkatu zuen osoko bilkura honek. Eta badakigu ez duela eman. Ordaintzen ari zen zerbitzua lorezaintza enpresak ere ez du ematen, hau da, zerbitzua kobratu dute, baina ez da ari egiten. Eta hori erreklamatu behartzen eta hor daukagun
zor hori, 600.000 euro horrek seguruenik kontra, ez? Beraiek ordaindu behar zituzten, beraiek ordaindu izan balute, herri honengatik egin ez duten guztia. Orduan bai, hau bai da kudeaketa eskasa. Ze bestela ez genituzkeen ia 400.000 euro hauek ordainduko interesetan. Ze batzuetan gehiago dire interesak zorra baino, orduan kontuz. Kontuz, baina nola inorrez dagoen eredu honen atzean, ba... Eta atezatekoa herritarrek geratu zuten, ze ikusi da ez duela ezertarako balio. Baina arazoa ez da geratu zela, baina gauza da pleguietan sartu zen 1,5 milioi etzela berreskuratu. Hau da, ari gara atezateko zerbitzu batengatik ordaintzen, naiz eta ez egin zerbitzu hori. Hori da, PNV-ren eredua eta kudeaketa txarra. Pleno honetara etortzen zarete, badakizue osoko bilkurak ezin diola ezetzik esan olako gauza bati. Ez, gero kreditu gehigarri bezala egin zen ezaketen, ez? Baina zuek nahi duzue osoko bilkura honetara etorri horrela alkatearen gastua mugatzeko. Gero ikusiko dugu eskuhartzailearen txostena, baina hor daude 23 milioi esko aurrekontua mugitu dena urte hauetan. Baina nahiago duzue hau osoko bilkurara ekarri erantzukizuna denon artean banatzeko. Beste norbaitek? Bai, nik. Ocio Andrea? El enfado no viene por la falta... Haserrea ez dator, seriotasun faltatik dator haserrea, Rodríguez jauna, mikrofonoa erabiltzen duzuen bakoitzean horrela baita. Lehen esan dut eta orain ere esango dut. Mikrofonoa erabiltzea egiak ez direnak botatzeko horrek ere erantzukizun politikoa eduki beharko luke. Iritziak batzuk edo besteak izango dira, baina errealitatea da, egia da, udal honek bere irizpidea defendatu duela muturreraino eta egin du erantzukizuna duelako eta baliabide publikoak modu arduratsuan nahi dituelako erabili. Eta gero epai batek ezarri du irizpidea. Orduan, hemen kudeaketa txarraren irudia eman nahi izatek ez du oinarririk. Edo agian Rodríguez jaunarentzat interes publikoak babestea kudeaketa txarra da. Guk egin duguna da interes publikoa babestu eta gero dagokiona bete. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. 6. puntuaren aldeko bozkak. Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea, kontrakoak, ez daude abstentzioak, EH Bildu eta Partido Popularra. Eta honez beste 7. puntura pasatuko ginateke, Xeriferalei 2026 kongresurako beharrezko den kreditua gaitzea onartzea, udalkutxaren diru sarrera handiagoarekin finantziatzeko. Proposamena da honestea kredituaren gaikuntza emateko espedientea 2026ko 2. eta zenbatekoa 30.000 euro duela. Aurrekontuan dagozkion partidetan esaten den moduen. Torrondegi Andrea. Puntu honek Xeriferalei 2026ko kongresurako beharrezkoa den kreditua gaitze onartzea proposatzen du. Eta, dakizuen moduan, Xeriferalei diseinu grafikoari eta ikusizko kulturari buruzko jaialdia da, oso garrantzitsua, urtero organizatzen dana, getxon, 2011-etatik, eta udalentzaren hori da gauza bat azpimarratu behar dela laguntza baz. Orduan, kreditu gehigarri hau horri buruz da. Eskerrik asko, norbaitek hitza? Bildosola jauna. Bai, eskerrik asko. Xeriferalei kongresuaren garrantziaz eta proiektua indartzeko premiaz askotan hitz egin dugu talde honetatik aurrekontuen inguruen eztabaidan
Eta beraz, hasieratik diogu gure bozkaldekoa izango dela, baina nolabaiteko ñabardura batzuekin. Esan behar dugu posten garela azkenean serifalariek merezi duen finantzaketa mailera hurbiltzeko pausua edo pausu txikia eman delako. Hala ere, ezin dugu aipatu gabe utzi, aspaldiko eskaera dela hau, eta urtea daramatzagu serifalari indartu behar dela defendatzen bere proiekzioa eta herriari ematen dion balioa handiagoa direlako jasetzen duen babesa baino gure ustez. Batzordean, arduradun politikak esan zigun 30.000 euro horiek dagoeneko jasotzen dituen 30.000 euroko diru laguntza bikoizteko izango dela eta horrek posten gaitu. Baina bitzia bada ere, aurrekontua luzatuta ditugun urte honetan iritsi da 30.000 euroko aparteko injekzio edo sarrera hau. Hasierako 35.000 eurotatik 30.000 euroko igoera hori askotan esan dugun bezala motz geratzen zen, baina nola ezen motz geratuko Alderdi Popularrarekin egindako aurrekontu itun batetik bazetorren igoera txiki hori. Ezer honik ezin da atera peperekin adostutako aurrekontuetik urte hauetan ikusi izan dugun bezala ezer ez baita bete. Baina, orain udalkutsaren diru sarrera handiagoak aprobetxatuz, beste 30.000 euro gehituko zaizkio serifalariei, eta horretik, eta nahiz eta erredundantea izan berriro ere, aurretik esan bezala, arloko arduan politikoa batzordean argi utzi zigunez diru kopuru hori lehen dizuden 30.000 euro horiei gehituko zaiela, beraz hori horrela izanik, berriro esaten dut gure adostasuna izan gutela puntu honetan. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez, bera, bai, Artzeluz Anderea. Kaixo, egun on guztioi. Serifalariz 2026 kongresu bat baino askoz gehiago da. Getxon, talentuaren, sormeraren eta etorkizuneko ekonomiaren aldeko apostu estrategiko bat da. Datorren maiatzaren 15ean eta 16ean, Musikabarrik ekitaldi honen edizio berri bat hartuko du. Diseinuaren, kultura eta sormen industrien arloan estatu mailako erreferente gisa sendatu den ekitaldi hain zuzen ere. Eta hori ez da kasualitatez gertatu. Getxok, urteak daramatzagulako sektore honen sinesten eta ura bultzatzen lanean. Durante 2 días recibiremos... Bi egunez, 650 pertsona etorreko dira. Horietako asko Euskaditik kanpotik etorretakoak. Horrek esan nahi du, jarduera ekonomikoa mugituko dela eta mugimendu egongo dela gure udalerrian, baina esan nahi du baita ere ospea, nazioarteko erreferenteak izatea hemen, Nueva Yorketik, Londresetik eta Kolombiatik iritziak. Eta estatuko erreferentzia asko pertsonak ere bai, hainbat disiplinatakoak, diseinua, musika, arkitektura, ilustrazioa eta arte eszenikoak adibidez. Ez da musika berrin barruan geratzen. Kalera ere ateratzen da. Tabernekin, tokiko merkataritzarekin eta herriarekin konektatzen du. Getxoz, giroz eta sormenez betetzen duen jarduera paraleloen bidez. Azken batean, serifalariz babesten dugu ekonomia sortzen duelako. Getxo kokatzen duelako eta kulturatik ere etorkizuna eraikitzen dela erakusten duelako. Mila esker. Eskerrik asko. Beste bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak, hau batez, onartua geratzen da. Ez beste, 8. puntura pasatuko gineateke, informatika sailaren hainbat inbertsio egiteko behar den kreditua gaitzea onartzea, udalkutsaren diru sarrera handiagoarekin finantziatzeko. Erabaki proposamena da, honestea, kredituaren gaikuntza emateko espedientea, 2026ko lehenengoa, zenbatekoa da 220.000 euro, aurrekontuan agerri diren partidei dagozkionak. Torrontegi Anderea. Berriro eraztea idazkaria proposamen honi buruz adierazi duena, informatika sailaren hainbat inbertsio egiteko behar den kreditua, gaitzea onartzea, horri buruz dijoa puntua, inbertsio zetasuna, espedienteari entzitako proposenari buruzko informazioan jasuta dau, eta talde politikoen eskuragarri. Hori ez dugu deskribapen osoa egin, baina ikusi informazio guztia.
Norbaitek hitza? Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, ohikoena En otros ejercicios es que la cantidad de modificaciones presupuestarias da alkateak ez egitea horren beste aurrekontu aldaketa, ez? Egia esan, ekitaldiaren hasieratik ari gara kredituak aldatzen, eta berriz ere sekulako aurrekontu aldaketak izango ditugu pleno honetan, eta ez da kasualitatea, ez? Aparteko egoera batean gaude, hau da. Aurrekontu luzapeneko garaian gaude, eta gaude luzapen horretan ez delako akordiorik egon, baizik eta ez delako egon aurrekontu proiekturik, eta egoera benetan apartekoa da. Alkatearen dimisioa eskatu zen plenoan, oraindik ez da bete, baina orduan salatu genuen zenolako paralisian dagoen udal gobernua, ez? Etengabeko eskandaluak izan ditu kudeaketan, 7 milioi zorretan, 3 jauregia, langileen kudeaketa, eta horri erantsi behartzaio, ez dela aurkeztu aurrekontuen proiektua. Eta hementxe gaude. Aprilaren amaieran gaude, eta ez da ez digula aurrekonturik, ez da dago beste proiekturik, eta ez dugu espero, ez du ematen. Inork epe laburrean ezer aurkeztuko duenik. Orduan, zein da gure sentipena, ze sentsazio dugu aspalditik, eta gero eta gehiago gainera? EAJ-ri legegintzaldia luzeari zaiola egiten duela gutxi aurkeztu dute alkatearen hautagaitza, ez dute asmorik aurrekontuak aurkezteko, beraz, bai legegintzaldia luzeari zaie egiten eta ari zaie ja arbitroari eskatzen partida amaitzeko. Baina gogorarazten dizuet, urtebete geratzen zaigula. Legegintzaldia urtebete eta hilabete geratzen dela, eta 2 aurrekontu ekitaldi orduan noiz arte izango duzue udala luzapen egoera honetan eta etengabeko aldaketekin. Legegintzaldi urte oso bat geratzen zaizu, behintzat orduan bete zuen bete beharrak aurkeztu aurrekontu proiektu bat, eztabaidatu ahal izan dezagun, gure emendakinak aurkeztu ahal izan ditzagun, eta onartu ditzagun ez gaitezen egon egoera honetan, hau da, osoko bilkura bakoitzean, aurrekontu aldaketak egin behar direla, 5.000 eurokoak edo inbertsio handiagoak egiteko, egoera arrunt batean, aurrekontuaren barruan egongo lirateke hauek danak. Eskerrik asko, beste norbaitek, Rodríguez jauna. Bai, bueno, a ver, batetik Elkarrekin Podemosek esan duena arrazoia dauka. Eta sentitzen dut, PNV-ko bozeramaleak ez badu ontzat hartzen, eta pentsaten baldin badu, bere iritziarekin bat egiten duen edonork gezurretan ari dela. Baina hemen ere, kudeaketa faltaren adierazgarri garbeiga daukagu. Eta kasu honetan, kudeaketa falta islatzen da, hitz egiteko gaitasun ezean. Baina hori normala da. Hau da, PNV-ko bozeramalearen imaginarioan berarekin ados ez dauden guztiak ezurretan ari badira, nola lortuko duzu, inolako akordiorik edo nola planteatuko duzu hitz egingo duzunik. Kasu honetan, puntu honetan eta hurrengo biak, baldin aurretik dauzkagu hainbat inbertsio, horietariko asko egin beharrekoak, horietariko asko babesten ditugunak, eta horietariko asko babestuko dugunak. Hain interesgarri edo hain beharrezkoak iruditzen zaizkigunak, pasatuko dugu puntuan doazelako. Eta, batez hurrengo puntuan agertzen diren inbertsio batzuk ez dugu ikusten hain beharrezkoak, baina gehiengoa bai, bidegorriak, emisio gutxiko zonari dagokionak, edo hondakinen
garariari dagokiona, argiteriari dagozkionak, edo arrakala mekanikoei dagozkionak esate baterako, eta baita ere, Getxo Kirolaken kasuan aipatzen diren hainbat inbertsio eta egin beharreko hainbat gauza. Horrek zer esaten du? Pues que aunque no le entre en la cabeza al imaginario... EAJaren bozera mailaren imaginarioan sartzen ez bada ere, eta PPren buruan ere sartzen ez bada ere, eta doz ez bagaude bara ere hauek kreditu gehigarri izatearekin, eta Elkarrekin Podemosetik esan bezala kreditu gehigarri dira EAJak eta PSOEk ez dutelako saiakera txiki bat ere egin aurrekontua 2026ko negoziatuta izateko, eta hau azken finean kudeak eta akatsa da. Gero esango dute, gezurra esaten dugula, ez dakizer, ez dela zilegi, baina ez dugu uste horrela denik. Hori horrela izan arren, eta bitan alkate Andrea promestu badigu ere proiektua izango genuela, aurkeztuko zuela, ez honetzi, aurkeztu. Baina proiektu baten aurkezpena promestu ziguten eta ez da gauzatu, hala eta guztiz ere, uste dugu ardura badugula, eta inbertsioak egin behar direla. Beraz, batzuk uste badute ere, ulertezina dela, guk puntu hau eta hurrengo biak onetsiko ditugu, aldeko bozka emango dugu. Kontua da, norbaitek izan ditzaken okurrentzien araberako kontua izaten dela beti. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez, bai, Campillo Andrea. Bai, eskerrik asko. Voy a ser clara, concisa y rápida. Argia, zehatza eta azkarra izango naiz. Ez kudeatzea udala paralizatzea da. Ez kudeatzea ona inbertsioak ez ekartzea da. Lanik ez egitea. Eta uste dut ona ekartzen ari garen puntu guztiekin kontrako egitera etorri garela. Lan egiten jarraitzera, kudeatzen jarraitzera. Eta kudeaketa txarra ez da ona puntu hauek ekartzea. Aurrekontu luzatu badaukagulako, hori politika hutsa da eta ez kudeaketa txarra. Politikan kudeatzeko modu desberdina ditugu, baina kudeaketa txarra ez da aurrekontu luzatuekin egotea. Eta berriro diot, hemen lanean jarraitzen dugu eta horregaitzi dakarkigu inbertsioak. Lanean jarraitzen dugu kalean, proiektuak ekartzen eta gure legegintzaldiko plana betetzen. Hori ze da egin behar duguna eta hori ze promestu diegu gure herritarrei. Eta paralizatuta geratzea eta ona inbertsiorik ez ekartzea edo aurrekonturik ez ekartzea hori ze da kudeaketa desegokia, hori ze da erantzunik ez ematea. Hori ze da herritarrei zerbitzurik ez ematea. Eta hemen lan egiten jarraitzen dugu. Zerbitzu ematen jarraitzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara beraz. Aldeko bozkak. PS Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu. Kontrakoak, Partido Popularra. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos. Honez beste, 9. puntura pasatuko ginateke, azpiegituren arloko hainbat inbertsio finantziatzeko kreditu gehigarria onartzea. Proposamena, hurrengokoa da, onestea, gehigarrizko kreditua emateko espedientea, 2026ko 14. zenbatekoa, 1.912.000 euro duela, udal aurrekontuko dagokion partidea lotuta dagoena. Torrontegi Andrea. Idazkaria proposamen honi buruz adierazi moduan, azpiegituren arloko, hainbat inbertsio finantziatzeko kreditu gehigarria onartzea dagokio bere itzigarren puntu honi. Bai esan, dakizuen moduan, ze inbertsioetasun espedienteari entzitako proposamenari buruzko informazioa jasota dago, talde politikoen eskuragarri, badikuzu informazio guztia, zehatz, puntos. Hauxe da, hiru modu desberdinetan abize. Bai aurrekontu aplikazioari buruzko sailkapena eginda, bai deskribapen laburtua aurkeztuz bere osotasunean ikusi ahal izateko modu horrez batean, eta baita, banan modu zehatz batean detaile guztiak azalduta partida bakoitza. Besterik ez, mila esker. Eskerrik asko, norbaitek hitza? Ez, beraz, bozketara pasatuko. Rodríguez Jauna. He dicho que iba a callar, pero no me lo ponen fácil. Vamos a ver.
Es que encima uno no entiende. Decimos que vamos a votar. Ez dut ulertzen. Baiezko bota emango dugula diogu eta aurrera. A ber, ez kudeatzea da legeaz betetzea. Eta hori da aurrekontu proiektu bat ez aurkeztea. Hori txarto kudeatzea da. Ez kudeatzea da hitz egiteko gai ere ez izatea. Eta txarto kudeatzea da dirua galtzea. Diru publikoa galtzea. Hori ze da txarto kudeatzea. Beraz, hortik abiatuz, bakoitzak ikusi beharko du zein den beren ardura. Kreditu gehigarriaren proiektuak izan behar ditugu bestela kudeak eta desegokia egiten ari gara, eta lehen esan dugu proiektu hoiek aurrekontuaren barruan sartuta egon beharko liratekela. Gero, aldeko ebazpena egon daiteke bai edo ez, baina aurkeztu ere ez dira egin hori da, legea ez betetzea, ez kudeatzea. Diru publikoa galtzea, txarto kudeatzea da. Nahi duzu moduan begiratu horri, baina hori ezin daukatu. Eta hemen eman diren argumentu, batzuk kudeak eta desegokiaren isla dira. Jarrai dezakegu, Gero jarrai dezakegu. Beste norbaitek? Ez? Bozketara pasatuko gara? Ocio Anderea? Sí. Esto no es gestión normal, señor Rodríguez. Hau ez da kudeaketa normala. Rodríguez jauna eta Saloak ere esan du. Galdera beste bada. Zer egiten zaizue deseroso? Egiten ditugun aurrera bide guztiak dira deseroso sentiarazten zaituztenak kreditu gehigarria dira besterik, ez? Honek ez du zerikusirik iritziarekin. Nik uste du zuentzat erosagoa dela aurrekontuari urtero ez esatea. Hori ze gertatu izan da aurrekoetan ere. Hori ze bai badela ardura politiko desegokia izatea. Bozketara pasatuko gara. Beraz, aldeko bozkak, PS Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, ez dago, abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Eta honez beste 10. puntura pasatuko gineateke Getxo Kirolak erakunde autonomaren hainbat inbertsio finantziatzeko kreditu gehigarria onartzea. Proposamena, honestea gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2026ko 11. da eta zenbatekoa 751.308.348,58 euro duela eta udal aurrekontuko dagokien partidei lotuta dagoena. Ferrontegi Anderea. Kasu honetan, Getxo Kirolak inbertsioi buruzko finantzatzeko kreditu gehigarria onartzea zari gara. Hau da, 10. puntu hau eskatzen duena. Eta, bakarrik esatea, berriro inbertsio zetasun espedienteari erantzitako proposamenari buruzko informazioan jasota dago. Hau oso interesgarria eta importanti iruditzen zait, azpimarratzea. Hor agertzen da deskribapen laburtua, partida bakoitzaren zenbateko erin, eta banan punto bakoitzaren azalpenak irudia baita, kasu batzuetan, eta ikusi duguna beharrezko edo interesgarria izango zealako. Mila esker. Mila esker. Norbaitek hitza, Rodríguez jauna. Y luego tengo más, pues si queréis podemos seguir. Gehiago daukat jarrai dezakegu nahi baduzue, baina esan duzuenik ez posizionatzeko, ez dut ezer ulertzen. Hemen bozkatzen ari gara baietz, gero esaten duz gala posizionatzen, ez gaudela ados, baina puntu honetan, puntuz puntu joango naiz. Ikusteko ea posizionatzen garen. Herri Kirolaken proiektua idaztea ados. Gainerako proiektuak ados. Césped naturaleko proiektua ados. Udaleraekinetako birgaitzak ados. Bigarren unitatea tikitokiko desfibriladorerako Andramari frontoida faduretako babes planak eguneratzea ados. Sistemak, segurtasun eta kontrol sistemak integratzea. Oiko reparazioa polideportiboetan ados. Kabinatik jakinerazten zaitxuegu zerrenda kaina askar irakurtzen badira dokumentaziorik eman gabe ezin dugula interpretatu, barkatu eragozpena. Berriro azalduko dizut zer den entzungorre egitea. Aurrekontuak aipatu ditugu, honetxi nahi izan dituzu edo ez, zuek aliatu zarete bezalderdi batzukin eta ez duzu ezer bete? Non dago Mercedetako parkina? Azterlana ere egin gabe. Kontra guztiak, baina ados zeudetenak zer? Aurrekontu batzuk ekartzea gero ez betetzeko eskudeatzea da.
Eta aurrekontu proiekturik ez ekartzea, ez kudeatzea da, baina guk aurrekontuei ezezkoa eman diegu, baina emendakin asko aurkeztu genituelako eta zenutelako bakar bat ere onartu. Txikitxoren, norbaiti 1.000 euro mateko horrelako zerbait, bai, baina bestela, ez. Eta emendakin hoie proiektu defendatzen dute. Gogorarazi ditzakegu nahi baduzu, zerrendari garenez, badirudi hemen puntuak bukatzen zaizkigula da gero kontu ematea daudela, baina ni jarrai dezaket arazorik gabe, Beraz, zerak harritzen nau, kreditu gehigarriak onesten ari gara eta kaina izugarria ematen ari zarete. Zuen empatia instituzionala ez da garatu nire ustez, baina tira. Gor zaudete, edo ez duzua ikusten zer gertatzen arien, gero kontu emate modura dakarzue, baina tira. Eskerrik asko alkate Andrea, zue kontrako esan arren, dekretuekin, kreditu gehigarriekin eta horrelakoekin gobernatzea, Madrilen gertatzen ari den bezalakoa da, ez da, gobernuan badirudi pleno gauzak honesten joan behar garela eta ezin bada ezin dela. Eta urte eta piko geratzen zaio alkate Andreari gobernuan eta badirudi kontu ematekin edo kreditu gehigarriekin gobernatzen jarraitu nahi duela. Horrek ez du etorkizun honik ekarriko, baina usten dizut, eskatzen dizut, hemendik joateko eta zure ordez beste norbait jartzeko hori ez baita kudeatzeko modua. Hori ez da modua. Gu azten itzen hasi gara. Ez dugu eskorik eman nahi, baina egia da lan egiteko modu hau ez dela zuzena. Proposamen bakar batean gauzasko sartzen dituzue, batzun aldegon gaitezke beste batzuen kontra. Beraz zer egin, banatu banan eta guazen banan guztio posizionatzeko. Eta osoko bilkura gauza bat nahi badu, baldatzen joango gara aurrekontua pizkanaka, zergatik. 1.600.000 euro emango dizkigu udalkutzak, baina zertako emango digu gero zuen nahi duzuna egingo baduzu diru horrekin. Horretarako udalkutzaren 1.600.000 beste zerbaitako erabil daiteke. Horregatik hasi gara azten hitzen, hau ez delako lan egiteko modua. Ez zarete gai ondo kudeatzeko. Ezin gara akordioetara iritsi hauek honesteko. Negoziatuko bazenute gutako norbaitekin, babestuko genituzke gauza batzuk eta beste batzuk, argi dagoenez. Baina hemen gauza asko sartu dituzue, zuzenak edo desegokiak izan daitezkena gure ustetan. Eta diru partidak honesteak ez duzen nahi gero egikarituko denik. Hemen gobernu taldeak esaten du, kudeatzen eta gauza planteatzen ari direla, baina dirua kontu korrontean izateak, herritarren zergen bitartez, horrek ez du esan nahi, zer egingo duzuenik. Aurrek urtetik 34 milioi euro geratu ziren gastatu gabe, zergetatik, beraz, horrek ez du esan nahi gauzatuko denik, hau ez da lan egiteko modua. Zorroztasunez lan egin behar da, eta herritarrei proposatuz bestelako errealitate bat. Eta konprometitu zinen aurrekontuak honestera dorize da egin behar duzuna. Eskerrik asko. Beste norbaitek? González jauna? Ez dakit nondik hasi. Jada, azaldu ditugu, proposamen guztiak, getxo kirolaketik, zera defendatuko dut. Aurrekonturik ez badago ere lan egiten jarraitu behar dugu. Posible da aurrekontu tresna hau oso erosoa izatea osoko bilkurarako, nei udal gobernurako, zein arloetarako. Baina posible da baita ere beste tresna honen bitartez kudeatza, kreditu gehigarria. Eta gobernu talde honek hori zerabili nahi badu, eta esaten denean, osoko bilkurari eskumenak mugatzen zaizkiola, hori ez da hala, kreditu gehigarri bat ekarri dauna, eta saldu da zertarako den eskatzen den euro bakoitza. Beraz, nik ez dakit non dagoen kesa. Hona ekarri da, osoko bilkurak erabaki dezan, beraz, ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen zein den arazoa kasu honetan. Alkatetza bada horretarako eskuduna. Eta hau ere bada legea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak.
PS Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak ez daude, abstentzioak Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Eta honez beste 11. puntura pasatuko gineateke 2026-rako ordainsariaren 1,5% igoera onartzea. Proposamena hurrengokoa da, lehenengoa. Abenduaren 2025ko 14. errege lege dekretuak sektore publikoaren eremuko ordainsarien arloko premiazko neurriak onartzen dituenak, funtzionarioen oinarrizko ordainsariak eta ordainsari osagarriak 1,5% handitzea 2026ko urtarrilaren batetik aurrera. 2005ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean. Bigarrena, errege lege dekretuak sektore publikoaren eremuko ordainsarien arloko premiazko neurriak onartzen dituenak, funtzionarioen antzeko kontzeptuetan, lan kontratuko langileen ordainsariak 1,5% handitzea 2026ko urtarrilaren batetik aurrera, 2025ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean. Hirugarrena, errege lege dekretuak sektore publikoaren eremuko ordainsarien arloko premiazko neurriak onartzen dituenak, behin-behineko langileen ordainsariak 1,5% handitzea 2026ko urtarrilaren batetik aurrera. 2025ko abenduaren 31an indarrean zeudenen aldean. Laugarrena, lanpostuen zerrendaren aldaketa honestea, areagotzea hau aplikatzeak dakartzan zenbatekoekin, balio berriak jasotzen dituzten taulak eranzten dira. Bosgarrena, alkatetza gaitzea erabakiak gauzatzeko. Eta seigarrena, akordio hau Bizkaiko aldizkari ofizialen argitaratzea, lanpostuen zerrendako erazkin gisa eguneratutako ordainsarien balioekin. Campillo Andrea. Bai, eskerrik asko. Bueno, pues lo que traemos es la subida del 1. Ekarri duguna 1,5% ordainsari igoera da, funtzionarioetarako esan bezala, eta behin-behineko langileentzako baita ere. Hala, 2026 urtarrilaren batetik aurrera aplikatuko litzateke, aplikatutako legegintzako errege dekretuaren arabera. Gainera, negoziazio maitik ere pasada. Norbaitek hitza? Benito jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko, bueno, cada vez que viene una horrelako zerbait ekartzen denean esaten dugun bezalase, aldeko bozka emango dugu, ezin da beste modu batera izan. la actualización salarial. Podríamos entrar a discutir. Eta ordainsari eguneratu behar da. Eunekoa eztabaida dezakegu, baina legegintzako errege dekretuak adierazitakoa betetzeko denez, ez dugu alaz egingo. Hala ere, berriro ere gobernu taldetik betiko trampan erori zarete. Pertsonal funtzionario eta laboralaren ordainsariak egokituko dira, baina kargu politikoen kasuan eta aholkularitza politikoaren kasuan parekatu behar da. Egunerak eta lan hori zentzuduna izan liteke. Preziokoak igo dira eta beraz eguneratu behar dugu hori guztia, baina oinarria da arazoa, zein oinarritatik abiatzen garen. Soldatak oso altuak dira politikari eta aholkularientzat eta horri urtero gehitzen diogu egokiden portzentaia. Soldata hoiek errealitate sozialetik oso urrun daude. Udal bozeramaileak 5.000 euro hilean, aholkulariak 62.000 euro urtean, kontutan izan da ez dela titulaziorik eskatzen. Eta atzamarrekin izendatzen dela, seinalatuta, beraz, ez dugu ulertzen nola aplikatzen den igoera. Moduak ere pentsatzeko ematen digu, izan ere portzentaia finkoa da gure taldetako bakoitzerako. Eta hementxe berriro ere mahai gainean jarri behar dut, langile batzarretan esan dena, beste modu batzuk behar ditugu. Soldatak eguneratzeko beste modu batzuk, berdintasun eza areagotuko ez duenik. Hau da, beste formula batzuk aztertu behar ditugu. Erosketaren gurditxoaren prezioak gora egin du,
baina soldatak ez. Beraz, formula berriak bilatu beharko ditugu, igoera lineala izateko kuantia finko batekin, eta kasu batzuetan portzentaia aplikatu bai, baina beste batzuetan zenbateko finko bat. Eta behin eta berriro esango dut. Ez didatelako jaramonik egiten. Barañano jauna. Bai, egunon. Abstenituko gara puntu honetan, baina gure abstentzioaren zergaitia azaldu nahi dugu. Lehenik eta behin, ontzat ematen dugu igoera. Ontzat, baina ez nahikoa. Langile publikoek erosmen ahalmena izugarri galdu dute, eta igoera honek ez du aintzineko erosmen ahalmena berreskuratzen, baina horratz bat da. Bestetik, eta honi ikusten diogun akatzelarriena da, Madrilen hartutako erabakia dela. Euskal sindikatuen parte hartzerik gabe, eta Euskal erakundeen parte hartzerik gabe. Dekretuz, heltzen zaiguna onartzea besterik ez zaigu geratzen, baina gure iritziz bada beste bide bat. Euskal erakundeek badute euren langileen lan baldintzak eta soldata igoerak ezartzeko ahalmena eta gaitasuna, eta bide horretik ekin beharko genioke. Hemengo errealitate sindikala eta sozioekonomikoa aintzat hartuta. Eta bukatzeko, talde politiko eta gobernu taldearen aholkularien soldatak igotzea ez dugu inondik inora bidezkoa ikusten. Non ikusi da hori dituzten soldatekin? Badakigu arazo hau konpontzeko une ez dela hau izango, baina inkongruentzia hau salatzeko toki eta une aproposa, bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Torrentegi Andrea. Bueno, kasu honetan, azkenean, biok esan duzuen moduan, hemen hasi gara proposamen bategaz, azkenean egingo duguna da dekretu bati erantzuen mon, Benito jaunak esan duen moduan, kasu ere bai, azkenean igual ez dela hau une bat, gauza batzuei buruz dekotela beste nolabait esateko momentua, behar dutela beste ziotasuna, jan beharko ginen baita ikustea, hemen jende guztietako ikuspuntua emoteko, edo behintzat ikusteko aukera emoteko. Orduan, bagagoz nolabait esateko ateratzen apur bat de puntillas esaten dau, gauza oso garrantzitsua den pertsona askontzako. Eta hemen ez dugu hasiko, edo behintzat hori ez da gure guraria, hartzea batzuk ipintzea, como piramide baten, eta batzu bai egiten dutzegu kasu beste batzu ez, eta dena mutxo batean ipini. Euneko proposatzen dana, beteko dugu, hau da proposamena, ja ze bekaldez aurretik anipine duzue, bai, ze egin beharko zan, beste goza bada, ze gustatuko litzaigo egitea, ze bestetako analizia gustatuko litzaigo egitea, ze, zuk esan duzun Benito moduan, zelan dagoen, efectivamente, el coste de la vida, eta hori zelan dan denontzako berdina, baina baita, kontutan hartuin behar direzela, direz bakotzaren erantzukizuna, eta beste gauza batzu bebai ipini beharko zirela mai gainean. Eta tranquil, ondo, hori bebai, eta pertsona horri buruz bebai berba ahal izatea. Orduan, bakarrik azpimarratzea, hemen esaten dana inotzat importantia dana, ze igoera hau bebai da para el personal funcionario efectivamente, para el personal laboral en concepto langileentzako, funtzionarioen pare, eta behin-behineko langileentzat. Hor, dekozue taula guztiak, azalpen guztiak, eta bar. Mila esker. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, abstentzioa, EH Bildu. Eta honez beste, 12. puntura pasatuko ginateke, Andres Isasi Udal Musika Eskolaren antolamendu eta funtzionamendu araudia behin betiko onartzea eta aurkeztutako alegazioak ebaztea. Proposamena hurrengokoa da, lehenengoa, aurreko guztiarekin bat etorriz eta espedientean dauden txostena kontuan hartuta, Andres Isasi Udal Musika Eskolaren antolamendu eta funtzionamendu araudia Udal Batzaren urtarrilaren 2026ko urtiraren 29ko bigarren erabakerien bidez, hasieran onartu ondoren irekitako jendaurreko informazioaren izapidean egindako alegazioak ebaztea. Hala, alegazio hauek onartu
dira musika eskolako irakasle taldearen laugarren alegazioa eta popular udal taldearen hirugarren alegazioa, 8. artikuluari buruzkoak. Musika eskolako irakasle taldearen 8. alegazioa, 15. artikuluko 11. zatiari buruzkoa. Eta 9. alegazioa musika eskolako irakasle taldearena, 15. artikuluko 15 zatiari dagokiona. Alegazio hauek zati batean onartu dira. Musika eskolako irakasleen 2. alegazioa eta popular udal taldearen lehenengo alegazioa 4. artikulari buruzkoak. Musika eskolako irakasle taldearen 5. alegazioa eta popular udal taldearen 4. alegazioa 8. artikulari buruzkoak. Honako alegazio hauek ezetzi dira. Musika eskolako irakasle taldearen lehenengo alegazioa 2. artikulari buruzkoa, musika eskolako irakasle taldearen 3. alegazioa eta popular udal taldearen 2. alegazioa 7. artikulari buruzkoak, musika eskolako irakasle taldearen 6. alegazioa eta popular udal taldearen 5. alegazioa 8. artikulari buruzkoak, musika eskolako irakasle taldearen 7. alegazioa eta popular udal taldearen 6. alegazioa 8. artikulari buruzkoak, popular udal taldearen 7. alegazioa 15. artikuluko 11. zatiari dagokiona, eta azkenik popular udal taldearen 8. alegazioa 15. artikuluko 15. zatiari buruzkoa. Bigarrena, idazkaritzaren txostenean adierazitakoaren arabera, erregelamenduaren behin betiko testuari baietzitako alegazioan edukia eranztea, zeinak hasieran onartutako testua aldatzen baitu, eta Andres Isasi Udal Musika Eskolaren antolamendu eta funtzionamendu araudia behin betiko onartzea. Erabaki honen erazkin gisa gehitu den testuaren arabera. Hirugarrena, berariaz adieraztea toki araubidearen oinarriak arautzen dituen legearen 70. artikuluak ezartzen duela, ordenantzak probintziako aldizkari ofizialan argitaratzen direla, eta ez direla indarrean jartzen behin betiko onartutako testua osorik argitaratu eta 15 eguneko epea igaro arte. Laugarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki oholean eta webgunean argitaratzea, eta 5. erabaki hau Getxo Kultura Toki Erakunde Autonomoari jakinaraztea. Eskerrik asko, Eguren Anderea. Eskerrik asko, Alkate Andrea, eta egun on guztioi. Pues tal y como nos acaban de leer la propuesta, en este punto del orden del día... Gai zerrendaren puntu honetan, plenora dakarkigu, behin betiko musika eskolako erregelamenduaren behin betiko testura alegazioak ekartzea, jendaurreko epea amaitu eta gero, txostena amaitu eta gero. Eta gero araudi horren behin betiko onarpena. Antolamenduko batzordean esan bezala, 17 alegazio aurkeztu dira 9 irakasleena, 8 udal taldearena eta horietako 7 bat egin dute. Aurkeztu direnetatik guztira 4 estimatu dira, aintzat hartu dira, eta beste 4 partzialki aintzat hartu dira eta desestimatu dira 9. Onarpenaren ondoren, araudia indarrean jarriko da ona aurkeztu eta 15 egunera. Eskerrik asko. Díaz Anderea. Eskerrik asko, egunon. Bueno, desde el Grupo Municipal Socialista queremos intervenir. Alderdi sozialistatik parte hartu nahi dugu eskerrak emateko Andres Isasi Musika Eskolako profesionalei. Oso gutxitan esan dugu, baino giza talde horrek irakatsi eta ezi baino askoz ez gehiago egiten du, komunitateara egitzen du eta getxostarren belaunaldi askori laguntzen die beren garapenean. Eta horregatik esan dezakegu getxon harro egon gaitezkela gure musika eskolaz. Araudiari dagokionez eskerrik asko irakasleei, parte hartu dutelako, alegazioak aurkeztu dituztelako, beraien autonomia babestu dute.
Eta horrek esaten digu gure hezkuntza komunitatea bizirik dagoela, implikazioa duela, iruditzen zait beren ekarpenarekin testua hobetzen dela, eta irakasleen autonomia pedagogikoarekin bat egiten dugu, ez? Beti aintzat hartuta ikusten delako hezkuntza irizpideak autonomoak, independenteak direla. Baita erakusten du gobernantza eredu askoz ere hobea dela eta eskerrak ematen ditugu beren ekarpenengatik, ze iruditzen zaigu testu asko hobetu duela, eskerrik asko. Eskerrik asko, Arrondo Andrea. Buenos días. Egunon. Todas las alegaciones que han sido rechazadas, tanto Baztertu diren alegazio guztiak, bai alderdi popularrarenak, bai irakasleenak, erabiltzaileen parte hartzea eta irakasleena areagotzea zen helburua. Baina horri ez ikusi egin zaio udal taldeak kontrol handiagoa izan dezan. Beraz, alderdi popularrak kontra bozkatuko du, guk aurkeztutako 8 alegazioetatik 2 bakarrik aintzat harturi delako. Beste norbaitek, Mustafa jauna. Sí, yo quisiera sumarme. Nik eskerrak eman nahi ditut baita ere, eskerrak eman nahi dizkiet irakaslei alegazioengatik, testua behin betiko aurkeztu edo onartu aurretik, alderdien kasuan, uste dut izan genuela emendakinak aurkezteko gure epea, alegazioak aurkeztu dira, baina zuek aurkeztutako alegazioak izan dira irakasleek aurkeztutakoen oso antzekoak eta lehentasuna eman zaie irakasleen alegazioei. Eta alegaturiko 9 alderdietatik guztira edo partzialki 5 onartu dira baztertu direnetatik batzuk forma kontuengatik izan dira baztertuak eta iruditzen zait onartu ditugunekin, esan dezakegula musika eskolaren funtzionamendua askoz ere gardenagoa izango dela eta parte hartzaileagoa. Egia da alderdi popularrari gehiago ukatu zaizkiola, baina azkenean irakasleek esaten zutenaren kontra zeudelako edo bestela formulatuta zeudelako eta lehentasuna eman diegu esan bezala irakasle taldeek esandakoei. Azken fase honetan, iruditzen zait, onartuko den testuarekin erregalemendua hobea izango dela eta musika eskolak hobeto funtzionatuko duela, entzute gehiago egongo dela eta gardentasun handiago, eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara beraz, aldeko bozkak PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea kontrakoak, Partido Popularra abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honez beste 13. puntura pasatuko ginateke 2026/05 kreditu gehigarria onartzen duen kontu hartzailetza nagusiaren arloko zinegotzi delegatuaren 2026/1603 ebazpenaren berri ematea. Kontu hartzailetza orokorreko arloko zinegotzi delegatuaren 1603/26koa zenbakiko ebazpenaren berria izatea. Zenbatekoa da 58.400 euro eta kreditu gehigarria 2006ko 5. esku hartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzua finantzatzea. Norbait egitza? Ez, beraz 14. puntura pasatuko ginateke. 2026/06 kreditu gehigarria onartzen duen kontu hartzailetza nagusiaren arloko zinegotzi delegatuaren 2026/1709 ebazpenaren berri ematea. Kontu hartzailetza orokorreko arloko zinegotzi delegatuaren 2026ko 1709 zenbakiko ebazpenaren berri ematea, 50.000 euroko zenbatekoarekin, kreditu gehigarria da 2026ko 6. Getxo kirolakien helduentzako kirol ikastaroetarako lizitazio berria finantzatzea. Norbaitek hitza? Ez, beraz 15. puntura pasatuko ginateke. 2026/01F kreditua gaitzea onartzen duen kontu hartzailetza nagusiaren arloko zinegotzi delegatuaren 2026/1708 ebazpenaren berri ematea.
Kontu hartzailetza orokorreko arloko zinegotzi ordezkariaren 2026ko 1708 zenbakiko ebazpenaren berri izatea, 42.003,09 euroko zenbatekoarekin, kreditua gaitzea da 2026ko lehenengoa F, 2025ko kanpainako lurzoruak berreskuratzeko jarduerak. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 16. puntura pasatuko ginateke. Alkatetzaren 2023/2026 dekretuaren berri ematea. Dekretu honen bidez, tokiko gobernu batzarraren eskumenaren eskuordetzea aldatu zen. Bai, antolakuntza eta kontuetako informazio batzordeak udal batzarraren osoko bilkurara aurkeztu du ondorengoa. Alkatetzaren 2026ko martxoaren 27ko 2023 zenbakiko dekretuaren berri izatea, eta horrela dio zedapen zatian. Ekainaren 17ko 2023ko 3.359 alkatetza dekretu aldatzea, tokiko gobernu batzarrean eskuduntzak eskuordetzeko 3F atala honela idatzita geratzeko. Alkatetzaren eskumenekoak diren sektore publikoko kontratuei buruzko araudiari lotutako espedientei buruzko akordioak honako kasu hauetan izan izi. Kontratu txikiak, esparru akordio eta eskuratze sistema dinamikoetatik eratorritako kontratuak eta kontratu espezifikoak, azken ziurtagien onespena, berme itzulketak eta segurtasun eta osasun planak onartzea. Bigarrena, eskuordetzaren aldaketa eraginkorra izan dadin, tokiko gobernu batzarrak onartu beharko du eta erabaki hori egiten den lehenengo bilkuran hartuko da. Hirugarrena, dekretua argitaratzea Bizkaiko aldizkari ofizialen eta udal webgunean, eta laugarrena, dekretu honen berri ematea kontratazio unitateari, kontu hartzailetza nagusiari eta udalaren usako bilkurari. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 17. puntura pasatuko ginateke, 2026/07 kreditu gehigarria onartzen duen kontu hartzailetza nagusiaren arloko zinegotzi delegatuaren 2026 gidoi 2072 ebazpenaren berri ematea. Segundo bat. Por aquí, por ejemplo, está mal. Kontu hartzailetza orokorreko arloko zinegotzi delegatuaren 2026ko 2072 zenbakiko ebazpenaren berri izatea, 156.000 euroko zenbatikoarekin, 2026ko 7. kreditu gehigarria da, Getxo Kultura Erakunde Autonomoarentzako aurrekontu zuzkidura handitzea, gastu arruntak eta kapital gastuak egiteko. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 18. puntura pasatuko ginateke, 2026/0 kreditu gehigarria onartzen duen kontu hartzailetza nagusiaren arloko zinegotzi delegatuaren 2026 gidoi 21/13 ebazpenaren berri ematea. Kontu hartzailetza orokorreko eta arloko zinegotzi ordezkariaren 2026ko 2.133 zenbakiko ebazpenaren berri izatea, 42.000 euroko zenbatekoarekin. 2026ko 9. kreditu gehigarria da, Getxoko udaleraintzat eta erakundome autonomoentzat defentsa eta ordezkaritza juridikoko zerbitzuak kontratatzeko esparru akordioaren finantzaketa. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 19. puntura pasatuko ginateke, 2026/10 kreditu gehigarria onartzen duen kontu hartzailetza nagusiaren arloko zinegotzi delegatuaren 2026 gidoi 22/16 ebazpenaren berri ematea. Kontu hartzailetza orokorreko arloko zinegotzi ordezkariaren 2026ko 2.216ko zenbakiko ebazpenaren berri izatea, 200.000 euroko zenbatekoarekin, 2026ko 10. kreditu gehigarria da, 2050 bidezaintza programako gastuen finantzaketa, Kolon atzealdea eta Ibarra partikularra. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 20. puntura pasatuko ginateke, kontu hartzailetza nagusiaren arloko zinegotzi delegatuaren 2026 gidoi 23/80 ebazpenaren berri ematea. Ebazpen horren bidez, 2026/12 kreditu gehigarria onartu zen. Kontu hartzailetza orokorreko arloko zinegotzi ordezkariaren 2026ko 2.380 zenbakiko ebazpenaren berri izatea, 518.715,17 euroko zenbatekoarekin,
2026ko 12. kreditu gehigarria da, Getxo Kirolak erakunde autonomaren hainbat inbertsio finantzatzea. Itza? Ez, beraz, eta garren puntura pasatuko gineateke, 26.223 zenbakiko ebazpenaren kontu ematea, kontu hartzaritza nagusiaren arloko zinegotzi delegatuarena. 26/13 kreditu gehigarria onartzen duena. Kontuan hartzailetza orokorreko arloko zinegotzi ordezkariaren 2026ko 2.379 zenbakiko ebazpenaren berri izatea, 30.000 euroko zenbatekoarekin. 2026ko 13. kreditu gehigarria da, bir jartzeko altzariak finantzatzea. Itza? Ez? Beraz, 22. puntura pasatuko gineateke, 26/15 kreditu gehigarria onartzen duen kontu hartzaritza nagusiaren arloko zinegotzi delegatuaren 26.223 ebazpenaren berri ematea. Kontu hartzailetza orokorreko arloko zinegotzi ordezkariaren 2026ko 2.378 zenbakiko ebazpenaren berri izatea, 10.000 euroko zenbatekoarekin. 2026ko 15. kreditu gehigarria da, mikroinformatikako inbertsioa. Itza? 23. puntura pasatuko gineateke, finantza iraunkortasunari buruzko 10/26 kontu hartzailetzaren txostenaren berri ematea. Bai, finantza irakurtasunaren 2026 10. zenbakidun txostenaren berri ematea, aurrekontuaren aldaketa finantzatzeko asmoz 2025ko udal aurrekontuaren likidazioaren lortutako diruzaintzako gerakina 2026ko denboraldian lehenengo hiruhilekoan gastu orokorretarako erabiltzea dela eta. Itza? Ez? Beraz, 24. puntura pasatuko gineateke. Getxoko aporen aldaketa puntualaren behin betiko onarpenaren aurka aurkeztutako 622/2024 prozeduran emandako 80/2025 autoaren berri ematea. Hoteletako bizitegi erabilera arautzeari dagokionez. Bai, proposamena da Iñaki Ugarte Sanz jaunak eta Iñaki Gotzen de la Torre Urrotxoa jaunak Getxoko hiri antolamenduko plan orokorraren antolamendu zehatuaren aldaketa puntuala irigintza arauen artikulu hauen eragiten diena 633, 638 eta 635 behin betiko onartzen duen udalbatzak 2024ko irailaren 26an hartutako 116. erabakian aurka aurkeztutako 2024ko 622 prozeduran Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko Administrazioekiko auzietako salak 2024aren ekainaren 23an emandako 80. autoaren edukiaren berri izatea. Auto horren arabera, prozedura iraungitzat jotzen da, emandako epean demanda formalizatu ez delako. Norbaitek hitza? Bai? Ako Etxea Anderea. Bai, egunon. Aldaketa puntual honek teorian pisu turistikoen aferan ondorio positiboak ekar ditzake. Nolabait mugatu egiten dituelako honelako negozioak irekitzeko baldintzak. Guk bere momentuan are gehiago mugatzea eskatu genuen, aurre ikusi zitekelako egoerak okerrera egingo zuela, gertatuen bezala, baina gaitzerdi behintzat pausu bat ematea lortu genuelako teorian behintzat. Kontua da, edo arazoa da, teorian onuragarria izan daitekeen arau honek praktikan ez duela inolako implementaziorik, eta hori, gure ustez, larria da oso. Jarraitzen dute irekita egoten udal araudia betetzen ez duten pisuek. Guk 17 ditugu identifikatuta, baina ziur zerrenda luzatuko dela gainera. Gu gure aldetik, gure esku dagoena egiten ari gara eta horregatik egin ditugu eskaerak Eusko Jaurlaritzan eta udal honetan 17 pisu turistiko ilegal hoien espedienteak berrikusteko. Baina gure galdera da, hori EH Bilduk egin behar du? Araua betearaztea Getxoko udalaren eginkizuna da eta ez arete egiten ari. Eta horregatik guk ardura politikoagatik lan hori gure gain hartu dugu. Hilabeteak aurrera doaz eta egoera ez da aldatzen. Gainera, prozesu honetan guztian zehar aitzakiak bilatu dituzue Eusko Jaurlaritzaren eta udalaren artean elkarri pilota pasatzen. Orduan, berriro aprobetxatu nahi dugu puntu hau eskatzeko mesedez esku hartu dezazuela gai honetan. Eta azken hausnarketa bat ere bota nahiko genuke. Gure udalerria 70.000 biztanletik gorako udalerria izan da, uste dugu pisu turistikoen prozesuaren kudeak eta hau
udalarena izan beharko litzatekeela edo udalaren eskumena bihurtu beharko litzatekeela ahal izan ez gero. Eta horrela ekidin Eusko Jaurlaritzaren eta udalaren arteko hainbeste joan detorri. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza? González jauna. No sé, Iber, creí que el punto era sobre la sentencia, pero yo voy a aclarar la cuestión. Nik gauza bat argitu nahi nuen. EH Bildurekin ados egon naiteke, ez, udal etxebizitza turistikoen kudeaketa, udalaren izan beharko lukeela. Baina indarrean dagoen 2000 bateko plana, onartu zenean eta indarrean dago onartu zenetik, orduan. Hori baino lehen lizentzia hori baino lehen lortu zuten etxebizitza turistikoek, ondo daude, ez daude atzera ez dago legearen atzera eraginik. Orduan, Eusko Jaurlaritzak eskatzen digunean bakoitzean txosten bat, bidaltzen zaie dagokiona. Agian atzeratuta gaude, baina ez gaude atzeratuta 17an. Hori bermatu egiten dut nik. Eta berriro diot, etxebizitza turistiko asko daude, modifikazio aldaketa puntual hori sartu zenean, beraien lizentzia indarrean zutenak eta orain ezin dena ezer egin. Bai, izan beharko luke, bai ados nago, baina ez da horrela. Nahiko nukela udalak jarduera lizentzia ematea, bai, baina ez da horrela, araudiak ez dio hori. Ez gure araudiak ez goragokoak, beraz, hala da, eskerrik asko. Ez beste mozioetara pasatuko gara, 25. puntura, Popular Udal taldearen mozioa, Fadurako aparkalekuari buruzkoa. Andrade jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea, Fadurara joaten gareno kondo dakigu, aparkalekoa gainezka dago, egungo plazak ez dira nahikoak. Puntako orduetan ezinezkoa da lekua aurkitzea. Horrek autorilarak estresa eta eragozpenak sortzen dizkie bizilagunei eta erabiltzailei. Egunero errepikatzen den egoera bada eta irtenbide eraginkor bat eskatzen du. Gure proposamena argia da, 240 plazako lurgaineko aparkaleku bat eraikitzea. Hau da, egungo edukiera 3 aldiz biderkatzea. Konponbidea ez da azkar gauzatzekoa. Ekonomikoa da eta beste aukera batzuekin alderatuta funtzionala. Eta zuzenean erantzuten dio benetako eskaerei, gaur egun jasaten dugu saturazioa berehala arinduz. Eta batez ere ibaiaren ibilgutik bereiztean urpean gera daitezken eremuak errespetatuz. Era berean gaueko erabilera proposatzen dugu inguruko bizilagunentzat. Proiektu honek Fadura erabiltzen duten egizezik inguruan bizi direnei ere mesede egitea egiten dio. Horregatik proposatzen dugu gaueko ordutegian aparkaleko inguruko bizilagunen eskura jartzea. Horregatik guztiagatik Udaltalde Popularrak erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, Fadurako aparkalekuan lurgaineko aparkaleku bat eraikitzeko izapideak hastea, 2 udal komunikabideetan mozio honen berri ematea. Denok, bizilagun guztiok eta hemen gauden guztiok badakigu, Fadurako kiroldegiaren inguruko aparkalekua ez dela, kaskarra dela, eskasa dela. Bizilagunek egunero aurkezten dituzte kexak, ze arratsaldeetan, asteburuetan, milaka pertsona etortzen dira Fadurara, kirola egitera, gazteak gurasoekin, aurrak gurasoekin, nolabaiteko mugak dituzten helduak. Equipos de otras provincias, de otras provincias o de otros pueblos de nuestra propia provincia que vienen a participar en actividades deportivas. Eta beste leku batzuetatik etortzen direne, batez ere futbola egitera, ez dagoenez garraiobide publikori Fadurara arte, ibilgailu pribatuetan etortzen dira. Eta Fadurara iristen direnean, eragozpen handiak dituzte, cuando la ocupación de las instalaciones deportivas son totalmente... kirol instalazioak erabat gainezka daude, beteta daude, eta aparkalekua beteta egoten da. Horregatik, bilatu behar da, irten bide bat. Getxoko bizilagunak bizikletaz joan gaitezke, edo oinez joan gaitezke, metroz joan gaitezke, baina tarte eder bat dago metrotik Faduraraino. Mikrobusa falta zaigu,
udal taldearekin hitz egin dugu horri buruz, baina ez dago halakorik. Espero dugu hauteskundeak gertu izan da martxan jarriko dela. Orduan, gainazaleko aparkaleku bat sortzea eskatzen dugu. Horko edukiera, aparkaleko edukiera iruko eztuko luke eta erraztuko lituzke gauzak guztientzat, ez? Proposamen erraza da, simplea da, eta iruditzen zaigu, hasi daitezkela izapideak hori praktikan edo martxan jartzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Benito jauna. Gracias. Eskerrik asko. Ni mozioa azten den bezala hasiko naiz, Fadurara joaten gorenok oso ondo dakigu. Fadura joateko modu asko daude, kotxez, autobusez, oinez, Skybus badago, bizikletaz ere joan gaitezke. Bueno, claro, nos estáis presentando la propuesta habitual del Partido Popular. Eta Alderdi Popularraren ohiko proposamena aurkezten ari zarete, ez? Aparkaleku moderno bat, eta betiko trampa egiten ari zarete, nahazten ari zarete kotxez joateko eskubidea, bidezkoa izan daitekeena, batez ere behar dutenentzat, ez? Dena delakoagatik behar dutenentzat. Eta egoera pertsonalagatik, baina ari zareten nahazten hori beste eskubide batekin dela mundu guztiak, leku guztietan aparkatzeko aukera izatea une oro, ez? Eta hori ez da erreala. Getxo oso aparkalekuz bete dezakezute, baina hori ez da erreala, gezur bat da. Ez, jendeari gezurra esaten ari zaizkiote. Orduan, parkin bat eginda ere inork ez du bermatzen ez denik beteko. Ze parkin bat egiten duzunean, Fadurara kotxez joateko eskaera hori handitzen da. Aintzat hartu gabe horrek zirkulazioa areagotuko lukeela eta berez ja kargatuta dago. Eta horra aurrak egoten dira, eta etxe bizitzak daude. Hau da, parkin bat eraikitzeak baditu ondorioak ingurunean. Eta hau ez du inor harritzen. Orduan ona dakarkizuen eskaera da beste parkin bat. Un aparcamiento en altura en Fadura, además... Gainazaleko aparkaleku bat Faduran, hor, etzareteari egia esaten, ez da, erraza. Exekutatzeko diseinatu egin behar da, lizitatu egin behar da, eraiki egin behar da, ez da ekonomikoa, inbertsio garestia da, eta ez da estetikoa. Kexu zarete ondoan eraikin bat egingo delako, baina 500 metrora parkin bat egin nahi duzue, badakit render bat egin duzuela, hor legiz margotuta oso polita, baina hori ez da errealitatea. Begietar horrelako parkin bat ez da polita, itxusia da, eta etxe bizita ingurune bada, ingurune residenzial bada, bizitokiak. Orduan, horrek ez du zirkulazioa konponduko, zirkulazioa trinkoa da ingurune horretan, eta gainera mugikortasuneko lehenengo mailako irakasgaia da, ez? Ikusi dugu aldundiarekin, aparkaleku gehiago eraikitzen baduzu, kotxearen erabilera sustatzen duzu eta trafikoaren goraka da, horrek dakarrenarekin. Zer egin beharko genuke? Martxan jarri Getxobus. Hori da egin beharko genukeena. Legegintzaldi guztia daramagu Getxobus elektriko bat proposatzen, barik sisteman oinarritua, doakoa izango litzatekeena Getxoko bizilagunentzat, eta hori ondo diseinatzen bada, zerbitzu ona eskaintzen bada, eta iruditzen zait gakoa nahiko garrantzitsua dela, horrek aldatu egingo luke gure udalerriko mugikortasuna errotik. Baina urteak berandutu ditugu, legegintzaldiak berandutu ditugu gauden puntura iristeko. Eta zain jarraitzen dugu, ez? Azterketa baten zain eta martxan jartzetik are urrunago.
Orduan, parkinak proposatzen egon baino lehen, arazoari konponbiderik emango ez dioten parkinak proposatzen aritu baino lehen, udal taldeak egin behar duena da martxan jarri getxobusa. Azterketa hori proposamena taldeekin partekatu eta behin baloratu denean proiektuan martxan jarri. Ze hori bai izan daiteke ondo planteatzen bada gure udalerriko mugikortasuna alda dezakeen zerbait. Andrea. Eskerrik asko. Bueno, es evidente que hay una dificultad. Argi dago zailtasun bat dagoela, faduran aparkatzeko, ibilgailu pribatu aparkatzeko. Kiroldegiera erabiltzen duten guztiek badakite, udalean badakigu. Ez dago oso ondo konektatuta garraio publikoaz, getxoko puntu guztietatik, baina horrexegatik irtenbidea ezin da arin eman, Hemengo ekarri duzuen proposamenak aparkamentu bat eraikitzea proposatzen du, erraza izango balitzu bezala, baina ez da, ez azkarra ez erraza. Oso baldintzatuta dago, ezeguneak daude, inundagarriak dira, orduan ezer planteatu baino lehen ikusi behar da benetan bideragarria den, bai alderdi teknikotik, bai legezkotik. Eta gainera, aparkaleko bat eraikitzea, ez da ekintza txiki bat. Ezin da improvisatu. Bide horri bat behar da, urteko planean ondo sartu behar da, koherentzia behar du mugikortasun ereduarekin, eta hortxe argi hitz egingo dugu. Gure proposamena ez da kotxearen espazioa handitzen jarraitzea, baizik eta errealitate honekiko alternatiba bidegarriak proposatzea. Eta esan den bezala, busaren proiektua gakoa da. Hori da gure lehentasuna, ze inflexio puntu bat izan daiteke fadurako instalazioetara sartzeko. Orduan, irtenbide erraz hauez arago, behar duguna da, egiturazko irtenbide bat, ikuspegi holistikoagoa izango duena. Horretarako, lehenbailen jarri behar dugu udal busa martxan. Ze asko zer jasangarriagoa da, ze badakigu aparkalekoa zabaldu arren ere, ez dugu uste irtenbidea izango denik. Egiazko arazoek irtenbide serioak behar dituzte, erreza ez da izaten inoiz funtzionatzen duena, edo inoiz, gu abstenitu egingo gara, baina gure ikuspegia lotuta dago ahalik eta azkarren udal busa martxan jartzearekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai? Bildusola jauna. Eskerrik asko. Bueno, mozioak erakusten du Alderdi Popularra iraganeko mugikortasun eredu batean inguratuta jarraitzen duela, 240 aparkaleku berri eraikitzea gainazalean kirol eremu baten bihotzean, ia esan ez erten bide bat, da, arazoa elikatzea, Elkarrekin Podemosek esan duen bezala. Eta hau betiko kontua da, hau eredu kontua da, 21. mendean gaude, klima larrialdi baten erdian, eta Getxo bezalako udalerri batek ezin du autopribatuaren erabilera sustatzen jarraitu, eta are gutxiago kirola egitera joateko. Fadurara doazen erabiltzaileak osasuna eta ongizatea bilatzen dute. Zentzugabea da kirola egitera joateko autoa hartzera bultzatzea, inguruko airearen kalitatea kaltetuz, eta espazio publikoa asfalto gehiagoz betez. Gure norabideak kontrakoa izan behar du, autoaren presentzia murriztu, eta mugikortasun aktiboa eta publikoa indartu. PPek dio aparkalekua saturatuta dagoela, guk diogu ordezko zerbitzuak direla eskasak. Hor daukagu herribusaren proiektua, lehen aipatua izan dena, oposizio osoa bultzatua eta gobernuak onartua eta bere legegintzaldi planan etorri dena, baina oraindik ez da martxan jarri. Eta hori da benetako irtenbidea, autobus zerbitzu eraginkor bat, maiztasun honekoa, getxotarrak bere auzoetara, fadurara eta beste kirol instalazioetara eramango dituena modu jasangarrian. Aparkaleko gehiago eraikitzeak autobus horren beharra eskutatu besterik ez duke egingo eta proiektua gehiago atzeratuko luke. Ulertzen dugu kasu zehatzetan behar berezea sortzen direla, horregatik
proposatu daiteke aparkaleku erraldoi bat egin beharrean, gian askoz eraginkorra litzateke, karga deskarga guneak, jendeak arin batean erabiltzeko, eta horrela autoen fluxua arinduko litzateke inolako saturaziorik sortu gabe. Baina eske, ereduaz gain badago arrazoi tekniko eta legal bat pisua daukan proposamen hau baztertzeko. Bai segurtasuna eta bai uraren araudia. Hemen uraren inguruan hainbatetan hitzein izan dugu, bai igerileku berriak egiteko edo horrelako gauzak egiteko kiroldegian eta bai beste hainbat gauza egiteko. Eta deno dakigunez, eta bozeramaileak esan du, Fadura uholde arrisku handiko zonaldean dago, eta Pepek dio ibai ibilgua errespitatuko dela, baina hori ez da horrela, hori ezin da aparkaleku handi bat egiten. Obra horrek euri jasen aurrean arrisku handitu besterik ez duke egingo, eta ura bideratu beharrean pilatu egingo litzateke. Eta esan beharra dago urak nekez baimenduko lukeela horrelako azpiegitura bat horrelako eremu batean. Eta horri ezetz edo zuen ereduari aurka egiteko baditugu inguruan edo baditugu ispilu izan ditezkeen adibideak Europako hiri askotan eta baita gure inguruko hiri batzuek kirol eremuak autoetatik aske deklaratu dituzte edo autoetatik aske bihurtzen ari dira eta begiratu besterik ez dugu behar Pontevedrako eredua edo Gasteizko hainbat gunetara non oinezkoentzako bideak eta garraio publikoak lehen etxe diren instalazio handien inguruan. Eta honen emaitza ez da estresa, honen emaitza bizikalitate hobeagoa eta inguru seguroagoa baizik. Beraz, Pepek dio aparkelekua, Pepek ere dio aparkelekua bizilagunintzat ere izango litzatekelea gauez, eta gure ustez, bizilagunen aparkatze arazoak auzoaren barruko eragintza politikekin konpondu beharko direla, eta ez kirol eremu bat kotxez betetzen. Gure ustez Fadura ez da parkin bat. Fadura getxoko birika izan daiteke eta aizialde gune nagusienetarikoa dela uste dugu. Eta amaitzeko gure taldeak ezin du babestu autoaren erabilera sustatzen duen mozio hau. Gure konpromisoa barne autobusa lehen baien martxan jartzea da, edo martxan jartzeko eskaria egitea da, eta bidegorri sarea hobetzaren aldeko proposamenak ekartzea, eta oinezkoen segurtasuna bermatzea. Beraz, uste dut argi geratu dela, ez gaudela baterea ados ekarri duzuen mozioarekin, eta aurkako bozka emango dizuela. Eskerrik asko, González jauna. Compartimos el diagnóstico de fondo. Fadura tiene un problema. Bai, diagnostikoarekin ados gaude, Fadurak ibilgailu pribatuare aparkatzeko arazo bat du eta batzuetan zaila da hor aparkatzea bai. Eta egia da erabiltzaileek eskatzen dutela benetan, ez klubek ere bai eskatzen dute aparkalekoa eta herritarrek ere bai, hori ez dugu okatuko. Baina arazoa onartzeak ez du esan nahi edozein irtenbide onartuko dugunik. Gainazaleko aparkaleku bat, 240 plazakoak, ez du hirukoizten. Irtenbide azkarra da, eta horrexegatik nahi dugu zuhurtziaz jokatu. Ze, egia esan, hau ez da benetako irtenbide bat, azpiegitura bat planteatu da, baina ez dugu, ez da antolatu, edo ez da aztertu bere eragin ekonomikoa eta soziala, eta ez da benetan ikusi benetako eskaerari erantzungo liokeen. Ez da inpaktua ere, ez da ikusi. Y todo en un entorno especialmente sensible, con condicionantes hidráulicos, ambientales, urbanísticos. Hor daude baldintzatzaile hidraulikoak, ingurumenekoak, mugikortasunekoak, eta ez dira konpontzen proposamen itxi batekin. Ze hemen ez gara ari esaten parkalekuak eraikiko direla, baizik eta Fadurako etorkizuna baldintzatuko duten erabaki ezari gara. Orduan ez dugu konpromisorik hartu nahi, jarduketa horrekin jakin nahi dugu zer den posible ze baldintzetan eta ze ondoriorekin. Garantizar que se pueden hacer bien. A esto se suma además, como ya he citado otros grupos, un elemento clave, la puesta en marcha del Getxobus. Ezinbestekoa da Getxobus martxan jartzeko autobus zerbitzu honek zuzeleko
mugikortasun eragina izan beharko luke faduran. Lortzen badugu herritar guztiek garraio publikoan bertaraino iristea modu eraginkor eta erosoan, aparkalekuekiko presio hori murriztuko da. Izan ere, osoko bilkura honetan alderdi popularrak askotan eskatu izan du. Horregatik uste dugu ezinbestekoa dela hori zehaztea jakin horretik zenbat plaza behar diren eta bar. Galdera ezin da izan bakarri zenbat plaza egin ditzakegun. Baizik eta nola egokitu aparkalekuan mugikortasun eredu batera. Nik uste dut hortxe dela gakoa. Fadurako soluzioen aurkako Fadurako soluzioen mozien aurkaztugu bozkatuko ezinbesteko adelako bertan eragitea, baina udaleko txosten teknikoak ere beharko ditugu. Urak ere esan beharko du zer uste duen. Azkenean, uholda arriskua dagoen toki bat bada, nola ez da bertan ere uraren kontutan hartuko. Eta ikuspegi hidrauliko ambiental eta bestelakoetatik ere aztertu beharko da. Beraz, abstenitu egingo gara, baina arduragatik. Goazen ikastera zein izan behar den irtenbidea. Eta Bizkaibizik eta Getxobusek zein eragin izan dezaken da gero erabakiko dugu. Mugikortasuna betu behar dugu faduran bai, baina beste kontu bada mozio bat hirigintza baimen aurreratu bihurtzea. Ezin dugu ikuspegi finko batetik jardun jakin gabe nola aldatuko dituen salaketa honek neurriak. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Andrea jauna. Eskerrik asko, egia esan oso zaila da hau bezalako zerbaiten kontra egotea. Hemen gauden guztiok ezagutzen dugu. Eta norbaitek ezagutzen ez badu arazo hau, herria ezagutzen ez duelako da. Arazo hortxe da, eta ikusi nahi ez duenak, ez da hemengoa. Badaude aitona mona batzuk, aur txikiekin igerilekura doazenak, edo kirola egitera arratsaldera, eta lobekin geratu bargara dira barruan, eta ez dute apeaderorik behar. Gure adineko pertsonek, inkapazitateren bat edo kalteren bat badute, rehabilitazio egitera doazenean piztinara, eta ez dute beste sistema bat behar garraio publikorako. Ezin dute metroa erabili. Kirolariak asteburuetan datozenak ez dute metroa behar edo bizikleta. Askotan lagunduta tortzen dira, familiarekin eta bar. Eta bolua ingurura doan jendeak izugarrizko iruditzarra eramaten du gure herritik. Hori aitortu nahi ez duenak da ez delako herritik ibiltzen. Baina denok dakigu Getxoko bizilagune faduran aparkatzeko aukera izan nahi dutela. Hala, aurrekontu proposamenak behar ditugu, baliabide ekonomikoak behar ditugu. Hori behar dugu gobernu taldetik, guk egin genuen txosten bat autobus linean inguruan eta ez zen oso garestia izan. Getxobusa ere iragarri izan da, eta legez bete behar da. Beraz, guk eskatzen duguna da, izapide lanak hasteko, azterlanak egiteko. Gauza asko egin behar dira. Badakigu hau ez dela bapatean egiten. Baina, guk uste dugu bertan aparkatzeko aukera egon behar dela, eta guk irtenbide bat planteatzen dugu. Gainerako, uste baduzue, jendeak jarraitu behar dela, hona etortzen fadurara eta horrela kudeatu behar dela, gu proposamen hau defendatuko dugu oroar. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek.
Ez, beraz, bozketara pasatuko gineateke, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, bertan bera geratzen da. Honez beste 26. puntura pasatuko gineateke, Popular Udal taldearen mozioa pintadak eta grafitiak kentzeari buruzkoa. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenos días. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon. Garbitasun eza da herritarren kexa nagusietako bat udal kudeaketari dagokionez. Gainera getxoko bizilaguneek pintadak eta grafitiak ezabatzeari buruz egindako aldarrikapenetako bat da. Hiriko pintadak eta grafitiek utzikeria, zikinkeria eta espazio publikoaren kontserbazio falta azaleratzen dute. Hiriko arterako espazio publikoak egon beharko liratekela jakinda era berean horrelako jardueretarako leku desegokiak daudela uste dugu. Leku jakin batzutan pintadak eta grafitiak ezabatzen diren arren, kasu gehienetan denbora gehiago behar izaten da hori egiteko. Eta udalerriko zenbait gunetan duela hilabete batzuk egindako pintadak daude oraindik baita orain dela urteak egindakoak ere. Egoera horren aurrean, gure taldetik uste dugu errefortzu bat egin behar dela getxon pintak eta grafitien ezabaketa arintzeko. Horregatik guztiagatik udal talde popularrak erabaki proposamen hau aurkeztu du. Lehenengoa, getxoko udala pintadak eta grafitiak kentzeko neurriak hartzea, eta bigarrena mozionen berri ematea udal komunikabidetan. Udalak azterlan bat egiten duen bakotzean, jakiteko zeintzuk diren udalerriko arazo nagusiak, garbiketa hobetzea izaten da gehien eskatzen den gauzetako bat. Era berean, prozesu portartzaile guztietan aipatzen den zerbait da. Kexa eta iradokizun asko egoten dira bizilagunen partetik garbitasuna hobetzeko, eta horren barruan herritarrek eskatzen dute pintadak eta grafitiak ezabatzeko. Zioen azalpenean esan bezala, pintada eta grafitiekin badirudi abandono eta utzikeria ditugula gure espazio publikoan. Bizilagunek eskubidea dute hiri paisaia garbiaz gozatzeko. Hala gaur sinatzen dugun hau, erabat bateragarria da, hiri artearekin. Horregatik, aurreko osoko bilkuran baiezko bozka eman genion Elkarrekin Podemosen mozioari. Baina, adibide batzuk jartzearen, Bidezabalko ambulategiaren hormak edo Hierriko hormak ez dira toki egokiak hau bezalako margoetarako, eta bertan oraindik ez dira grafitiak kendu. Gobernu taldeak esango digu horretan lan egiten. Ari direla, kezkatuta daudela, eta grafitien eta pintaden berri dutenean berehala ezabatzen direla, baina errealitatea da, kasu gehienetan, pintada eta grafiti horiek kentzen denbora gehiago behar izaten dutela. Ezin da ulertu 4 urtetik gora behar izatea pintada kentzeko San Nikolaseko frontoitik. Edo Andramariko kiroldegitik, Bizkaibiziren aparkalekuaren ondoan. Antzeko denboraz egon dira pintadak Gobelako kiroldegiko hormetan. Orain gutxi beste grafiti bat egin dute atzealdean eta oraindik ez da ezabatu. Atzerapen hauengatik oso konplikatua da grafitiak ezabatzea material porosoen gainetik, eta oraindik ere badaude pintadak edo grafitiak aspalditik, Aizerrotan esate baterako, edo Andramari polideportiboko inguruetan. Baita beste toki batzuetan ere, urteetan egon dira pintadak bertan. Bestalde, Getxon toki publiko batzuk ditugu, non hizkuntza jasatzen ez duten batzuek gaztelaniazko dena tatsatzen duten. Gogoratu behar dugu, Euskal Autonomia Erkidegoko hizkuntza ofizialetako bat dela, eta gehien erabiltzen denetako bat gure udalerrian. Hala, garbigunea bezalako tokiak eta antzekoak
daude. Eta gaztelaniazko indikazioak tatxatuta jarraitzen dute oraindik. Horregaitik, udal talde popularretik uste dugu gobernu taldeak egiten duena ez dela nahikoa eta horregatik eskatzen diogu refortzu neurriak hartzeko. Esate baterako, gauza hauetan diharduten pertsona gehiago egotea pintadak azkarrago ezabatzeko. Gauzak horrela hobeto eta ondo egin halko dira eta herritarrak eskertuta egongo dira. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Berit jauna. Sí. Bueno, se les ha olvidado mencionar... Bueno, ahaztu zaizue aipatzea panel informatiboen pintadak. Kontu hori ere, eraman genuen batzordeetara hainbat aldiz, eta erraza da hori konpontzea, izan ere horma bat ezin duzu aldatu, baina informazio panel bat bai. Eta askotan margotuta bukatzen dute ez direlako nahikoa kontserbatzen. Eta zer esan nahi dut honekin? Bueno, guztiok dakigu, grafitiak eta pintadak kentzea ezinbestekoa dela, udalerri honetan, baina argi dago baita ere, ezabatu arren gehienetan berriro ere egiten dituztela. Eta horrek amaigabeko bukle batean sartzen gaitu. Kendu berriro pintatzen da, kendu berriro pintatzen da. Pintadak ezabatzea oso garesti ateratzen da eta askotan garbitu behar izateak horma estropeatzen du. Beraz, askotan arazo handiagoak sortzen dira. Gure partetik une oro ezabatzen egon ordez uste dugu badaudela beste irtenbide batzuk eraginkorragoak direnak. Hiri diseinu batzuk daude, margotzeko eremu kopura murriz dezaketenak, edo horma lisoa jartzea, material desberdinetakoak, estaldura vegetala duten hormak jartzea, hori ere aukera bada, edo beste batean esan genuen bezala, muralak susta ditzakegu. Hau komentatu genuen lokal komertzialetarako, baina egia da hainbat espaziotan susta dezakegula. Lehiaketa batzuk daude, ez diogu urtean horma bat margotzeko, baina horma txikiagoen kasuan, susta daiteken neurria da. Horren bestez, ez zaigu iruditzen ez da grafiti eta pintaden egoera hau oso insostenibla denik edo okerrera egin duenik, azken bolada honetan gure udalerrian. Gehiegizkoa bihurtzen ez bada eta etengabeko arazoa bihurtzen ez bada, kasu batzuetan gertatu den bezala zen, metroaren kasuan esate baterako, esate baterako bagoiak margotu izan direnean, eta bar. Baina, ez dugu ikusten momentu honetan egoera hori denik. Era berean, ez dut uste arazo handirik dagoeni momentu honetan, izan tunel bat segurua bada argiteri aldetik, eta ikusgarritasunik ez dagoen tokirik ez badu, ez dut uste arazo handirik dagoenik. Eta horietan grafiti bat egotzea kaltegarria izan daitekenik, egongo dire grafiti batzuk politagoak eta beste batzuk ezain polita. Beraz, espazioak seguro diren bitartean eta argiztatuta dauden bitartean ez da bestelako arazoa. Egia da grafitiak, garbitu bar direla, pintadak baita ere, baina ez dugu uste egoera hainbesterakoa denik momentu honetan garbiketa indartzeko. Uste dugu momentu honetan dauden baliabideak nahikoak direla eta badaudela beste lehentasun batzuk udalbrigadetarako. Irisgarritasuna eta argiteria hobetzea kaleetan, zorua eta kaltzada konpontzea, hiriko altzaireak hobetzea, horre guztiak ere bide publikoaren irudi bat ematen duelako, eta behar izanak ere hortxe daude. Horregatik guztiagatik mozioaren kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Gonzalo jauna. Gracias, señora alcaldesa.
Eskerrik asko alkate Andrea, bueno, argi dago, pintadek itxura txarra ematen diotela espazio publikoari batez ere Getxoren kasuan. Kontutan izan da, bertan herritarren exigentzia oso altu dela, hala eta guztiz ere uste dugu, hau beste planteamendu batekin landu behar dela, hau ez da fenomeno puntual bat, hau askotan gertatu izan da denboran zehar. Gainera, ezinbestekoa da vandalismoa eta bestelakoak bereiztea espazio publikoak. Ez dugu bizatik galdu behar ez da, bizikalitate altuko estandarrak dituzten udalerrietan Getxon tartean, espazio publikoan ere gero tentsioak islatzen direla. Hala, uste dugu, hau ez dela garbiketarekin bakarrik konponduko. Pintada ofensiboi eman behar diegu lehentasuna. Eta uste dugu, hau enfoke zabalago eta estrukturatuago batekin landu behar dela, eta ez zerbait generikoarekin. Eta, bueno, arestian esan bezala, lehentasunetik jardun nahi dugu. Mensaje ofentsiboetan zentratu. Hala, eduki politikoa duten eduki ofentsiboak dira ezabatu barreko lehenak. Indarkeria berarekin dakartelako. Eta hori da hain zuzen ere aplikatu izan den irizpidea. Bizilagunen arteko errespetua ere sustatu behar delarik. Hala, proposatu den eta planteatu den kezka partekatzen dugu, baina abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Ocio Andrea? Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, la moción del Partido Popular vuelve sobre un tema... Alderdi Popularraren mozioak herritarrak eskatzen ditu, hori argi dago. Baina horrek aldi berean ardura ere eskatzen digu. Ez gara txikikeriez ari, baizik eta herritarren artean ezinegona eragiten duen zerbaiten inguruan. Argi utzi nahi duten lehen gauza da udal hau ez dela beste alde batera begira ari. Etengabeko zerbitzu bat daukagu eta baliabide asko hartzen ditu, aurrekontu ere asko. Oso errealitate argia daukagu. Egun batean, garbitu arren urrengoan margotuta egon daiteke. Hori zedain zuzen ere parazoaren dimentzioa. Hala eta guztez ere dimentzio bat ez da kontutan hartzen. Udalak arlo publikoan dihardu eta pribatuetan jabeek hartu behar dute ardura ezabatzeko oso kasu konkretuetan izan ezik. Mehatxuak diren kasuetan bai esku hartzen dugu. Eta hau ez da erabaki politikoa, baizik eta legezko bete behar argia eta guk ez dugu ignoratuko. Ezin dugu baliabide publikorik baliatu, espazio publikoetan, araudiak babesten ezpagaitu. Zerbitzuaren errealitatea gainera hemen planteatzen dira, baina askoz konplexuagoa da. Badaude eremu batzuk, gobela inguruan esate baterako, non duela aste gutxi batzuk esku hartu behar izan genuen, eta hoietan ezin da presiozko disolventerik erabili, eta eskuz garbitzen aritu behar gara produktu espezifikoekin, eta baliabide mugatuagoekin. Horregatik hain zuzen ere arazoa ez da konpontzen garbiketa handiagoa egitearekin. Implikazio falta edo borondate politikoa izango balitz bezala, eta horretan ere lanean ari gara. Gobernu hau lanean ari da egitate konkretuekin, prebentzioz, Getxo kulturarekin batera muralismo lehiaketa egingo dugu, Miren Larrea lehiaketa, 2026ko deialdia pasaden astean argitaratu zen, eta hain zuzen ere, hau bezalako praktikei gehien esposatuta dauden eremuetan esku hartu nahi dugu. Artea bultzatuz jada baditugu eredu batzuk, Aretako geltoki plazako esate baterako, eta hauek hildo beretidoaz. Kritika generikoaren aurrean badaude benetako ekimenak, ez da erabateko
konponbidea, baina behintzat laguntzen du arazoa konpontzen eta proposamen positiboak egiten dira udalerrirako. Hala eta guztiz ere mozio honetan zerbitzua indartzeko eskatzen da, ezer zehaztu gabe. Ez da esazten zenbat baliabiderekin, edo zein jarduketarekin, zein kosturekin, zer egin, egiatan asmoen adierazpen bat bakarrik da, titularra bat da eta ez arazoa konpontzeko modu bat. Espazio publikoa ez da garbitzen esaldi generikoekin, planifikazioarekin, baliabidekin eta etengabeko lanarekin baizik, eta hori ze egiten diardugu aspalditik. Beti ikusten ez bada ere, edo titularretan agertzen ez bada ere. Horregatik guztiagatik eta benetako irtenbiderik ematen ez duten proposamenak ez ditugun ez ikusten, ez dugu babestuko. Beste norbaitek, Zorrialak jauna. Adelante. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, bitxia iruditu zait. Elkarrekin Podemosetik esan den horrek. Esaten dute, konpon daitekela asfaltatu eta bar, baina garazoa da getxon hori ere ez dela egiten, ez gauza bat ez bestea. Guk, aipatu izan da, lehentasuna ematen zaiela, gorroto mezuei, hoiek ezabatzeko lehenbizi, eta ez dela esku hartzen lonja edo eraikin pribatuetan. Iparbideko 36. badago lonja komertzial bat eta pintada badago, puta polizia dioena, eta hori ez da ezabatu. Frontoien eraikinean pintada badago puta Espainia dioena. Ez da ezabatu, ez da kendu. Beraz, planifikatu egiten duzuela, esku hartu, ez dakizer, ez da egia. Hortxe daude pintadak. Eta hortxe bi adibide dituzue. Zer gehiago? Toki batzuetan lehen esate baterako aipatu izan ditugu udal kudeaketaren porrotak eta bar, kudeaketa lan horretan izandako porrotaren adibide gehiago aipatzeko Otxalai plaza edo Usategi ditugu. Klaro, Usategi hauze daukagu, begiratu, igogailu publikoa pintadaz beteta. Eraikina, atea, pintadaz beteta. Grafiti bat inguruan. Eta hau ez da ezabatu. Eta gainera suposatzen da udal eraikina dela, pribatua dela esaten ez badigute behintzat. Beste adibide bat. Urtarrilaren 31 egindako beste pintada bat. Denak Baionara, begira, apirilak ez ditu 31 egun, baina ia 30ean gaude. Pintada hor dago oraindik urtarriletik. Hori bai, gero, lehentasunak markatzen dituzuela, berehala kentzen duzuela, eta gero, kasualitatez. Guk eskatzen duguna egia da beste udal batzuk egiten dutela. Bere garaian, esate baterako, Madrilgo udalak egin zuen bezala, Elkarrekin Podemos boterean zela, izan ere, altu esaten zuten, ez dakiz zenbat, grafiti kendu zituztela, bide batez, Madrileko orain beste alkate bat dauka eta beste neurri bat hartu da, oso eraginkorra izan dena. Grafiti kopurua murriztu da eta horrela, margosten dituenak garbitu egin behar ditu, beraz, 25% ezabatu dira, eta EH Bilduk esku hartu ez baduen ere, orain hitz egingo dute taldearen adierazpen modura, baina guk eskatzen duguna da, azken finean, Plentziako udalak egiten duena egitea. Bertan EH Bildu da gobernuan. Prentza ohar batean, udalaren prentza ohar batean, hau da, hau ez da folleto batean zetorren notizi bat, edo eskuin muturreko edo fatosferako albiste bat, ez. Udal komunikazioa. 2026ko martxokoa, grafitiak ezabatzea. Plentziako udalak zera dio. Eta hitzez hitz irakurriko duzuek, egiaztatu dezakezuek. Grafitiak ezabatu dira Udalerriko hainbat toki publikoetan, eta lan hauei esker gure kaleak baldintzarik onenetan ditugu, ze polita. Beraz, guk eskatzen duguna da hori egitea. Eta guk nahi duguna da hilerriaren kanpoko hormetan ez egotea pintadarik. Oso komplikatu da orain, baina bazirudien Jonpo Porsoel jartzen zuela. 2008
25. maiatzaren 25. Ez dakigu hoiek oraindik maite minduta dauden, baina dakiguna da pintada ez dela kendu. Eta ulertzen dugu hilerria toki serioa dela eta horrelako pintadarik ez dela egon behar. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez? Bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Abstentzioa, PSE, Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz bertan bera geratzen da bai. Eta honez beste, 27. puntura, baraina no jauna, horri iskina batean nola. Bozkaren azalpena emango duzu, ezta? Eskerrik asko momentu honegatik. Kontra bozkatu dugu mozio honek planteamendu simplista interesatua egiten duelako. Eta ez diolako gaiari behar duen ikuspegi integralarekin heltzen. Gainera, argi dugu ez gaudela hemen peperen diskurtsoari oihartzuna eman edo udal baliabideak haren kanpaina egiteko erabiltzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. 27. puntura pasatuko gara beraz. Popular Udal Taldearen mozioa turismo informazioaren QR kodeari buruzkoa. Elorza jauna. Muchas gracias. Eskerrik asko alkate Andrea, egunon. Código QR de información turística. Turismo informazioaren QR kodea. Getxo denok dakigun bezala gero eta helmuga turistiko handiagoa da eta nazio mailan baita nazio artean ere. Administrazio hurbilena garen aldetik jarduera hori sustatu behar dugu eta horrek lehenik eta behin ahalik eta informaziorik onena ematera behartzen gaitu. Beti ere inplikatutako eragileekin lankidetzan tokiko administraziotik gure udalerriari eta bisitaria eskaintzen dizkien aukera guztiei buruzko informazioa emateko modu posible guztiak pilatu behar ditugu. Gaur QR kode bat proposatzen dugu zuzenan udalaren webgunera eramango duena eta zehazki bertan biltzen den informazio turistikora. Gure ustez turismo bulegoekin eta webgunearekin batera, sistema horrek hobetu egiten du gure turistengana iristeko modua eta osatu egiten du. QR kode hori ikusgai egon beharko litzateke hoteletan, jatetxeetan, tabernetan eta abarretan nahi baturiko negozien titularrek hala nahi badute. Ulertzen dugu turismoaren sustapenean teknologiak albitzen dizkigun aukera guztiak aprobetxatu behar ditugula. Horregatik, udal talde popularrak erabaki proposamen hau aurkeztuko du. Bat, udalaren web horriko informaziora eramango gaituen QR kode bat sortzea. Bi, inplikatutako eragileekin lankidetzan, ostalaritzako lokaletan, jatetxeetan, tabernetan eta abarretan QR kodearen irudia instalatzea. Hiru, udal komunikabideetan mozio horren berri ematea. Como decía en la moción, Getxo a día de hoy es un destino turístico relevante. Mozioak dioen bezala, turismo helmuga garrantzitsua da. Getxo, naturagatik, ondareagatik eta baita ere gastronomiagatik eta jatetxeengatik. Bestalde, udala QR kodeak ezarrita ditu bizitariekin komunikatzeko modu gisa, bai turismo bulegoetan, baita ibilbideetan, mapetan eta abarretan. Gainera, udal webgune bat dugu eta hobetzeko aukera duen arren, hainbat gauza estaltzen ditu, beharrak estaltzen ditu nolabait. Hala ere, turista askok ez dakite webgune hori hor dagoenik eta horregatik ez dira sartzen, dela ez ditelako kaso egiten, ez direla joaten turismo bulegoetara edo ez dutelako maparik eskatzen, ze mapa horietan badaude QR kudeak edo joaten diren lekuetan ez dagoelako informazio hori, ez? Jende asko ez da hoteletan geratzen, beste alojamendu batzuetan geratzen da adibidez, apartamentu turistikoetan. Debemos ser más ambiciosos. Ambizio handiagoa izan behar dugu gure udalerria sustatzerakoan. Ez dira webgunean sartzen, eta ez dute tokiko agenda kontsultatzen, baina ez arazo tekniko baten ondorioz, baizik eta estrategia osatu gabe batengatik. Horrek guztiak eramaten digu pentsatzera
aurrerabide teknologikoak ez direla ondoa baliatzen. Horregatik, proposatzen dugu hoteleko instalazioetan, tabernetan, kafetegietan eta bar, QR kodeak ezartzea, gure webgunera eramango dutenak horrela, turistak, hotel establezimendu batera iristen denean, klik bakar batean, aukera izango luke getxok eskaintzen duen guztia ezagutzeko inbertsio oso txikia da. Formatu zabala du, izan daiteke pegatina txiki bat edo plaka bat metalezkoa. QR hori ez edukitzeak gure udalerria sustatzeko aukera galarazten digu. Oinarri hartuta QR kode horiek badaudela, mapentzako edo oinezkoen ibilbidentzako, honek osatu egingo luke hori guztia. Horregatik proposatzen dugu QR kodea sortzea eta ahalik eta lokal gehienetan instalatzea edo behintzat bisitari gehienengana iristea. Lankidetza publiko-pribatu bat da eta egin daiteke, egingarria da. Badakigu hoteletan badaudela planoak, baina bisitariak ez baditu eskatzen ez dizkiote ematen. Orain proposatzen dugunak urrats bat gehiago naraziko liguke. Hau da, QR kode hor ikusgarri egotea bisitariak zuzenean eskuratu ahal izateko webgunea turismo bulegotik pasagabe. Esan dezakegu digitalizazio aroan gaudela hobe dezagun. Gure burua saltzeko modua garrantzitsuena badaukagu hor, digitalizazio tresnak baditugu, udaleko webgunea badaukagu, beraz izan gaitezen anbiziotsuagu, mesedez. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno, ya de entrada digo que vamos a votar. Hasieratik esaten dut, kontra egingo dugula proposamenaren kontra, bi arrazoirengatik. Lehenengoa da, ez dugula uste QR horrek aldaketarik ekarriko duenik. Los hoteles ya disponen actualmente de información turística, incluso en formato papel. Por otro lado, habláis de los locales hosteleros. Esaten duzue hotelek, tabernek eta bar, baina tabernek, udalerriko tabernek, behintzat gutxienez, ez dira, tabernak ez dira bakarrik turistentzat. Batez ere getxoztarrek erabiltzen ditugu tabernak. Beraz, ez daukagu zertan bete establezimendu guztiak, elementu turistikoz. Eta hirugarrenik, udaletxeko webgunea nahiko erraza delako. Baina, barruan informazioa aurkitzea zaila izan daiteke. Eta litekeena da, norbait getxo bizitatzera etortzen bada, seguruenik informazioa eskuratuko zuen. Lehenago ikusiko zuen zer egin edo zer ez egin. Eta horretarako probableena da, webgunean sartu izana. El segundo de los motivos por el que votamos en contra es porque, hombre, en cierto modo ya estamos un poco cansados de iniciativas para la turistificación. Eta nekatuta gaude, udalerrien turistifikaziorako neurri ez, atzo zegoen dragoi hori. Ni con la cultura vasca ni nada, el dragón del Flix. Flixaren dragoia. Propone el QR. Mañana se instalarán, porque están pendientes de instalarse, las señales para decir... Gero, seinaleak instalatzeko daude, ez hotelera nora giratu edo nora biratu hotelera joateko esateko. Horrek guztiak txikia dirudi, txikikeriak dirudite, eta agian hoteleko seinaleak, sektoreak proposatu du, bai, sektoreak proposa dezake, eta udal edo taldeak edo udala kontra egon gaitezke. Hori guztia iazko aurrekontuetan aurten ez dauzkagulako, baina iazko aurrekontuetan hori 100.000 euro baino gehiago izan ziren, eta zer egin genuen Elkarrekin Podemosekin? Konprometuta zegoen guztia, kendu zergatik? Kalera ateratzen bazara, kalera ateratzen bazara eta garraldetzen baduzu, zuzuek nahiago duzu.
más aurreskolas. Turismorako gauza gehiago edo aurreskola gehiago? Pues el año pasado Horixe proposatu genuen. de promoción turística. ¿Usted qué prefiere? ¿Más promoción turística o un servicio de canguraje para las familias? Pues Zer nahiago dezu, zerbait turistikoa edo umeak zaintzeko proposamen bat? recursos para la atención a las Edo ze nahiago duzu? social o que viven en la calle. Pues evidentemente Nahiago duzu turismorako zerbait edo kalean bizi den jendearentzako laguntzak. Herritarrek behar dutena da zerbitzu publiko hobeak. Egunerorako, ez gastatzeko 200.000 euro baino gehiago sustapen turistikoan. Inork ez dezala nahastu, ez digu molestatzen eta ez diogu aurka egiten bisitariak etortzeari, baina iruditzen zaigu bisitariak etortzea ulertzen dugu, badakigu udalerri polita dela, erakargarri turistiko asko dituela, baina ez daukagu zertan gure egonerokoa aldatu, gure espazio publikoak alteratu, ez daukagu zertan horren beste diru gastatu, 200.000 euro baino gehiago urtean, sustapen turistikorako. Bisitariak etortzea, ados, baina horretarako 200.000 euro gastatzea, ez gaude ados. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Unzalde jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Getxo es un municipio con una oferta turística. Getxok turismo eskaintza garrantzitsua du eta argi dago lanean jarraitu behar dugula informazio hori irisgarria izan dadin, argia, aurkitzeko erraza eta QR kodeak tresna erabiltze erraza da eta sarbide azkarra eskaintzen du baliabide turistikoetarako, baina proposatzen den neurri honek ez du gauza handirik ekartzen, ditugu QR kodeak, turismo bulegoan eta informazio puntuan, gainera, QR kodeek ere, badaude beste QR batzuk, jatetxetara eta beste leku batzuetara eramaten gaituztenak. 2021 urtean, kanpaina espezifiko bat egintzen, eta 1000 euskarri eta 1000 pegatina banatu ziren informazio hori eskuratzeko. Salgunetan, jatetxeetan, pegatina horietako batzuk hortxe daude udalerriko lokaletan. Ikusten ziren liburuskak baita ere, Getxoko turismoko sektoreko leku garrantzitsuetan, referentzia egiten zietena, baita Getxoko establezimenduei eta Bilbo eta Bizkaiakoei. Adibide bat jartzearren, aste santuan, materialak bidali zitzaizkien sektoreko 159 eragileri, eta Getxoko 6.000 planotik gora euskeraz eta gaztelaniaz, iruditzen zaigu ekimena interesgarria izan litekeela, ez hutsetik sortzen den zerbait bezala planteatzen da, baizik eta indargarri bezala planteatzen bada, lehendik existitzen den zerbaiten indargarri. Ondo legoke egungo QR kodeak berrikustea, ikusgarritasuna erakustea. Beraz, gure abstenitu egingo gara helburua, turismo informazioa hobetzeko helburua partekatzen dugu, ikusten dugu badago dela tartea, baina ez dugu babestuko ezarrita dagoen moduan, ematen duelako aditzera ez dagoela aurretik QR koderik. Sí? Ja, eskerrik asko. Beste norbaitek, Bilbao Andrea. Egun on guztioi. Mozionek proposamen zehatz baten itxurakeria baino ez da. Eta zer gutxirako balio du tio bat botatzeko ez bada. Lehenik eta behin, sakelekoan Getxo turismo idatzi eta bazaude udal web orrialdean. Eta ez da horren ariketa zaila. Beraz, egiten duzuen eskaria antzua da. Bestetik, egungo udalaren web orrialdea ez dago jendaurrean erakusteko moduan. Egunerak eta desente behar ditu eta erabilgarritasuna izugarri hobetu beharko litzateke. Turismoak behar duena turismo eredua aldatzea da. Turismo plangintza serio bat eta QR zaharkitu bat garatzea. Turismoaz ari garela, geroz eta nabarmenagoak dira gaur egungo ereduak sortzen dituzten ondorioak. Espazio publikoaren erabileran, presioen egoeratan eta oroar herritarren eguneroko bizitza.
Horregaitik, gure ustez, benetako eztabaida ez da informazioa nola eman, baizik eta ze turismo eredu nahi dugun Getxon eta nola kudeatu nahi dugun. Ze nolako turismo eredua sortu nahi dugu? Herria moldatu nahi dugu turismo masifikatuaren eskarietara egokitzeko, ala herriaren izaera sendotuz turismorako erakargarriak izan nahi dugu. Galdera honi erantzutea ez da gauza hutsala. Guk bigarren aukeraren alde egiten dugu, eta horrek hausnarketa sakona eta plangintza serioa eskatzen du. Testuinguru horretan beste galdera bat planteatu nahi dugu. Benetan lehentasuna da QR kode bat ezartzea, gainera museoak bera etortzen du gaur egun, jada, badirela informazio turistikoa eskuratzeko hainbat bide, webgunea, turismo bulegoak eta bestelako kanalak. Horren aurrean, zaila da ulertzea zein den proposamen honek ekarriko duen benetako balio erantzia. Mozio hau propaganda hutsa da, landu gabeko propaganda txarra. Uste dugu politika turistikoak ezin direla neurri puntualetara mugatu, are gutxiago ekimen landu gabe eta propagandistikoetara. Beharrezkoa da ikuspegi zabalago bat, non turismoaren garapena eta herriaren bizikalitatea modu orekatuan uztartuko diren. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Basainez Andrea. Eskerrik asko alkate Andrea. Muchas gracias. Badago udalaren turismo webunean bideratzen duen QR kode bat. Ereagako turismo bulegoan eta PIT jarritan daukagu. Gainera, liburuzketan ere badago atal jakin batzuetara eta planak jasotzen dituzten liburuzketa bideratzen duen kodea. Baita ere, kode hori beste espazio batzuetan gehitzeko lanean ari da. Gainera, liburuzketan ere badago atal jakin batzuetara eta planak jasotzeko dituzten liburuzketara bideratzen duen kodea. He traído un folleto para que podáis ver. Liburuxka bat ekarri dut, liburuxka arrunt bat, turismo bulegoan dagoena, eta atzekaldean ikusten dugu webgunea eta hainbat QR kode. Eta hor hainbat plan, hotelak, jatetxeak, denetarik ikus ditzakegu. Normalean, liburuxka hauek bidaltzen zaizkie Getxoko turismo sektoreko eragileetara. QR kodea eta hori guztia udalaren webgunean daude eskuragarri. PSOEko kideak esan duen bezala, 2021 urtean kanpaina bat egin zen, 1000 pegatina banatu ziren, 1000 euskarri eta planen berri eman zen. Plan horiek oraindik edo QR horiek oraindik indarrean daude, hor daude. Ez dut argazkirik ekarri, ez dut turismo bulegoaren argazkirik ekarri, hor badugu QR-a, ordutegiaren azpean, eta informazio puntuan ere bai. Beraz, zerbitzua ezarrita dago, martxan dago, eta horregatik abstentziora joko dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Lorzaiona. Pues al hilo de lo que acaba de oír, si ya está. Entzun dudanaren arira, hain ezarrita badago eta hain egina badago, ez dugut ulertzen zergatik hasten itzen zareten, zergatik ez egin kontra, baldin badago? Mire, no está. Ba ez dago. Y yo creo que he sido bien claro. Eta uste dut oso argi esan dudala argudioak irakurtzerakoan, esan dut badaude planoak, badaude turismo bulegoak, badaude liburuskak, ez diot ezetz, baina nik ekarri dudan neurriak osatu nahi ditu daudenak. Eta etxeko lanak egin izan bazen ituzten nik neuk bezala hoteletara joango zinatekeen, eta galdetuko zenutenan, ez? Zer egiten duzu ezue Getxogatik galdetzen dutenan? Gu webgunean sartzen gara eta esaten diegu zer dagoen. Eta plano bat nahi badutea, bai, ematen diegu. Eta norbaitek sartu nahi badu, esaten diegu sar daitezkeela udalaren webgunean. Hau da, bisitariak iristen direnean, hotelek ez dute QR bat biztan, eskatu egin behar dute. Nik ez dute esaten ez denik ezer egin, gauzak egin dira noski baiet. Eta esaten dut, ona ekarri denak osatu egiten duela. Ez du esaten ezer egin ez denik, eta ez du esaten dena egin denik.
eta aintzat hartzen du, egiten ari direla mantentzen lanak, eta lan handia egin dela, eta noski badaude mekanismoak, eta udalak sustaturiko QR kodeak, baina guk urratz bat gehiago eman nahi dugu turista, kafetegi batera, jatetxe batera, hotel batera iristen denean, ez dezala izan inorrekin hitz egiteko beharrik, izan dezala QR kode bat, eta hor sardadila, eta esaten duzu badagoela, baina ez dago, ze egongo balitz kontra egingo zenukete. Noski, Bildu taldeak proposatzen duen turismo ereduak ez du zerikusirik gurearekin, asko harrituko liakeala izango balitz. Baina Podemoseko ordezkariari esan nahi diot, bai, beharrezkoa diren gauza bide guztiak finantzatu egin behar direla. Eta turismoa sustatzen badugu, zerga bilketa areagotu egingo da, eta horrek laguntzen digu arazo sozialak ordaintzen, ez? Pentsatzea dena merezi dugula, baina ez dakigula nola finantzatu, simplista da. Ze gauzak finantzatu egin behar dira. Mozio honek nahi du osatu lehendik dagoena, ez du ukatzen lehendik dagoena. Aintzatetxe egiten du lehendik dagoena, baina pentsatzen dugu beste urratxe bate gehiago eman dezakegula. Gehiago esango dut, badira udalak, adiez Pantikosa, Benidorm, Malaga, Córdoba, eta jarraitu dezaket, baina oso ideia ona iruditzen zait, ze kostua oso txikia da zelanaren erdia eginda dugu, eskerrik asko. Beste norbaitek, ez? Bai, Osainez Andrea? Kaixo, yo no sé a qué te refieres, yo no sé si... Nik ez dakit zeri buruz ari zaren, ez dakit zerrentzun duzu, nik esan dut ostalaritzako lokaletan egintzela kanpaina bat, planak edatzeko kanpaina batetan, 1000 QR kodeko euskarri banatu zirela. Hotelak barnet, printzipioz badauzkate, beste gauza bat da desagertu izana, baina bidali zitzaien 2021 batean. Pues chico, se supone... A ver, los códigos QR no cambian todos los años. En principio, si tú ya les has donado en el 2021 una QR kodeak ez dira urtero aldatzen, eman badiezuia bat, normalean gorde egiten da. QR-a betirako da, orduan gorde egiten da errespetuz, ez? Eta hori turismo bulegotik guk ezin dugu esan. Guk ezin diegu kargu hartu eta esan zergatik bota duten. Baina printzipioz ez da utzikeria, ez da turismo arloaren utzikeria. Gracias. Bozketara pasatuko gara. Eskerrik asko. Aldeko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Honez beste, bertan bera geratzen da, eta honekin batera EH Bildu taldearen mozioa Getxoko auzoetara urte osoko kultur programazioa garatzeari buruzkoa. Zeinek hartzen du hitza, Zelai Andrea. Egunon guztioi. Ezetasuna, Santana, Algorta, Getxo, Romo, Aldapas, de barreras para arriba, de barreras para abajo. Ezunoka daiteke gure udalerria auzo anitzez osatua dagoenik. Historikoki auzo bakoitzean giro eta izaera bat, auzo bakoitzean sentimendu bat. Azkenaldian ordea, besterako joera bat sumatzen ari gara. Nortasunik, bizitzarik eta girorik gabeko loleku auzoen eredurantz gerturatzen ari gara. Hotzak, ilunak eta isolatuak diren espazioak sortzen dira. Eta horrek ondorio zuzenak ditu eguneroko bizitzan. Kaleak hustu egiten dira, harremanak ahuldu eta komunitatearen bizitasuna galdu. Guk bestelako eredua defendatzen dugu. Etxe bizitzekin batera komertzioak, ostalaritza, zerbitzuak eta kultura eskaintza integratua duten auzoak. Bizilagunek euren eguneroko beharrak bertan asetzeko aukera izan behar dute, eta aldi berean auzoak bizitza sozial eta kulturala garatzeko espazio aktibo bihurtu behar dira. Hori dela eta ezinbestekoa da kultura eskaintza auzoetara eramatea,
Ez modu puntualetan zoiek, baizik eta urte osoan zehar, jarraiko hortasunez eta oso guztietan modu orekatuan. Kulturak espazio publikoa aktibatzen du, kaleak biziberritzen ditu, eta adin eta jatorri ezberdinetako pertsonak elkartzeko aukera sortzen du. Proposatzen dugun eredua argia da, kultura ekintza kalera ateratzea, doakoa izatea eta den guztietarako pentsatuta egotea, auzoak benetako topagune bihurtzeko. Honako kultur jarduera mota garatzea proposatzen dugu besteak beste. Musika eta dantza ekitaldiak, dantzaldi irekia, kontzertu txikia, kalekirak, DJ saioak edo romeriak, adin guztietako jendearentzat erakargarriak izango direnak. Antzerkia eta arte eszenikoak, kale antzerkia, bakarrizketak, psikogaraikidea edo performanceak, espazio publikoetan garatuak. Aurrentzako eta familientzako ikuskizunak, ipunkontalariak, magia ikuskizunak, txotxongiloak eta jolas dinamizatuak. Zinema eta ikusentzunezkoak, aire libreko zinema saioak, dokumental emanaldiak edo ikusentzunezko proiekzio bereziak. Sormen eta parte hartzeko jarduerak, tailerrak, margolaritza, artisautza, dantza, musika, mural parte hartzaileak edo auzo mailako sormen ekimenak. Kultura tradizionala eta herri kultura. Bertsolaritza, euskal dantzak, herri kirol erakustaldiak edo tokiko ohiturak berreskuratzeko ekimenak. Ekintza hauek guztiek ezaugarri komun bat izan beharko lituzkete. Doakoak izatea, kultura guztiontzat eskuragarria izan dadin, kalean eta espazio publikoetan egitea, auzoetako plazak, parkeak eta kaleak aktibatuz, urte osoan zehar banatuta egotea, ez horiek udako edo jaietako momentu jakinetan, auzo guztietara heltzea, dezentralizazio erreal bat bermatuz, tokiko sortzaile eta eragilei lehentasuna ematea, herriko ehun kulturala indartzeko. Horregatik guztiagatik, honakoa eskatzen diogu udalbatza honi. Getxoko auzo guztietan urte osoko kultur programazio egonkor, doako eta dezentralizatua diseinatu eta martzan jartzea kalean garatuko dena eta adin guztietako herritarrei zuzenduta egongo dena mota anitzeko kultur jarduerak barne hartuz. Gaur ekartzen dugun mozioak ideia oso simple bat dauka. Getxoko auzoek bizitza behar dute. Denok dakigu, Getxo auzo osatuta dagoela eta historikoki auzo bakoitzak bere izaera eta bere giroa izan duela. Eta bai, izan duela ezaten dut, azken urteetan gero eta gehiago ikusten ari garelako kontrako joera bat, kale hutsagoak, bizitza gutxiago, eta auzo batzuk jada loleku bihurtzen ari direla. Eta galdera da, benetan da hori nahi dugun herri eredua? Guk ez. Azken finean auzo batek bizitza galtzen duenean ondorioak oso argiak dira, kaleak hustu egiten dira, harreman sozialak ahultzen dira, eta jendeak bere aisialdia egiteko beste gune batzuetara jo behar du. Azken finean komunitatea bera ahultzen da. Eta ia da, Getxon kultura eskaintza anitza badagoela. Getxo kulturak programazio zabala badaukala, eta hori aitortu behar da. Eta bestetik, kultura elkarteek lan handia egiten dute, eta askotan, gehienetan ez bada, haiei esker kultura kalera ateratzen da, eta hori guztia balorean jarri behar da. Azken finean, honek erakusten duelako Getxon badagoela kultura, badagoela jendea, eta badagoela ehun kulturala, sortzaileak, elkarteak, taldeak, eta kultura kalera ateratzen denean, eta hori ikusi dugu, herriak pizten da. Kaleak aktibatzen dira, jendea elkartzen da, eta horrek komunitatea indartzen du. Beraz, arazoa ez da, kultura dagoenik edo ez. Arazoa da, askotan, gehienetan, non eta nola banatzen den. Kultura eskaintza askotan erdigunean edo espazio jakin batzuetan pilatzen da, edo momentu puntualetara mugatzen da, eta horrek dosoroka sortzen du auzoen artean. Guk proposatzen duguna ez da konplexua, baina bai eraginkorra, kultura auzoetara eramatea,
modu egonkorrean eta aldeen heinean urte osoan zehar. Ez noizean behin, jarraitasunez, ez leku jakin batzuetan, auzo guztietan. Eta zein kultura sari gara? Bueno, kultura ez elitista eta ez urrun baten inguruan ari gara. Kalean gertatzen den kulturaz ari gara, ez? Gurtukoa eta parte hartzailea dena. Jendea kalera ateratzeko aitzakiak sortzen dituena. Musika, antzerkia, dantza, aurrentzako ikuskizunak, zinema, tailerrak, ez dute zertan ekimen handiak izan. Azken finean, auzo batean zerbait gertatzen dela sentiarazten duten ekimenak dira behar ditugunak. Eta oso argi daukagu nolakoa izan behar du lukeen programazio hau, doakoa, kultura eskubide bat delako, kalean sortua eta kalean egina espazio publikoa bizi berritzeko, alden heinean urte osoan zehar gauzautu behar dena eta ez momentu puntualetan, auzo guztietan ematen dena, benetako deszentralizazioa bermatzeko eta tokiko sortzaileekin herriko kultura indartzeko. Azken finean, hau ez da, soiliko kultura egitea. Kontua da, auzoak aktibatzea. Kulturaren bitartez kaleak betetzea, jendea elkartzea eta komunitatea indartzea. Hau ez du lertu behar gastu bat bezala, gure ustez inbertsio bat da. Inbertsio bat kohesio sozialean, bizikalitatean eta gero eta ageriak diren arazoei aurre egiteko bakardadea, isolamendua eta auzoen ustutzean. Azken batean, hasieran izan dut, auzoetan bizitza sortzea. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Beritu jauna. Sí, gracias de nuevo. Eskerrik asko berriro ere. Bueno, como mencionaré luego en la moción que hemos... Gero aurkeztu dugun mozioan adieraziko dudan bezalaxe Andramariren ingurukoa, egia da udalerriko toki batzuetan, batez ere berrienetan, bizitzeko auzo modura garatu direla, familia bakarreko etxe bizitzekin, eta horren ondorioz, bertan ez dago komunitateko bizirik, edo oso eskasa da. Hala, mozioan faltan bota dugu zehatzagoa izatea, ez da, badaudelako eremu batzu behar izana dutenak, programazio handiagoa behar dutenak kulturarloan, eta egia da gure taldetik argi dugula. Oso identifikatuta ditugu toki horiek, baina uste dugu baita ere ezin dela esan kaleetan oroar kultur eskaintza falta dela, hau ez da udalerri guztian gertatzen. Elkarrekin Podemosetik beti aurreko legegintzaldietatik insistitu izan dugu kontu honen behar izanean. Lehenik eta behin, kultura espazio itxietatik atera behar dugu kaleetara eraman eta guztiei eskaini. Gizonezko, emakumezko, adineko zein gazteei. Privilegiotik desligatu behar dugu eta doan eskaini eta nola ez deszentralizatu eta auzo guztietara hurbildu. Egia da, denbora luzea daramagula insistitzen eta uste dugu egungo egoera jada ez dela duela urte batzuetakoaren parekoa. Pandemia garaian edo ostean aldaketa ikusi izan dugu eta eskaera hauek aintzat hartu izan dira. Ikusi dugu baita ere alde teknikoa planteatzen ari dela formato berritzaileagoak, kalekoak edo publiko guztientzako direnak, eta urte osoan zehar gainera. Zer geratzen da egiteko? Beti hobe daiteke lana. Eta hori zedain zuzen ere aspalditik eskatzen diharduguna. Momentu honetan, uste dugu beste arlo batetik jardun behar dugula. Arazoa ez da kultur eskaintza, udalaren kultur eskaintza auzoetarako, baizik eta elkarte eta kolektiboek egiten duten eskaintza. Izan ere,
komunitate sareak ahuldu dira, aldaketa demografikoak egon dira eta bizikidetza ereduak ere aldatu dira. Eta nolabait horrek guztiak arriskuan jarri ditu herri ekimenak. Herriko jaiak, Gabonetako ekitaldiak, Olentzeroren ekitaldiak eta bar. Eta hori hain zuzen ere presaskoa iruditzen zait. Hainbat arinen ekin behar diogu horri udalaren partetik, Getxo kulturatik hain zuzen ere, baina egia da udal osoaren kontua dela. Hala laguntza eman behar dugu eta erraztasuna jarri lizentzietarako, baimenetarako, kontu teknikoetarako, administrazio lanetarako. Elkarte edo kolektibo hoiek guztiek borondatez bizirik mantentzen dituzte gure auzoetako jaiak, tradizioak eta urtez urteko ekitaldiak. Nik uste dut auzoak bizirik mantentzeko eta kultur jarduna egoteko momentu honetan erronka beste badela. Udalak ekimen hoie babestea eta laguntzea eta ez hainbeste udalaren beraren agenda babestea. Horregaitik abstenituko gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek, bai, Yelo Andrea. Bai, eskerrik asko Alkate Andrea, egun guztioi. Desde el Grupo Municipal Socialista... Alderdi sozialistatik lehenik eta behin esan nahi dugu bat gatozela mozioaren funtsarekin. Guk ere uste dugu oso garrantzitsua dela auzoak dinamizatzea, komunitateko bizitza indartzea eta kultura herritar guztiei hurbiltzea. Hala ere uste dugu mozioan diagnostiko bat aipatzen dela eta horrek ez duela erabat islatzen egungo egoera. Ez gara zerotik abiatu. Gure udalerrian jada ekimen batzuk ditugu martxan eta hain zuzen ere hildo bereti doaz. Mujeres en escena, Kristalesko Kieskoko programazioa, Getxo Escena, Ipuñak, Getxo Folk, doako programazioa. Hoiek guztiek ikusten dute udalak egiten duela kultura espazio desberdinetara hurbiltzeko apustua. Modu irisgarrian gainera. Ziurazki ez dugu uste nahikoa denik. Eta hor bat gatoz sakoneko planteamenduarekin. Beharrezkoa da zabaltzea eta auzoetako eskaintza kulturala hobetzea, baina plangintza realista eta iraunkorraren bidez. PSek argi eta garbi defendatzen du kultura funtsezko ondasun publikoa dela eta horrela izan behar du. Mundu guztiarentzat eskuragarri, inklusiboa eta ez dezala oztopo ekonomikorik sortu gure bizilagunentzat. Printzipio hori ukaezina da gure taldearentzat. Además, también creemos que... Gainera uste dugu kultur politikak zorrotza, koordinatuak eta jasangarriak izan behar direla. Zentzu horretan, mozio honetan ez dira zenbait gauza aipatu, baliabideen koordinazioa, programekiko koordinazioa edo plangintza zehatza bideragarritasuna bermatzeko. Momentu horretan ez gaudelako puntu horretan, horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Egiluz Andrea. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, Alkate Andrea, egun on guztioi. Alderdi Popularrak positiboki baloratzen du mozioaren funtsa. Hain zuzen ere mahai gainean jartzen du kulturaren garrantzia, kohesio sozialerako elementua baita, eta auzoetarako eta bizikalitaterako onuragarria baita. Adierazi nahi dugu baita ere Alderdi Popularretik beti eman izan dugula jardueren dezentralizazioarekiko babesa. Uste dugulako auzo guztietara modu erekatuan heldu behar direla. Zentzu horretan, proposamen zehatzak egin izan ditugu, esate baterako zentro zibiko basortzea Poligono Gorrian. Helburua zen eremu horretan erreferentziazko espazio bat irekitzea jarduera sozial eta kulturalerako. Diagnostiko orokorrarekin ere bat gatoz. Kultura ezinbestekoa da eta izan behar da espazio publikoan. Eta balio behar du sare sozial eta komunitario indartzeko. Era berean, uste dugu ezinbestekoa dela kultur eskaintza auzo guztietara hurbiltzea eta parte hartzea sustatzea. Hala eta guztiz ere uste dugu
Aurkeztu den proposamenari zehaztapenak falta zaizkiola gauza garrantzituan esate baterako egiaztatu behar da ekonomikoki bideragarria den, kultureragileekin koordenatu behar da, eta planteatzen diren neurrien ebaluazio eragina ebaluatu behar da. Uste dugu, hau bezalako kultur eskaintza batek analisi baliabideen eta eskumenen analisia eskatzen duela, eta koherenteki integratu beharko da jada badaukagun programazio kulturalean. Era berean faltan dugu zehaztapen handiagoa lankidetza publiko-pribaturako mekanismoen inguruan, tokiko elkarteen paperari dagokionez eta jardueren banaketa parekatuari dagokionez. Ezinbestekoa iruditzen zaigu parte hartze prozesuak irekitzea, baina benetakoak. Horrela, herritarrekin kontsultatu halko dugu eta ikusi zer nolako kultur jarduerak nahi dituzten. Eta horrela, bermatu halko dugu programazioak beraren interes eta beharrizanei erantzuten dietela. Era berean, guretzat beharrezkoa da gure udalerriko klimatologia kontutan hartzea programazioak diseinatzerakoan. Espazio estali eta alternatiboak aurreikusi beharko ditugu programazioak jarraitu alizateko urtean zehar eta kantzelazioak ekiditeko. Horregatik guztiagatik, helburu orokorrekin bagatoz ere uste dugu gehiago garatu behar dela testua teknikoki eta zehaztasun gehiago eman behar direla eraginkorra izateko. Horren bestez, gure udal taldea abstenitu egingo da bozketan. Baina, prest gaude, modu konstruktiboan lan egiten jarraitzeko hurrengo proposamenetarako. Herritarren nahia kontutan hartzen bada, dezentralizazioa bultzatzen bada eta kudeaketa arduratsua defendatzen badu. Eskerrik asko. Mostajo jauna. Egun ondan hori, eta eskerrik asko EH Bildu udal taldeari zuen proposamenagatik. Kontutan izango dugu, eta egia da helburuan bat etor gaitezken arren, abstenitu egingo garela aurreratzen dizut. Azteko mozioaren motivazioan aipatzen duzuen herri iruditeriarekin ez gatozelako bat, guztiz, getxo herri bizia delako, eta ez dugu ukatuko gure herriak ere hiperindividualismoaren aroko garaio hauetan pairatzen dituela, ez? Individualismoko zenbait joera, baina uste dut herri bizia garela oraindik, auzo biziak ditugula, eta behintzat udaletik itxalez daitezen lanean gaudela. Zuek eredua aipatu duzue, edo egoeraren deskribapen bat egin duzue, eta nik gure eredua edo hobeto esan da jarduna aipatuko dut, Getxoko udaleko arlo desberdineko politikek auzoak eta komunitatea dituztelako helburu, herritarrak helburu ditugulako. Horretan gabiltza. Izan ere, hurbileko merkataritza sustatzen dugunean, edota ezetasun auzoan arene parke berri estalia zabaltzen dugunean, edo mota guztietako herri udalekuak antolatzen eta laguntzen ditugunean, auzoak eta komunitateak piztu eta indartzen ditu udalak. Edo apoan ere aipatzen dituzuen etxebizitzaz gain, espazio publikoak aurreikusten ditugunean, ekipamendu publikoak aurreikusten ditugunean, horretan ere pentsatzen du. Eta zer esanik ez kulturaz hitz egin, eta aipatu duzue, herriko eragiletaz aritzen bagara. Horiek guztiek ere komunitatea indartzen dute, eta horiek guztiak ere laguntzen eta diruz laguntzen ditu udalak. Hala ere, eta distantzietan herri horren handia ez garela kontutan izanik, baina auzoen aniztasuna kontutan izan da, eta nolabait aitortuta ere esaten duzuena, erdiguneek daukatela agian kontzentrazio kulturalik handiena, uste dut getxon dagoen kultura eskaintza, badituela neurri oso handi batean, zuek aipatutako beste irizpide guztiak, edo ezaugarri guztiak, eta getxon puntako programazio kulturala dugula. Eta ez dut uste elitista denik, baizik eta irisgarria, anitza eta herritarren gehiagoarentzat. Mozio hau ekarri duzua injusto, kristalizko kioskoa eta Getxozena kalean atera ditugun hilabete berdinean, kalean, doainik, mota guztietako kulturekintzekin, familian gozatzeko moduko ekintzekin, larun bat arratsalde guztietan areetan eta igande goiz guztietan kristalizko kioskoan. Orain arte aipatutakoan gainera, Getxoztar artisten presentzia bermatuta eta doainik, eta denboraldi konkretu batetatik aldenduta. Izan ere, maiatzetik uztailera edukiko ditugu astebururo. Mozio hau probestuko dut ere, eta oraindik ez dugu aurkezteko moduan, baina aurreratuko dizuet, auzoka proiektua lizitatze bidean gaudela, aurrentzako hainbat tailer, zein askotariko kulturekintzak bideratuko dituena.
modu dezentralizatuan, kasu honetan bai, eta herriko espazio ezoikoagoetan. Uste dut zuen mozioarekin betean etor daitekela proposamen hau, asmoa udazkenetik aurrera astebururo gauzatzea da, bai Bizkaiko Zubiko plazan, Santa Eugenian, baina baita Malakate plazan eta Zubiletan bai. Orain, herriko kultura eragileekin erronda betean gaude, zentzuek ere kalean eskaintza nabarmena egiten duten. Aipatzeko adibidez, herriko euskal dantza taldeekin daukagun mailan, hilabetero antolatzen dituzten dantza plazan. Parte hartzaileak, auzoz rotazioan doazenak, herriko eragileekin eginak, zeintzuei bide batez eta dena esateko euren ekintzetarako diru laguntzak 118 igo dizkiegu. Que por cierto, decía el señor Andrade que hoy es un día muy triste, porque para usted todos los plenos lo son, pero para mí no, porque en este... Bueno, niretzat osoko bilkura guztiak ez dira tristeak. Hau ez, hain zuzen ere, kulturarloko kreditu batzuk iragarri ditugu kulturelkartentzako. Jantziak erosteko. Getxoko auzo guztietako jaiak laguntzen ditugu, modu batean edo bestean, eta 2 urtetan igoera nabarmena egin diego aurrekontuetan, eta San Joansuak edo Lentzeroak hemen laguntzen ditugu ere. Auzoak aipatuta, Ezetasun auzoan adibidez, Villamonteko kulturetxa daukagu, oraindik Obretan daukaguna, baina kultura hurbiltzeko beste modu bat daukagu hor. Besteak beste erakusketa gela berriztu batekin. Sormen aipatu duzue, daukagu Getxo sortzaileak deialdia, Getxo zena irekia deialdia, proiektu kulturalak bideratu, erakutsi eta produzitu alizateko. Eta muralismoaz hitz egin da, Miren Larrea deialdia, egia da ez dela kolaboratiboa, baina uste dut kultura kalera ateratzeko beste modu bat dela. Komike azoka, liburu azoka, jasa, folka, areto barruetako puntako sinema eta dokumental proiekzioak, antzerkia, zirkoa, musika, elkarten ekintzak, Getxo foto, hau guztia daukagu Getxon, kalean eta antxokietan. Musike barrin, Andres Isasin eta RKN daukagun programazioarekin. Kalitatezko programazioarekin. Getxo kalea eta antxokia da, eta guzti honetan, eta eredu horretan ere, euskarari dagokien lekua eskainiz eta euskarazko produkzioa gure erakarriz. Mostajo jauna, denbora gortu zaizu. Bale, gerorako txiko dut. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Zelaia Andrea. Bai, egia da, auzo batzuetan egon daitekela arriskuan herritarren parte hartze edo herritarrek sortzen zituzten ekimenak, inkluso jaiei begira, jai batzordeak eta holakoak, karo, normal, komunitatea ahultzen danean, auzo horietan bizitza galtzen danean, holako ekimenak ere bai, holako ekimenetan eragina egoten da. Orduan, horri buelta emateko, gu badaukagu gure erantzunkizuna, ez dira herritarrak beraiek bolondrez gainera egiten dutela, egoera horren erantzunleak izango. Aipatu dira gauza pilo bat, egia ezan nahiko posik nago, nik uste dut dara konpertetzen dugula diagnostikoa modu batean edo bestean, argi gelditu da, esan diren hainbat kontu ezberdinekin zentralizazio hori badagoela, egia da kalean egiten direla gauzak, orain ez, aipatu duzu Getxo estenak aretan, baina eske aretan. Iaz aretan izan zen, aurten aretan izango da, eta datorren urtean aretan izango da plaza hori, anfiteatro hori horretarako egin baitzen. Edo kristalesko musika barri horretarako egin zen. Programazio hori ara mugatzeko kontua da kultura ateratzea. Eta badaude bide asko. Posten gaitu jakiteak badagozela aurrera begirako hainbat proiektu eta bide horretan bide lagun izateko aukera egongo da eta hitz egiteko egongo gara prest beti. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai? Mostajo jauna? Bai, labur, hori, aipatzea kontutan hartuko dugula zoen inbertsio aipatu duzu eta bandator ekarpena, baina hori, uste dut, aipatzen duzuen eredua ez dela horren kontrajarria dagoeneko egiten dugunarekin eta horregatik abstenituko garela.
Ze azken finean uste dut, Getxo Estarrok badaukagula eta uste dut harrotasunez esan dezakegula kultura puntan gaudela eta egia dela lanean gaudela, aipatzen duzuen proposamenarekin lotuta auzoetara zabaltzeko dagoeneko lanean gaudela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara, beraz. Aldeko bozkak, Bildukoak ditugu. Kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Beraz, onartua geratzen da mozioa eta 29. puntura pasatuko ginateke Bildu taldearen mozioa Iturribarriko udal partzelan etxebizitza publikoa sustatzeko eta lurzorua ez saltzekoari buruzkoa. Zeinek, Larrakoetxea Andrea. Iturribarrin udalaren jabetzakoa den 503 metro karratuko partzela dago. Udal batzordeetan azaldu denez 8-10 etxebizitza eraikitzeko gaitasuna duena. Hala ere, bertan adierazi da, lurzoruaren ezaugarriengatik ez dela errentagarria sustatzaile pribatuentzat, eta ez dagoela aurreikusita beste administrazio batzuek, hala nola Eusko Jaurlaritzak, esku hartzea. Baina hori ez da arazoa, aukera baizik. Merkatuak eta administrazio handiek interesik ez badute, tokiko administrazio publikoarentzat bestelako aukera bat zabaltzen da. Udal lurzorua oso tresna garrantzitsua da eta funtsezkoa da udalaren jabetzakoa izaten jarraitzea. Beste udalerri batzuetan, hala nola Arrankudiagan, udal lurzoruan etxebizitza kooperatiboko proiektuak bultzatu dira. Tamaina txikiagoko partzeletan ere, formula berritzaile eta publiko komunitarioak erabiliz. Getxon ere, baldintza egokiak ematen dira horrelako proiektu bat garatzeko. Proposamen honekin bestelako etxebizitza eredu bat sortu nahi dugu. Familia eredu tradizional hegemonikoarentzat soilik bideratuta dagoen gaur egungo etxebizitza eskaintza bakar horrekiko bestelako alternatibak eskaintzeko. Komunitarioagoak eta auzokidean arteko harremanak gehiago sustatuko dituenak. Eraikinean, etxebizitzez gain, espazio komun eta partekatuak izatea planteatzen dugu. Hala nola, arraupa garbitzeko gela, jantoki edo egongela komunak, eta barra. Planteatzen duguna zera da, kooperatiba proiektu bat bultzatzea aipatu berri ditugun eraikin irizpideak izango dituena, eta lurzoru hori kooperatibari lagatzea, baina beti publiko mantentzea. Espazio komun eta partekatuak kooperatiban parte hartuko duten pertsonen artean erabakiko dira, eta udala eta kooperatibaren arteko hitzarmenean jasota geratuko da. Horregatik guztiagatik, honakoa eskatzen diogu udalbatza honi. Getxoko udalak erabakitzen du Iturribarriko 503 metro karratuko udal partzela ez saltzea, eta lurzorua etxebizitza kooperatiba proiektu baterako bideratzea. Uste dugu aukera polita irekitzen zaiola Getxoko udalari bestelako etxebizitza eredu bat garatzeko, gizartearen kohesioan lagundu dezakeena eta komunitatearen indartzean sakondu dezakeena. Eraikuntza enpresa batek promozio bat garatzen duenean, azkenean etekin ekonomikoa bilatzen du, eta sola gutxi dio promozio horrek herrian zenolako inpaktua sortzen duen. Udalak garatzen badu aldiz, bai, erabakitzeko gaitasuna dauka eta planifikatzeko gaitasuna eduki dezake eta bideratu nahi duen ereduaren alde egin. Denongatik ezaguna da sistema bortitz batean bizi garela, individualista eta produkzio kapitalistara bideratuta dagoena, eta sistema horri mesede egiteko diseinatuta dago ere gaur egun etxebizitza eredu hau. Produzitu, lan egin eta eratu familia tradizional bat zure etxean isolatuta. Guk mozio honekin bestelako eredu batzuen alde egin nahiko genuke. Bakoitzaren intimitatea beti zainduz eta errespetatuz, baina beste pertsona batzuekin harremantzeko tokiak ere egokituz eraikinean bertan. Proposatzen duguna ez da asmakizun berri bat,
helburu hau bera duten proiektuak existitu egiten dira, cohousing delakoa, etxe bizitza komunitarioak eta bestelako eredu batzuk. Eta egia esan, ideia horietako edozeinen alde egingo genuke, eta bide horretan proposatzen dugu gaur kooperatiba ereduan bideratzeko proiektu hau. Gure ustez ez da soilik etxe bizitzak egitea, bizitzeko beste modu bat sustatzea da, komunitarioagoa, jasangarriagoa eta eskuragarriagoa. Lurzoruari dagokionez, lurzoru honek jada badauka kalifikazio egokia, etxe bizitza publikoak egiteko, beraz, proposamen honekin nahi duguna bultzatu da eredu horretara bideratzea, aprobetxatzea udalak daukan lurra hau, eta bestelako eredu batzuetan pentsatzen hastea. Beste norbaitek? Baitu jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Proposamenaren alde bozkatuko dugu, batez ere bat gatozelako komunitate etxe bizitzaren eredu honekin, cohousing eredu honekin. Baina, ez zaigu zerbait argi geratu. Ez dakit egingarria den. Lursail hau, hain txikia bada, eta interesgarria ez bada, Jaurlaritzarentzat, edo behintzat hori esan ziguten batzordetan. Eusko Jaurlaritzak ere txuela nahi. Eta hori kontutan izan da, etxe bizitza sailak hainbat urte daramatzala udalari eskatzen, lurzorua gaitzeko etxe bizitza babestu egiteko horregaitzik, ez zaigu argi geratu etxe bizitza komunitarioen proiektu bat horregitea bideragarria izango denala ez, zalantza baino ez dut. Logikoa den bezalaxe, arazoa ez dago mozioan, edo Jaurlaritzaren kasuan, lursail honen kasuan arazoa zein da. Idurribarriko plangintzan, lursail bat itxi zen, 500 metro karratukoa, desaprobetxatu egingo da, eta gero zaila izango da horren bideragarritasuna. Momentu horretan, batzordetan hori segaldetu genuen gai hau atera zenean, eta inor ez da ezeren arduraduna. Siempre que hablamos de vivienda, pues decimos lo mismo y... Eta behin eta berriro esango dut. Jada legegintzaldiaren zati handi bat pasada, etxe bizitzarroan ez da zer egin, 3 urte galdu ditugu, eta duela astebete esan zitzaigun, etxe bizitza hutzen erroldarekin hasi direla, baina ikusiko dugu hori noiz bukatzen den. Izan ere, ikusi dugu etxe bizitza hutsa egon badagoela, eta berez, ez gara ondo hasi. Hori ez da egia esan inolako sorpresa. Alderdi Popularrak eta PNVek esan zenuten ez dela herria tentsionatua gurea, eta hori ezinezkoa zen. Edo ezinbestekoa zen hori deklaratzea, eremu tentsionatu izendatuz gero, alokairuaren prezioa mugatzeaz gain, behartu egingo genituzke lurzoruaren jabeak etxe bizitza, alokairuzko etxe bizitza eraikitzera. Alokairu soziala zein bestelakoa. Labur bilduz, eremu tentsionatuari ezetz izan zitzaion, alokairuak luzatzeko dekretuari ezezko hemen zaio baita ere, kontutan izan da dekreturek oinarrizko eskubide bat babesten zuela, eta etxe bizitza hutsaren errolda bidean da kontutan hartuta erroldatze fiktizio horiek ez direla registratu. Esan bezala babestuko dugu proposamen hau, etxe bizitza komunitarioen ereduak gero eta interes handiagoa pizten duelako, familia eta norbanako asko interesatzen ari dira eredu honetan, batzuk ausartzen dira gauzatzera, baina gutxi dira, izan ere zaila da, esfortzu handia eskatzen du,
pertsonalaren partetik, eta horregatik uste dugu udalak lankidetzan aritu behar duela enpresarialak ez diren ekimen hoiekin etxe bizitza komunitarioa sustatzeko eta realitate egiteko Getxon. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Eskerrik asko. Bueno, yo recordar por esto que se está diciendo que Ni gogorarazi behar dut, apoa dela etxebizitza mota batzuk edo besteak baimentzen dituena. Talde sozialista bat dator orain arte etxebizitza sailak egin dituen gidalerroekin eta eredu berri eta irtenbide berritzaile berriak garatzearekin. Azken finean horiek lagunduko digute, orain daukagun arazo larri honi aurre egiten etxebizitza lortzearen arazoari. Izan ere, ekonomia sozial eta solidarioaren ereduari begiratu behar diogu. Eta horretarako espekulazioari lotu gabeko alternatibak planteatu behar dira udalerrian, eta hori egiten ere gara dagoenako. Baina irtenbideak fidagarriak izateko aurretik lan bat egin behar da. Eskuragarri dauden bitartekoak aztertu behar dira, gero irtenbideak garatzeko, eta gainera kolaborazioan ere ibili behar gara. Iturribarriko finkan, hain zuzen, erabilera lagapeneko etxebizitza kooperatiboa proposatu da, baina lurraren beharrak aztertu behar dira, aztertu behar da zer planteatu daitekeenan, eta ados gaude, proposamena interesgarria da, baina uste dut kontsultak egin behar direla, elkarlana behar dela, eta zenbait oinarri ezarri behar direla lehiaketa publiko bat egitiko. Azken fina, lehia librea, gardentasuna, publizitatea eta abar bermatu behar dira. Egia da, ekonomia sozial eta solidarioak honelako proiektuak egitera bultzatze gaituela, etxebizitzaren merkatu espekulatibotik ateratzeko. Eta Eusko Jaurlaritzaren etxebizitza sailetik ere horren alde egin dute apustu, hain zuzen, irailean Donostian 109 etxebizitza bestu emango dira erabilera lagapen araubidean, kolaborazio publiko-pribatuari esker, eta horretarako 14,2 milioi euroko inbertsioa egin da. Erabilera lagapeneko etxebizitza kooperatiboen eredua oso interesgarritzat daukagu, eta esan du Jaurlaritzak eta hainbat eragile sozialek ere, eta horretarako sustatzen ari dira eredu hau, etxebizitza hauen bitartez jabetzatik eta merkantilizaziotik haragoko bizitza ereduak sortu ahal izateko. Honelako sustapen baten inguruko erabaki bat ezin da hartu aurretik esan dudan moduan erabakiak hartzeko prozesu bati heldu gabe eta tartean dauden eragilei erreparatu gabe, bai kolektiboi dagokienez, bai kudeak eta lorari dagokionez. Honelako proiektuak garatu dituzten zerak izan behar dute, entitateak eta esaterako bizitza sarea existitzen da Euskadin eta Nafarroan. Adibidez, honelakoei egin dakizkieke kontsultak honelako eredu ez espekulatiboak garatzeko, baina uste dugu Eusko Jaurlaritzarekin ere egin behar dugula, aritu behar garela elkarlanean. Egia da honelako partzela txikiak agian ez eskila interesatzen, baina interesgarria litzateke haiekin elkarlanean aritzea. Eta etxebizitzaren arazoari irtenbideak bilatu behar dizkiogu, merkatuari erreparatuz noski, baina ageri-agerikoa da gaur egun etxebizitza lortzeko eskubideari egiten itzaiela, eta zerbait premiazkoa da, baina uste dut ari garela lanean, udalean, ari direla lanean Eusko Jaurlaritzan, baina egia da errealitatea askoz aurrerago doala eta gure lana baina aurrerago doala. Ekonomia sozial eta solidarioaren aldeko apustua eta etxebizitza erabilera lagapeneko ereduaren alde egitea interesgarria dela, baina uste dut ezin dela horrela edozein modutan egin, eta aurretik kontsultak egin behar dira uste dut, aurretik lan badagoela uste dut, ikasi egin behar dugu, izan ere proiektu berriak dira, konplexuak dira, eta kooperatiba saretik ikasi beharra daukagu gure udalerriko beharrak koordinatu behar ditugu, eta gainera inbertsioan ere pentsatu behar dugu, izan ere Donostiako 109 etxebizitza horietarako 14 milioi baino gehiago inbertitu behar izan dira, eta hortaz inbertsioa ere handia da. Ez diogu ezetzik esaten proposamenari aztertu beharrekoa iruditen zaigu, eta ondorioz abstenitu egingo gara. Beste norbaitek, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Cuando llevamos toda la mañana hablando del modelo Goiz
osoa daramagu EAJaren kudeak eta txarra hitz egiten, baina honelako gauzez ari gara. Nola da posible udal honetan arratoi aztegi bat sortzea? Azken binean hau arratoi zulo bat da. Horren zelai batzuk zeuden, baserri batzuk, eta bat-batean erabaki zen Iturribarri garatzea, eta baten batek diseinu bat egin zuen, etxe batzuk diseinatu zituen, etxe bizitza babestu batzuk, 3 ez ofizialeko etxe bizitza partzela, hainbat etxe bizitza babestu egingo zituztela saldu zuten, eta artean 9 gune honetan egin behar zirenak, baina nola da posible espazio bat diseinatzean, arratoi zulo bat ustea, izan ere, gainera, arratoi zulo bat izaten jarrituko hau batzordean galdetu genuen, eta esan zitzaigun zera bat zela, udalaren terreno bat, eta esan zitzaigun hor eraikitzearen kostuak, ezin zirela hartu udal honetan. Baina hau da, azken finean EAJaren kudeak eta hainbeste urte eman dituzte kudeatzen, eta hala ere horrelakoak egiten dituzte, eta ez da ezer gertatzen. Antxe utzi dugu iskinatxo bat arratoiak ugal daitezen, eta ez da ezer gertatzen. Negargarria da, benetan negargarria. Baina horrela kudeatzen du EAJak nola utzi zen bisesak beste 2 partzela hartzea etxe bizitza sozialak eraikitzeko, eta hau ez, 3 hartu behar zituen, pako osoa. Baina ez da leku bakarra. Apur bat gorago, hormigoizko zabaldegi bat dago, eta utxik egon da, 10 urtez behintzat, 15 agian parke publiko bat egin behartzenan, Iturribarri eraiki zenean bertan. Aparkaleku gixara erabili da, eta tira, agian pentsatuko duzu ez dela aparkalekurik behar, baina behartzen, eta biztanlek erabiltzen zuten. Eta egia esan oso pozik zeuden, baina 10 urte behar izan dira parke publiko bat egiteko. Tira, hemen arratoi zulo bat utzi baino, hobe izango litzateke agian, hormigoia ustea, horra ertzainaren eraikinaren atzean ere, badago lursail bat ezer egin ez dena, eta ura ere arratoi zulo gutxua da. Hor aparkaleku bat egin liteke, esaterako, udalaren inguruko, udaletxaren inguruko biztanleentzat, baina ez da ezer egiten. Hortaz, kudeak eta txarra izan da. Kooperatiba bakarra da nik ezagutzen duana eta jauregikoa da. Eta ez dut uste merezi duenik. Ez ditugu ezagutzen ez bada epaite egiten dodelako. Orduan, gu abstenitu egin behar dugu, zerbait egin beharra dago honen inguruan, hor behintzat hormigoia jarri beharko dugu, arratoiak hiltzeko, baina esan duen moduan hau azken finean EAJaren estiloa da. Eta espero dugu behin eta betiko udal hau aldatzea, behingoz. Eskerrik asko, beste norbaitek? González Jauna. Yo voy a hablar sobre la moción, no voy a hablar sobre los criaderos. Ni mozioa hitz egingo dut, eta ez arratoi zulo ez. Funtsean sartu aurretik gauza argitu beharra dago. Kooperatiba bat, ez da administrazio publiko bat. Entitate pribatua da. Balio kooperatiboak ditu bai, funtzionamenduan berezkoa, eta baina jarduera ekonomiko bat garatzen duen entitate bada, independentea eta nortasun juridiko propioa daukana sektore edo eremu pribatuan aritzeko. Hortaz, lursail publikoa kooperatiba bati utziz gero, entitate pribatu bati ematen ari zaio. Hor, prezioak mugatu beharko lirateke, adjudikazio pribatua, azalera eskubidea eta abar eman beharko lirateke. Eta hor, gakoa da norena den lurrelsaila barkatu nola garatzen diren etxe bizitzak eta zer araubideren bitartez ustiatzen diren. Eta hor uste du diskurtsoa koherentzia galtzen duela, zuenak Elkarrekin Podemosenak eta Etxe Bildurenak. Izan ere, planteatu den proposamenean, esan da lursaila publikoa dela eta kooperatiba batentzako etxe bizitzak garatzea proposatzen dela. Hau da, planteatzen dute, entitate pribatu batekin elkarlanean eritza lursail publiko batentzat, baina ezberdintasuna da zuek planteatzen duzuenean
berrikuntza deitzen diozuela eta guk egiten dugunean aldiz privatizazioa. Arrankudiaga jarri duzue adibide modura. Azter dezagun Arrankudiagako kasua, dokumentuak aztertu ditugu, udaleko dokumentuak, eta ikusi dugu sustapen pribatu bat dela, kooperatiba araubidean garatua, eta jabetza eskuratu dutela. Galdera honako hau da. Hau politika publikoa da edo privatizazioa? Edo kontua gakoa nork proposatzen duen da? Legedia garbia da. Euskadin kalifikazio permanentea iraunkorra dauka, lehiaren printzipioaren mendean dago, eta etxe bizitza publikoa. Edo nola sustatzen dela ere. Hau da, berdin dio nork eraikitzen duen, hori da kontua. Baina gauza garrantzitsu bat azpimarratu behar da. Kooperatibak berak bere horretan ez du etxe bizitza bat publiko bihurtzen. Ez badago babes publikoko araubiderik, etxe bizitza librea izango litzateke entitate pribatu batek sustatua. Eta etxe bizitza babestua ezin da horretarako erabili noski. Dena den Arrankudiagako kasuan kooperatibari aukera mantzitzaion partzelaren titulartasuna eskuratzeko. Hor dago funtsezko kontraesana. EH Bilduk publikoki lurra lagatzea defendatu du gobernatzen duen leku orotan. Aldiz, beste testuinguru batzuetan tresna hori privatizatzaile iruditzen zaio. Hortaz, kontua ez da eredua baizik eta kontakizuna. Izan ere, interes publikoa ez du proposatzen duenak erabakitzen, baizik eta baldintzek. Hau da, lursail publikoa mantentzea, babes araubidea, instituzioen kontrola eta etxebizitza publikotarako eta babestutarako erabiltzea. Hau da, baldintza ez da etxebizitza eredu baterako baldintzak sortzea, baizik eta eskariari erantzutea. Alokairu soziala, eskuragarria, ordaingarria, etxebizitza librea, zuzkidurazko etxebizitzak eta bar. Etxebizitza politikak integrala izan behar du, eta ez diskurtsoaren arabera kasuan kasukoa. Laketa publikoa antolatu behar da herritarren mesedetarako, eta berme juridiko eta sozial guztiekin, edonork egiten duela ere. Eskerrik asko, beste norbaitek lehendabizi Larragetxe Andereak erantzungo du. Bai, bueno, EAJaren azken esalditik abiatuta, posten gaitu pilo bat, egingo da. Hori da kontua. Lurzoru horrek utziko dio utzik egoteari, garatuko da etxe bizitza publikorako promozioren bat, berdin digu etxe bizitza komunitarioak, cohousing, kolaboratiboak, kooperatibak. Osea, guk hona ekarri duguna izan da eredu zehatz bat, lehen aipatu dugun bezala, beste batzuk ere izan daitezke. Kontua da, aprobetxatzea, lur hori, mugitzea eta egitea. Badaramatza 6 urte inguru utzik. Orduan, zenbat denbora gehiago jarraitu behar dugu itxaroten. Guk ez daukagu beste berririk. Agian zuek jada planifikatuta daukazue, baina informazio horik helarazten ez zaigunez, guk daukagun informazioa da, utzik jarraitzen duela eta utzik egongo dela. Orduan, postuko gara hor zer garatzen bada. Beste aukera batzuk aztertzearekin ados gaude, beste alderdi batzuek esandakoa, esan bezala hau eredu bat zen, eta paradogikoa bada ere, jaurlaritzak egia esan promozio handien gatiko interesa erakusten du, eta horregatik partzela txikietan eta promozio txikiagoak izan daitezkeenak alboratzen ditu. Eta horrela, aukera bat zabaltzen da, egia esan, udalek hor bertan bestelako ekimen batzuk egiteko. Beraz, geratzen gara azkenengo mezu horrekin, asmo bat egongo dela hor, eta jarraipena egingo diogu. Eskerrik asko, beste norbaitek? Benito jauna? Sí, muy brevemente. Oso labur. Nik ez dut mozioa babesteko, beste talde batena delako, baina argipen batzuk egin nahi ditu González jaunaren hitzei buruz. EAJ-ko
bozera maila ere esandakoari buruz. Iruditzen zait interesgarria dela etxebizitza komunitatea sustatzea gure udalerrian. Eredu hau beste leku batzuetan funtzionatzen ari da, eta uste dut beharrezkoa dela, eta uste dut ezin dela bere horretan bere ala baztertu. Baina lagapena ez da privatizazioa, lurrak publikoa izaten jarraituko duelako, eta kale bat gorago egin duzue beste lagapen bat, beste kooperatiba batentzat. Beraz, etxebizitzaz ari gara, eta ez hezkuntzaz, nik uste kasu honetan figura berbera dela. Ez garari privatizazioa defendatzen, ez behintzat gu. Beste norbaitek? Ez? González jauna? Antes de leer un poco de lo que he preparado. Preparatu dudana irakurri aurretik, lagapenaren horretan esku emango dizut, bosteko emango dizut. Beste eztabaida batzuk ditugunerako, ea argudio berbera mantentzen duzun. Ados? Udala lurzoru publikoa herriaren eskura uzteako dago, azken finean hori da bere ardura publikoa, eta horrek ez du esan nahiateak itxi behar zaizkionik beste formula batzu, kontrakoa. Zuzkidurazko etxebizitzak aztertzen ari gara, eta etxebizitza kolaboratiboa, eta APOa, oraindik argitaratzeke dagoena, ikusi duzu guztiok, eta ikusiko zenuten co-housing-a eta co-diren eredu guztiak daudela beharrenean. Etxebizitza kolaboratiboko eredu guztiak hartzen ditu barnean. Baina, eta azaldu egingo dut. Etxebizitza kolaboratiboa, kooperatiba baten bitartez eginez gero, etxebizitza librerako ezarritako lurzoruetan egin behar da. Ezin zaio horrelako lursailetan lurzorua horrelako kooperatibaz pribatuei eman. Beste kontu bat da, etxebizitza babestua eraikitzeko ekimena honelakoekin ordeztea, izan ere ez dago formula bat eta bakarra. Ez dut irakurtzen jarraituko, gauza berri askorik ez duelako esango. Dena den, esan behar dut harritzen nahuela gauza batek, izan ere ezkerreko hiru taldeek hiru taldeak ez direla lurzoru publikoa entitate pribatu bati lagatzearen aurka azaldu. Horregatik, harritu naizela azaldu behar dut. Aldeko bozkak, EH Bildukoak eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Alderdi Popularra eta Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra. Honez beste, 30. puntura pasatuko gineateke. EH Bildu taldearen mozioa hondakinak gutxitzeko, prebenitzeko eta kudeatzeko ordenantza sortzeari buruzkoa. Rodríguez jauna. Bai, hiri-garbitasunari buruzko Getxoko udalonartza ordenantza zaharra da. Zaharra eta oso desfasatua. Hondakinen kudeaketa egokia egitea ezinbestekoa da, eta gaur egungo ordenantzak ez dio errealitate horri erantzuten. Beraz, gero eta agerikoa da gai honekin ordenantza propioa sortu behar dugula Getxon. Kontua ez da nola garbitzen dugun, baizik eta gure gizarteak, Getxostarrok, zer nolako jarrera dugun hondakinen aurrean eta ekonomia zirkularrean aurrean. Hondakinen kudeaketa gu guztion ardura da, ahalik eta hondakin gutxien sortzea, berrerabiltzea eta abar. Eta horregatik errealitate honi behar bezala heltzeko, udalonek hondakinen inguruko ordenantza bat sortu behar dugu. Hiri-garbitasunari buruzko udal ordenantza 1992. Urtean onartu zen, eta 2000. Urtean moldatu azkenengoz. Denbora tarte luze horretan asko aldatu da legedia. Europar Batasunak 2018. Urtean 2018/851 egokitu zuen 2008. Urtean onartutako hondakin inguruko esparru zuzentaraua.
2018 urtean ere Europar Batasunak ekonomia zirkularren paketea onartu zuen, eta 2019 urtean plastikozko hainbat produktu ingurumenean duten eraginaren inguruko zuzentaragoa onartu zuen Europak, 2019/504 erreglamenduan. Hauek dira soilik Europar Batasunak hartutako erabaki batzuk, hondakinen esparruan hainbat erabaki garrantzitsu hartu baitira. Aipatu behar da ere, estatuak 7/2022 hondakinen eta lur kutsatuen legea onartu zuela, zeinak aipatu 2018/851 zuzentaragoaren transposizioa egiten duen, eta 1055/2022 dekretuak abenduaren 27koa zeinak ontzi eta ontzien hondakinei buruzko araubide juridikoa ezartzen duela. Azkenik esan aipatu gabe utzi, Bizkaiko Foru Aldundia 2024ko abenduan onartu zuela tokiko eskumenak diren hondakinen kudeaketa eta prebentzio plangintza. Agerian denez, gauza asko gertatu da, hamarkada hauetan eta gure garbiketa ordenantza zaharkitua dagoela agerian geratu da. Erabiltzen diren termino eta definizioak ere aldatu baitira. Onartu berri diren lege eta arau guztietan, arrakasta lortzeko herritarren partaidetza eta konpromisoa oinarrizko zutabeak dira. Beraz, mozio honen bitartez, hondakinen prebentzio eta kudeaketaren ekonomia zirkularrerako ordenantza egiteko prozesua abian jartzea eskatu nahi dugu. Eragile garrantzitsuen eta batez ere herritarren partaidetzarekin egin behar dena eta hondakinen kudeaketari dagokion garrantzia ematen diona. Horrekin batera, ezin aipatu gabe utzi hondakin tasa. Hau ere egokitu behar da. Europak, estatuak, Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak argi dute. Batetik hondakin tasak eta zarama tasak hondakinen kudeaketak suposatzen duen kostua estali behar du. Bestetik, eta ere garrantzitsuagoa, hondakin edo zarama tasa horien ezaugarria kontuan hartu behar dira. Hau da, hondakin produktoren ardura erdigunean jarri behar da. Nolabait esateko gehien kutsatzen duenak gehiago ordaindu behar du. Edo ikuspegi baikorrago batekin ikusita, birziklatzen duenak hondakinen zorrera gutxitzen duenak eta hondakinen bilketan laguntzen duenak gutxiago ordaindu behar du. Funtsean, EAJak eta PSek 2018 urtean EH Bildurekin adostu zutena eta bete ez dutena. Bukatzeko, gomendagarria ikusten dugu udalak hondakina gutxitzeko eta prebenitzeko kudeaketa plangintza zuzentzailea egitea. Hau guztia ere parte hartzaile batean egin beharko da. Kontuan hartuta, Europak ezarritako helburuak izan ere 2030 urterako udalak hainbat urratzen eman beharko ditu norabide horretan, eta horretarako inbertsioak egin beharko ditu ezinbestean. Beraz, honako akordio proposamenak luzatzen dizkiogu osoko bilkura honi. Udal gobernu taldea hondakina gutxitzeko, prebenitzeko eta kudeatzeko ekonomia zirkularreak ordenantzea egiten hasiko da. Horretarako prozesu parte hartzailea egingo du eta ordenantza 2026 abenduaren 31an onartuta egotea izan beharko da helburua. Udal gobernu taldeak zarama biltzeko, garraiatzeko eta tratatzatzeko tasaren egokitze prozesua abiatuko du. Egokitze prozesuan era parte hartzailean egingo da eta egun indarrean dauden legeak ezartzen eta gomendatzen dutenari egokituko dira. Helburua da tasa berria 2026ko irailerako onartuta egotea. Udal gobernu taldea, udal hondakinak gutxitzeko, prebenitzeko eta kudeaketa plangintza zuzentzailea egiten hasiko da. Herritarren gizarte eragileen eta alderdi politikoen parte hartzearekin, plangintza hau 2026ko abenduaren 30erako beranduenez onartu beharko da eta bere indarraldia gutxienez 2030ko abenduaren 31 arte luzatuko da. Bueno, lo primero que tengo que pedir es disculpas. Lehenik eta behin barkamena eskatu behar dut. Izan ere mozioetatik abstenitzeko zenbait argudio ikusita, ez ditugu egin hemen esandako proiektu tekniko batzuk, ez dago 50 orrialdeko zelarik, alderdi teknikorik, eta baizik eta urtebeteko eperako mozioa da. Genuen bere momentuan eta mozio onartu zen. Eta mozioa onartu zen, baina 2025ko urtarrietik ona gudakigunez ezer gutxi eginda. Desde luego legeak eskatzen duena ez da egin, adibidez. Tasen gaia eguneratu gabe dago. Eta legea oso garbi da,
oso garbi hitz egiten du, ezartzen duenean 2025ko apirilaren 10 tasen egitura aldatzeko. Tasak, estali edo tasen bidez ordaindu behar baita hondakinen kudeaketa osoak suposatzen duen udal gastua. Hay que financiar, como decía antes el Partido Popular. Finantzatu egin behar da. Alderdi Popularrak esaten zuen moduan egindako gastuak finantzatu egin behar dira. Eta legeak esaten du hondakinaren kudeaketa osoa tasen bitartez ordaindu behar dela. Entonces, ya sé que somos un poco pesados con lo de que no gestionemos. Badakit astunak garela, esaten dugunean ez duzuela ondo kudeatzen, baina uste dugu urtebete legea bete gabe ibiltzea gaizki kudeatze dela. Agian gure kontuak izango dira, baina hala uste dugu. Mozio honekin eskatzen duguna, gogoratu nahi dugu hori. Gogoratu nahi dugu egiteko dauden gauza guztiak, gogoratu nahi dugu egiten ez diren gauza guztiak, eta onartzen dugu gauza batzuk egin direla. Onartzen dugu dendekin eta tabernekin prozesu berri batzuk abian jarri direla. Onartzen dugu getxogertuk edo garbigertuk badaukala arrakasta bat eta ideia ona dala. Baina aldi berean onartzen dugu beste hainbat gauza ez direla behar bezala garatu. Eta hori da eskatzen duguna. Udal honetan, Sarama tasa erabat defizita sortzen du, erabat. Eta legeak ez du hori albidetzen. Legeak behartzen gaitu, Sarama tasa hori egokitzera. Eta esan bezala, udal honetan, hondakinen ordenantza oso zaharra da. 26 urte dauka azken eguneraketa. 30 urte baino gehiago dauzka ordenantza bera. Eta ordenantza horretan baita ere sartu behar dira, gure ustez, gauzak ondo egiten dituzten herritarrei hobariak. Birziklatzen duena gutxiago ordaindu behar du. Baina eske igual birziklatzen ez duenak ere gehiago ordaindu beharko du. Ze azken finean, udalak ez du diru berdina ordaintzen, marroitik ateratzen den errefusa tratatzeagatik edo grisatik ateratzen den errefusa tratatzeagatik. Beraz, gauza bat edo udalari gastu gehiago eragiten dionak ordain dezala gehiago. Baina kontua ez da gastuen kontua, baizik eta batez ere ingurugiroaren kontua eta guk sortzen dugun Sarama eta guk sortzen dugun Saramarekiko daukagun ardura. Beraz, mozio honen asmoa da gogoratzea duela urte talau hilabete onartu zen mozio bat, eta duela urte talau hilabete agindu zeniguten hondakinen tasa berriarekin martxan jarriko zaretela, deituko zenutela, y aquí yo mirando si estoy pagando al teléfono no porque no me llegan llamadas, pero aquí no llaman. Eta ez dakit jendea deikari den, eta ez zaizkian telefonora heltzen, baina nik ez daukat deirik. Eta egin dezazu da, ze legeak horretarako daude. Legea daude betetxeko soilik batzuk eta beste batzuk egin dezaketen nahi dutena. Hori da batzutan zalantzan sartzen zaizkiguna, ez da? Beraz, gauza gehiagorik ez. Hacer la ordenanza de residuos que tenemos que hacer. Egin behar dugun, hondakinen ordenantza egin behar dugu. Bakoitzak bilaitzala nahi dituen argudioak. Ez duzue gustuko gure mozioa, ez duzue alde bozkatuko Bildu garelako, dena delakoa, baina argudio batzuk erori egiten dira, bere kabuz. Partaidetza plana ez dugu egin, ez, honek ere ez. Honek ere ez du egin. Plan hauek ez daude egin, noski. Se le ha terminado el tiempo. Bukatuko dut, egin dezagun, eta jaramon egin dio zaiogun proposamen honi. Beste norbaitek. Benito jauna. Sí, gracias, señora. Eskerrik asko, alkate Andrea. Le reconozco que usted ha dado en el clavo. Rodríguez jauna, bete-betean eman duzu. Finantzaketarazoa dagoenez hondakin biltiketarekin dena turismoak ordainduko du. Argi dago ezin dugula egon helburu on bat lortzearen aurka, hau da, hondakinen kudeaketa egokia, horretarako ordenantza bat proposatzea,
tasa eguneratzea eta hori dana zuzentzea, ondo dago, ados gaude, proposamenarekin ados gaude, duela urtebete ere, ados izan ginen. Baina, badago gai txiki bat, epeak, iraila proposatu duzue tasa eguneratzeko eta abendua ordenantza sortzeko, baina egungo abia puntua aintzat hartua. Ze ondoko arazoa horixe da, orain arte, ez da egon abia punturik, ez da bat ere aurreratu, ez da ezer aurreratu gai hauetan. Orduan, abia puntua aintzat hartuta, hau da, huts hori, epeak, laburregiak dira. Egon beharko ginateke tasa dagoeneko egunean egon beharko litzateke edo gaia behintzat oso aurreratuta, baina ez da hori egoera. Eta zehazki tasaren eguneratzeari laster heldu beharko genioke, araudiak ala ezartzen duelako, ez? Bete nahi badugu kutsatzen duenak ordaintzen duen printzipioarekin, hori. Eta gero tasak ere aldakorra izan beharko luke sortzen den hondakin kopuruaren arabera. Gure inguruko udala gainera hau egiten ari dira dagoeneko. Zergatik azpimarratu dut epea lehen? Hain zuzen ez delako lan erraza tasa egokitzea, eskakizun, legezko eskakizun horri, eta hobeto azalduko dut. Inguruan egin den tasen eguneratze gehienak, bentzandik ezagutzen ditudanak, dira eguneratze kaskarrak, ez da gai erraza, irtenbide zaila dauka kontu honek. Hau da, nola neurtu etxebizitza bakoitzak sortzen duen hondakin kopurua, edo nola neurtu etxebizitza bakoitzak birziklatzen duena. Horrain bat bide hartu dira, alde batetik aldiak zenbatzeko, edukiontzia zabaltzen den aldiak zenbatzeak, horrek trapak egiteko aukera asko ematen du, txartelarekin markatu dezakezu eta joan zaitezke eta horrek zenbatzen du, bai, birziklatu duzula. Gero, baskula du, edukiontzi ez ere hitz egiten du, baina hori garestia da, konplexua da. Para lograr el objetivo del reciclaje, tener que generar una infraestructura tan cara, pues no... Orduan, ez dakit justifikatuta dagoen. Horrelako azpiegitura garestia jartzea. Orduan ez da, erraza beste udal batzuek ezarri dituzten tasak alde batera utzi dute zer usten den edukiontzian eta zenbat aldiz irekitzen den, eta etxebizitzaren tamainaren araberako tasak jarri dituzte edo negozio motaren araberakoak edo etxebizitza unitatea osatzen duten pertsona kopuruaren araberakoak, baino zergatik seme-alabadun familia batek gehiago ordaindu behar du, seme-alabarik ez duen bate baino gehiago edo bakarrik bizi duen baten baino gehiago. Zergatik ontziratu gabeko elikagaiak sartzen dituen denda batek ordaindu behar du supermerkatu batek bezain beste, ontziratutako janaria saltzen duen denda batek bezain beste. Gai horiek, azken eredu horrek ez ditu aintzat hartzen kasuistika kasu horiek. Orduan ez da erraza erantzun bat izatea jakiteko nola eguneratu tasa hori, baina ondo aztertu beharko litzateken prozesua da. Eta beti aintzat hartuta bizilagunen iritzia. Hondakinen foroa jarriko dut orain bai gainean, ez da, astuta dugu guztiok, baina funtzionatzeari utzi zion edo hala nahi izan zuten, bertan bera segi ustea, baina nire ustez oso tresna interesgarria zen partaidetza asko tresna interesgarria. Beraz, martxan jarri behar dugu, getxoko hondakinak bereizteko helburuak ezarretakotik oso urruti daude eta Europako zuzentarauek ezarretakoetatik oso urruti, 2025an 145an egon behar ginen eta ez gaude gertu ere. Beraz, urgentzia heldu behar diegu gai horiek. Díaz Andrea. Eskerrik asko, yo creo que todos los grupos.
Muchas gracias, eskerrik asko. Talde guztiak ados gaude, guztiok uste dugu hondakin kontuan, aurrera egiten jarraitu behar dugula, eta ekonomia zirkularraren printzipioetara hurbildu behar dugula, eta horretan ari gara. Ez ditugu gauza lortzen nahi dugun abiadura, baina abiadura hau da ahal duguna, eta onartu behar dugu getxo beste udal asko baino hobeto dabilela hondakinen kudeaketan. Gure planta oso garrantzitsua da eta esatea ez dugula ezer egiten ez da justua. Azken urteetan araudiak aldatu egin dira, aldaketa garrantzitsuak izan dira, tokiko administrazioen betebeharra da gure tresnak errealitate horretara egokitzea eta gogora dezagun indarreko legedia edozen udalontenantzaren gainetik dagoela, baina ez du esan nahi udala arau aldaketen bazter dagoenik, eta ez duenik lege esparrua bete nahi, horrelari gara lanean, gauzak azkar egiten ez direnean, izaten da normalean ez direlako errazak, gogoeta eta lana eskatzen dutelako. Ezin dira egin edo zein modutan beste bostera mailak esan duen bezala. Eta ez da bakarrik tasa bat, mozio honek hainbat gai atarat jartzen ditu mai gainean. Araudiaren egutegiari dagokionez, udalak egutegi bat dauka, eguneratu egiten ditu, plangintzara egokitzen ditu, irizpide teknikoak, politikoak eta juridikoak baliatuta, eta lehentasunak horren arabera esartzen ditu, ezin ditugu arau aldaketa guztiak kolpetik egin, eta ezin ditugu prozesu konplexuak aldi berean kudeatu. Beti egin behar dira, beharrezko txostenak eta izapideak. Eguneratu behar dela arautegia bai, baina modu ordenatuan egin behar da, eta lege esparruak baldintzatu egiten du udalaren jarduna. Mozio honek esaten du hainbat gauza aldi berean jarri behar direla martxan, ekonomia zirkularra, hondakinen tratamendua, plan gidari bat egitea, 3 prozesu desberdin dira, trinkoak, implikazio desberdinak dituzte, eta implikazio handiak gainera, eta gainera nahi dute hau guztia 2026an egitea, eta iruditzen zait ez dela helburu errealista bat, eta esan ditut arrazoiak, eta horrexegatik egingo dugu aurka, ez? Bai gaude ados, aurrera egin behar dugu gure ordenantzen egokitzapenean, baina ibilbide horri itxi bat esartzen du, ez du errespetatzen udalaren plangintza, eta tira horregatik egingo dugu kontra. Beste norbaitek, Andrea jauna. Gracias, alcaldesa. Bueno, yo no creo que... Eskerrik asko, alkate, Andrea. Ez dut uste Bildu ekarpenik egiteko moduan denik hondakin gaian. El acuerdo para la gestión del contrato de basura de 2013. Esa, 2013an egin zuten esku hartzeak, 1.500.000 euro gehiago jartea eskatu zigun getxostarrei, beraz, ez dira eredu, ez dira adibide. Eta ez zaigu bat ere kostako ezetz bozkatzea proposamen honi erabat aurka gaude, ze 130, 40, igo dezake zaborbilketaren tasa. Oso pozik gaude gobernu taldearekin eginiko hartutako erabakiaz, horren aurka egiteko iaz, eta ezetz tasa igoera hau ez dute merezi bizilagunak eta aurka bozkatuko du. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, la moción parte de un diagnóstico que no se corresponde con la realidad de Getxo. Hemen partekatutako diagnostikoa ez da torbat Getxoren egoerarekin, esan duzue ordenantza zarkituta dagoela eta ez dugula aurrera egin, baina errealitatea oso bestelakoa da. Bai, urteak ditu ordenantza honek, baina eraginkorra izan da. Eta horri esker eta urte hauetako lanari esker Getxok nabarmen egin du aurrera beste udalerri batzuekin alderatuta eta lerrokatuta dago Europako zuzentarauekin. Ez gaude zuri-zurian, aurrera egin dugu prozesuan. Legegintzaldi hauetan udal honek egin du benetan hondakin sistema bat eraldatzen duena planifikatu, inbertitu, probatu eta benetako irtenbideak ezarri. Ez ditugu kanpoko ereduak kopiatu, gure eredu, berezko eredua eraiki dugu, Getxori edo Getxora egokituta eredu hori martxan da.
errefuxiaren biolehorketa eta organikoak kudeatzeko sistema adibide argia dira. Horri esker volumena txikitzen da, eraginkortasuna hobetzen da eta irmo egiten dugu aurrera ezarritako helburuetarantz. Eta hori guztia egin dugu ordenantza berri bat onartu baino lehen. Getxon argi baitugu lehenengo eredua eraikitzen dela eta gero arautu egiten dela bermeekin eta ez alderantziz. Benetako erronka ez da arau gehiago egitea eta zerga eztabaida gehiago sortzea, oinarririk gabe. Helburua da jatorrizko bereizketa hori hobetzea. Hor egiten dira egiazko aldaketak gainera, plangintza badago 2017tik, ibilbide horri bat du udal honek. Eta horretan oinarritu dira hartutako erabaki guztiak. Ez da hutsetik astea, baizik eta lan serioa eta denboran iraunduena horri eustea. Baditugu zirriborro teknikoak eta beharrezko prozedura jarraituko dugu jendaurreko esposizioarekin eta partaidatzarekin. Tasarekin gauza bera, horiek ezin dira itxuen erabaki, eredu trinkorik gabe eta horixe da eskatzen duena EH Bilduk mozio honetan. Tasak basbesten dira zorroztasunez datuekin eta horregatik mozio honek ez dio Getxoren errealitateari erantzuten eta erantzukizunez jokatuta guk kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko, beste norbaitek? Rodríguez jauna. Vamos a utilizar algunos datos. Datu batzuk emango ditugu orduan. El año pasado, Iaz, 2025, 2025ean, Getxoko udalak hondakina biltzeko eta jasotzeko 7 milioietik gora ordaindu zituen. Hori aurrekontu likidazioan onartuta dago. Eta hondakin tasengatik 4.679.976 euro jaso zituen. 2 milioiko desfase bat. Ia 3 milioiko desfasea. Agian, Andrade jaunak usten du eta igotzen ez denez, Getxotik kanpoko norbaitek ordaintzen duela, baina egia da guk guztiok ordaintzen dugula. Birziklatu ala ez. Baina bada gehiago. Iaz, udalak aurreikusita zuen hondakinak saltzearen bitartez, kartoia, papera, metalak, aurreikusita zeukan 1.263.607 euro jasotzea. Zenbat bildu zuen? 250 euro, ez 250.000. 250 orduan zerbait ez da bilondo. Orain esaten digute planifikatu egin behar dugula, baina planifikatu behar bada, ez? Egin 2023an, egin duzue plan bat 2023an ez dituela legezko epeak. Betetzen ze epea sartzen duen legea 2022koa da, eta epea 2025an jartzen du, eta legintzaldi hau 2023ko maiatzan hasi zen. Ze plangintza egin duzu, ez zaretela gai izan legea betetzeko. Eta gero ematen du hemen okurrentziak ditugula. Andrade jaunak aterakoa behin eta berrez aipatzen du, oso tematuta dago, joan zaitez von der Leyenekin hitz egitera, Europako proposamen bat da. Hor, baduzu ez, Europako Alderdi Popularraren gaia da, beraz hor barruan zerbait duzu hitz egiteko. Gero, Podemos, bai, konplexua da, epeak pasa berritugu, baina udalon arazoa da, eperik gabe ezin dela ezer egin, eta epeek behintzat horizonte batez hartzen dute. Zantziguten oain duela urte bete, ari zirela ordenantza honetan lanean, baina nik ez du lanik ikusi. Eta noski konplexua da, zaila da, baina hau ez da hutsetik azten, hau eginda dagoen lege batetik abiatzen da, estatu mailako lege bat, Europako zuzentarau bat ekartzen duena gure araudira, hainbat lege daude, Europar lege daude horratzean. Orduan esan, 1982ko ordenantza bat ona dela, terminoak ere bat ez datozenean egia esan ez da, badauka hor, bere koska. Baina guri gustatu ala ez gustatu ordenantza hori edo lege hau, lege bat da, eta legeak behartu egiten ditu udalak, eta behartzen ditu
Ez ditu behartzen hobekuntza jakin batzuk izatera edo onura batzuk izatera birziklatzeagatik, baizik eta birziklatzeko seinale egoki batzuk edo. Baina bai behartzen du tasak zerbitzuaren kostua estaltzera. Eta urtebete daramagu hori egin gabe, eta aldea da guztion artean ordaintzen dugula eta bestea da bakoitzak ordaintzen duela sortzen duenaren arabera. Eta legea ez betetzea ez zaigu egoki iruditzen. Estamos haciendo cosas sobre la improvisación. Orduan, esate improvisatzen ari garela, ez da, egia esan aurpegi gogorra izan behar da. Beste norbaitek? Ocio Anderea. Esto es muy sencillo. Hau oso simplea da. Hondakinak kudeatzen direnean eredurik gabe eta planifikaziorik gabe ondorioak iristen dira, baditugu adibideak oso hurbilekoak. Eta gainera EH Bilduren aldetik sekulako inkoherentzia politikoa eragiten du, ez? Ze mozio hau ekarri digu honera, baina Lehartiboiko mankomunitatean ikusten ari gara tasak igotzen dituela benetako hobekuntzari gabe eta atzerapenekin, eta Rodríguez jauna, zuri esatea gustatzen zaigun zuen bezala, hau ez da serioa. Eta zaila da onartzea lesioak benetan zuzeneko erantzukizuna duen lekuan ondo kudeatzen ari ez den norbaiten gandik. Hemen behar duguna da zorrotz kudeatzea, eta udal honek urteak daramatza hori egiten. Eredu propio bat eraikitzen, eskopiatua, benetako frogetan oinarritatuko eredu bat, eta emaitzak ematen ari dela horregatik ez dugu tasarik edo ordenantzarik onartuko daturik gabe. Erabaki garrantzitsuak ez dira presaka hartzen, ez da emaitza politikoak bilatzen. Herritarrengan pentsatzen hartzen dira. Erronka gaur ez da tasak igotzea, ez da arau gehiago sortzea, da hobetzea jatorrizko bereizketa hori. Eta hori lortzeko sistema sendotu behar da. Horregatik guztiagatik mozio honek ez ditu irtenbideak ematen, baizik eta presa eta zarata. Eta getxo kontrakoa behar du, zurrastasuna eta erabakiak. Helburu ez da zigortzea, baizik eta implikatzea, ez improvisatzea, baizik eta gauzak ondo egitea. Bozketara pasatuko gara beraz, aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Horrez beste, 31. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa, Azkorri babesteari buruzkoa. Sí, procedo a leer la moción. El plan de legislatura 2020... Irakurri egingo dut. 2023-2027 legegintzaldiko planaren helburuetako bat da aizkorri getxoko aktibo natural gisa zaintzea. Zoritxarrez, getxon berdeguneak eta naturguneak gero eta gutxiago dira irigintza jarduerengatik, eta horrek aizkorri hondartzak eta haren kostaldeko inguruneak duen inguruen balio handiarekin batera, helburu horrek berebiziko garrantzia du. Hala ere, legegintzaldi osoan ez da helburu horretarako ekimen garrantzitsurik aurtu. Aurreko apoak aizkorren urbanizagarritzat jotako lurzoruen desklasifikazioa izan ezik. Are gehiago, epaibidez azkorriko biribilguneak kendu behar izan denean, gobernu taldeak lardaskeria bat erabilu berriro egiteko asmoarekin. Lurzoru urbanizagarri horietan azkorriko hondartzaren parean gaur egun fangaloka izenez ezagutzen den txiringito bat jolas eta kirol eremuarekin irekitzeko baimena eman zen 2016an. Alkatetzaren probidentzia bidez. Baimen horren oinarria izan zen lurzoreak urbanizagarritzat eta entxitate txikiko bizitegi mistotza zailkatuta zeudela apon. Eta urbanizatzeko jarduketa programa garatu ezenez eta plan partziala onartu ezenez, haietan baimendu ahal izan zen lurzoruari eta irigintzari buruzko 2/2006 legearen 32-36 artikuluen behin-behineko erabilera. Hala ere, adierazi den bezala lurzoruen kalifikazioa apo berriarekin urbaniza ezin bihurtuko da, eta beraz, lizentziaren baldintzak desagertu egingo dira eta udalak eskatu beharko du instalazioak erabiltzeari usteko eta eraitzi eta muntatzeko zentzu horretan eta kalte ordein jasoteko eskubiderik gabe. Gobernu batzordeak 2016an onartutako behin-behineko erabilerarako akordioan jasotzen den bezala.
10 urtez martxan egon ondoren, establezimendu hori irekitzeak izango dituen inpaktuak objektiboki aztertzeko moduan gaude. Inguruko trafikoak nabarmen egin zuen okerrera eta Bizkaibusekin liskar bat sortu zen, legez kanpokotza jotako biribilgune bat eta urteetako auziak. Udalak erregulaziorik eta kontrolik ez zuen autokopuru handiaren ondorioz, herritarrak neurriak hartzeko antolatu ziren. Gainera, 2016ko eta 2019ko bitxosten tekniko daude establezimendu horrek ingurunean eta fauna basatian eragindako inpaktu ez ohartarazteko. Txosten horiek zerikusi txikia dute esialdiko, kiroleko, eta kulturako erabilerekin eta ostalaritzako jarduretza hutsa da besterik gabe. Horiek dira aipuak, txostenen aipuak. Horregatik, Getxoko udaleko osoko bilkurari erabakik proposamena hauek aurkezten dizkiogu. Bat, Getxoko udalbatza gobernu taldeari eskatzen dio ebazpena eman dezala instalazioen erabilera eteteko, eraisteko eta desmuntatzeko kalte ordainik gabe. Fangalokak okupatutako lurzoruen sailkapen berria indarrean sartu bezain laster. Bi, Getxoko udalbatza gobernu taldeari eskatzen dio udaleko teknikari eskatzeko lege oinarri eta jarraibide batzuk idatz ditzatela. Azkorriko babes plan bat eta plan horrekin bat datorren figura juridiko bat eztabaidatu idatzi eta onartzeko. Orain, mozioaren defentsa egingo dut, udalbatza honetan, ez gaurkoan, baizik eta espazio honetan, sarri maiz hitz egin dugu apoaz eta azkorriko ingurunearen besaz. Eta inda horrela, apoaz hitz egiten dugun guztietan, zinegotziak, irintzaia disiplinako zinegotziak beti plana goraipatzeko parrafo bat eskaintzen duela, baina iritsi da unea hitzetatik ekintzetara pasatzeko esan bezala, legegintzaldiko planak esartzen du azkorri babestu behar dela, eta apoak desailkatu egiten ditu edo desailkatuko ditu argitaratzen denean azkorriko lurzoru urbanizagarriak haiek babesteko asmo hori da askotan aipatu digutena, baina gero buruari esaten diogun lehenengo galdera da deserosoa izan daiteke, baina erreala da hor dago, orduan zer egiten du ostalaritzako lokal batek ingurunen natural baten erdian babestu nahi badugu eta parean baldin badauka Bizkaiko oberen kontserbatoriko hondartza bat, ez errez, gehiago edo gutxiago gustatuko zaigute establezimendua, agian sarri joango gara edo ez gara inoiz joango, baina erantzuna da ingurunen natural batean ez duela ez zer egiten ostalaritzako lokal horrek. Bai, atsegina da terraza batean eseritza bazkaltzeko, zerbait hartzeko, itsasoari begira, baina zorionez gure udalerrian baditugu halako beste espazio batzuk, gauza hori bera egiteko. Ereaga daukagu, Arregunaga daukagu, Usategiko lokala ere hor dago, orain erabiltzen ez dena, baina badira lekuak, xiringiteak, jatetxeak jartzeko. Inolako inpakturik izan gabe ingurunen naturalean. Babestu beharrako ingurune batean. Bestalde, denboraz jardun izan genu, gatazka guztiak aurreztuko genituzkeen, zirkulazioarekin lotuta, establezimenduak ingurunean, arazo asko sortu baititu adibidez, Bizkaibusekin duen liskarra eta biribilgune legezkanpoko biribilgunearena. Batzordean nahiko ambiguak izan zineten establezimenduaren etorkizunari buruz galdetzean, horregatik nahi dugu udalbatzak aurka egitea. Balizko berritze, lizentziaren berritzeari, baldin eta berrikuntza hori, eta nik zalantzak ditu legezkoa balitz. Nahi dugu hori eta gobernu taldea konpromiso hartzeko, emakidaren konpromisoan hartutakoa. Bigarren puntua, mozioaren bigarren puntua da, askotan esan bezala, da desailkatze azkorriko lurra, eta hori ez da, eta hori da ez urbanizagarri bihurtzea eta ez babestea. Orain, lanari ekin behar diogu, hori babesteko, eta nola babestuko dugu? Azteko plan bat egin behar da, eta plan horrek dena, ertz guztiak hartuko ditu barnean. Zer da babes plan bat? Bada diagnostiko bat egitea,
helburu batzuk ezartzea, helburu estrategikoak, eta proposamenak egitea, eta araudi bat ezartzea mugikortasunaren, hondakinen eta uraren kudeaketaren arloan, baita berdeguneak babesteko, aniztasuna babesteko, dena askorriri begira. Eta hau azpimarratu nahi dut. Hau da, araudi bat ezarri behar da, ze babes plan bat ez du zertan izan aholkularitza enpresa bati enkargatutako dokumento bat, ez? Planak benetan markatu behar du arautegi argi bat eta eraginkorra ofizioz jarduteko ekimena eta legezko babes figura bat, ez? Hondartzarentzat eta inguruarentzat. Esan bezala, ingurune natural gutxi ditugu, bolueda bat, askorri da beste bat, balio ekologiko handiena dutena gaur egun, hor sartu genezake mimenaga, berreskuratzen lana egingo bagenu, baina ez dugu egin nahi momentuz. Beraz, espazio hauek, askorri bezalako espazio hauek, udalaren helburua, bete beharra da haiek babestea, bete dezaten orain betetzen duten funtzioa, herritarrei begira, espazio horretan kirola egitea, aire zabalea, paseatzea, deskonektatzea, naturarekin konektatzea, eta hori beharrezkoa dela erakusteko, nahikoa da bertara joatea, eguzki ateratzen denean, eta ikustea zen jende biltzen den. Hor, oso garrantzitsua da, hori bestea, eta buru belarri sartzea lan horrekin. Díaz Anderea. Eskerrik asko. Bueno, primeramente vamos a decir que creemos que es importante. Esango dugu garrantzitsua dela gogoratzea askorriren babes beharra, ez dela erretorikoa, konpromiso politiko bat da. Argi dago, legintzaldiko akordioan jasota dago, legintzaldiko planera eraman da, gobernuan gauden alderdi guztiok hartutako konpromisoa da, eta hor dago. Zentzu horretan, legintzaldi honetan egin den lehen jarduketa, funtsezkoa, izan da, zuzen, lurzoruen desklasifikazioa. Apo berria onartuta. Ez gara ari neurri txiki batez hitz egiten, baizik eta egiturazko erabaki batez garapen eredua aldatzen duena eta indartu egiten duena espazio horren babesa naturgune gisa. Harrigarria egiten zaigu Elkarrekin Podemoseko ordezkariaren interbentzio honetan garrantzia kentzea horri, ez? Ze horri esker babestu ahal izan da sakonago helburua. Batez ere gainera gaur hau planteatu duenak ez zuen babestu esparru hori. Ez dugu ulertzen esatea lurzorua desailkatzea ez dela babestea. Fangalokari dagokionez, uste dugu beharrezkoa dela gai horri ikuspegi konplexuago batetik begiratzea, ez? Mozioa baino. Argi dago azken urteetan ezarri egin dela, jarduera hori ezarretaz zegoen. Hor, topalekua da, dinamizazioa, udalerriko gizarte realitatearen zati da, eta gainera, bere ekarpena egiten du, baina aldi berean esan beharra dugu espedientea berrikusi ostean, ikusi degula, badirela txosten teknikoak inpaktu handiak edo garrantzitsuak mai gaineratzen dituztenak. Bai ingurumenari begira, bai jarduerari dagokionez. Gainera, aintzat hartu behar dugu, argitaratzeke dagoen apoak aldaketa handi bat sartzen badu ere lurzoruen sailkapenean, oraindik ez dituela bere eraginak erabat zabaldu. Horregatik zuhurtziaz jokatu behar dugu, azterketa tekniko osatu bat egin behar da dagokionean. Lurzoruaren legeko artikulu ez hitz egin dezagu, prozedura sinpletzeaz, baina horrek ez du kentzen motivazio baten beharra, eta hori udal teknikariek egin behar dute. Ulertzen dugu ez gaudela erraz konpondu daiteken egoera baten aurrean, ez da automatismoen bidez, baizik eta analisi zorrotzago, osatuago eta eguneratuago bat behar duela, aintzat hartuta
ara guztiak eta faktore guztiak. Hau da, arauak zorrotz jarraitu behar ditugu eta txostenai erreparatzen badiegu, zalantzak ditugu. Horrexegatik uste dugu erabaki hauek interes orokorretik abiatuta hartu behar direla. Eta hori dago beti, interes partikularraren gainetik, izan barritugu irizpide tekniko sendoak, eta aintzat hartu behar dugu, udalerri osoa beraz, naiz eta ados gauden gaiari heltzeko beharrean, ez gaude ados planteamenduarekin, eta horregatik abstentziora joko dugu. Eskerrik asko, beste norbaitek? Barañano jauna? Bai, egunon. Lehenik eta behin, garrantzitsua da eztabaida honen benetako ardatza kokatzea. Hemen ez gaude jarduera pribatu baten inguruko balorazio isolatu bat egiten, baizik eta udalaren erabaki politikoen eta kudeaketaren ondorioak aztertzen. Izan ere, gaur egun Askorri inguruan bizi den egoera ez da kasualitatea. Ez da egun batetik bestera sortu. Udala berak hartu zituen erabakien ondorio zuzena da. Izan ere, Fangalokaren jarduera 2006ko ekainaren 7an alkatetzaren erabaki baten bidez baimendu zen. Hau da, erabaki politiko bat izan zen, eta ez prozedura tekniko sendo eta oso baten ondorio zuzena. Handik 3 egunera, ekainaren 10ean, udaleko ingurumen teknikariak txostena egin zuen, eta bertan jasotzen zen Askorriko ingurunea biodibertsitatearen ikuspegitik nahiko eremu sentikorraz dela. Hau da, ez gara edozein lekusari, balio natural handiko gune baten aurrean gaude, arreta eta babes berezia eskatzen duena. Datu honek bi ondorio argi uzten ditu. Alde batetik, udal gobernuak ez zuen halako erabaki baten aurretik beharrezko berme tekniko guztiekin jokatu. Bestetik, behin, ohartarazpen tekniko hori eginda, ez da ikusten neurri zuzentzailerik edo egokitzapenik hartu denik ondorengo urteetan. Beraz, arazo ez da soilik hasierako baimena, baizik eta nola hartu zen eta nola kudeatu den ondoren. Gainera, baimen hori, behin-behineko erabilera baimen bat zen, lurzoruaren egoera jakin bati lotua. Hau da, hasieratik bertatik, argi zegoen egoera hori ez zela iraunkorra eta baldintzak aldatuz gero amaitu behar zela. Eta hor dago gaurko gakoa. Lurzoru horiek ez urbanizagarri izatera pasatzear daude eta horrek zuzenean uzten du oinarri juridikorik gabe gaur egungo jarduera. Ez da interpretazio politiko bat, 2006ko akordioak bera jasotzen du, zer egin behar den kasu horretan, jarduera etetea, instalazioak eraistea eta inolako kalte ordainik ez ematea. Beraz, mozio honek ez du planteamendu berririk asmatzen, udalari dagokian ardura betearaztea eskatzen du. Gainera, ezin dugu ahaztu urte hauetan guztietan gertatutakoa, Askorri inguruan egon diren arazoak, trafikoa, aparkalekuen kaosa, Bizkaibusen zerbitzuan sortutako zailtasunak ez direla behar bezala kudeatu, eta horrek berriro ere erakusten du plangintza eta kudeaketa publikoaren gabezia egon dela. Horren aurrean, ezin da beste alde batera begiratu. Mozio honen lehenengo puntuak legea betearaztea eta egoera juridiko berrira egokitzea eskatzen du. Bigarren puntuak berriz, ezinbesteko urratsa planteatzen du, Aizkorriko babes plan integral bat eta figura juridiko egoki bat garatzea. Hain zuzen, ere bere balio ekologiko eta ingurumen sentsibilitatearekin bat datorrena. Labur bilduz, erabakia aurretiazko berme tekniko nahikorik gabe hartu zen. Ondorengo ohartarazpenak ez dira behar bezala integratu, eta gaur egun baldintza juridikoek jarduera amaitzera behartzen dute. Horren aurrean, arduraz jokatu behar da, legea bete, ingurune sentikor bat babestu eta etorkizunerako oinarri sendoak ezarri. Horregaitik guztiagatik mozio honen aldeko botoa emango diogu. Eskerrik asko. Andrea jauna. Eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, mozio honi Askorri babesteko mozioa deitzea eta beren beregi enpresari pribatu bat kritikatzeko erabiltzea
Simplista iruditzen zait. Parece que todos los problemas Badirudi, del establecimiento en aquel lugar del conocido. Aizkorriko arazo guztia fangalokati datozela, bere garaian legea betetzen bazuen arren. Que lo que pasa fuera Adirazi beharra dugu fangalokatik kanpo gertatzen dena udal honen ardurakoa dela. Udaltzaingoarena, ertzaintzarena edo dena delakoa. Ez fangalokarena. el problema con la rotonda, el problema con Bizkaibus, son todos problemas generados por una mala gestión. Gainerako arazo guztiak kudaketa txarraren ondorio dira. La hostelería, el Azcorri tiene muchísimos problemas y por eso Aizkorri hainbat arazo daude eta horregatik guk 2021 garren urtean osoko bilkuren aretona ekarri genuen Aizkorri babesteko plan berezi bat. Izan ere, hemen ez da Aizkorri babestea hitz egiten, ez da preservazioa hitz egiten eta guk 2021eko mozio hartan bai. Lehenik eta behin zer egin behar da, oinezkoentzako bideak, bidegorriak, goienetze inguruan batez ere. Bizilagunek beren beregi erabiltzeko, txirrindulariek erabiltzeko ondartza araño, inongo arazorik gabe. Proposatzen genuen baita, Bizkaibu zerbitzua indartzea, zerbitzu publiko hori izateko ondartzetararaino, el famoso microbús del que ya hemos hablado hace eta mikrobus hori ere aipatzen genuen, ezta, herribusarena, Aizkorriraino iritsiko zena. Bueno, ikusiko dugu hauteskunde aurretik hori martxan. Planteatu genuen baita ere, Aizkorri babestearen parte dela, lehengo telefonikako eraikina erostea. Bertan dago, hilda. Eta, jabetza pribatukoa den arren, esan genuen aparkaleku bat egiteko erabalzitekela. también tienen derecho a ir en vehículo privado. Incluye eso la implantación de la OTA en la zona de Azcorri para que Eta Aizkorri inguruko OTA zerbitzua ere hortxe dago. Azken finean toki guztiek OTA izan dezaten. Andramariko kiroldegia seinalestatzearen nahi dugu. Bertan aparkatzeko partzelak markatuta geratuko lirateke, bertara Andramarira iristen den pertsonek ikusteko zenbat aparkaleku geratzen diren eta horrela erabakiko dute hondartzaraino hurbiltzen diren edo ez. volverá para atrás. Incluye la preservación de Azcorri y la instalación de aseos públicos, que la gente no... Komun publikoak hartzea ere eskatu genuen, Aizkorrin. Entonces, y eso pasa a diario, por el Paseo de la Galea pasa a diario en Azcorri. Eta hau etengabe gertatzen da, ez dago komun publikorik. Honek barne hartzen du, baita ere autokarabanentzako aparkalekua eraikitzea, lehengo kuartel militarrean. Turismo jasangarria sustatzeko gure udalerrian. Ezinbestekoa da. Gure udalerrian eskatu dute autokarabanistek eta ezinbestekoa da, hori da gainera tokirik egokiena. Bestalde garbiketa zerbitzua indartu behar dugu, oso defizitarioa delako Andramari osoan. Bertan porkeria guztia pilatzen da eta inok ez du batzen. Mozioak esaten duen bezalaze, legeriarekin betetzeko neurri haue guztiak hartu behar dira eta esan dugu lehen ere, ez da, APOan ebaluazio hau honesten denean ikusi beharko dugu legalki toki hori itxi behar den edo ez. Bestela ezingo dugu ezer esan, baina momentu hori iristen denean ikusiko dugu itxita mantendu behar dugun edo irekita edo zer. Eskerrik asko. Eskerrik asko. González jauna. Una vez más. Bueno, beste behin, Elkarrekin Podemosek ekarri digu mozio bat, ingurumenaren ingurukoa, baina kontraesankorra da politikoki. Orain hain zuzen ere, Aizkorriren defendatzaile modura agertu dira planaren aurka bozkatu ostean. Eta argi gogoratu beharra dugu, Aizkorri babesteko eta inguru guztia 1.000 metro karratu babesteko plana da APOa. Aporrek lurzoru urbanizagarri bihurtzen du, hartzen du, landalur bihurtzen du eta horrela babestuta geratzen da. Zorroztasunez jarduteko. Ese era el momento político decisivo, noviembre del 25, y ahí estaba la verdadera herramienta de protección. Hori zezen babes tresna hasieratik eta zuek ezezko boto eman zenioten eta horregati dator hau berandu eta gaizki. Hirigintzako tresna bat ukatu ostean. Oportunista da zuen jarduera.
Apoa Getxok hamarkadetan izan duen hirigintza tresnarik onena da. Aizkorri babesteko ez daukagu keinu isolatuak egiterik edo jarduera konkretu bat. Araudiak, segurtasun juridikoa eta horrelakoak behar ditugu. Eta hori da nire ustez zuek ukatu zenuten apoak egiten duena. Mozio honetan gainera berriro zentratzen zarete fangalokan eta politikoki oso zanguratsua da. Aizkorrirentzako estrategia bat eskaini ordez edo paisaiaren inguruko ikuspegi bat eskaini ordez berriro ere zuen jokaera erakusten duelako. Ez dugu ingurumen babeseko elementu bat, establezimendu baten aurkako kausa bihurtuko. Udalak legearen arabera jarduten du bere bermeekin, espedienteekin, eta ez automatismoekin edo horrelako gauzekin. Gure eredua argia da. Aizkorri babestea, paisaia, eta ondo egitea. Orekaz, eta babesarekin bateragarriak diren ekintza bultzatu, ingurua zainduta eta antolatuta egon dadin horrela jasotzen delako apoaren berrikuspenean. Izan ere, babestea ez da debekatzea, edo eremu bat hilda guztea. Esan bezala, babestea ondo antolatzea da horretarako proposatu genuen apoa. Bestalde, eztabaida juridikoa eman zen jada apoaren eztabaidan. Bertan askotariko balioak aipatu ziren. Eta babes erregimenak ere bai. Kontrako bozka ematea orain ez da koherentea, guztiz kontrakoa. Bere garaian babestu zenuten zerbait eskatzea baizik. Guk aizkorri babestu nahi dugu eta horregaitik onetsi genuen apoa. Horregatik, uste dugu udal jarduera legezkotasunean oinarritu behar dela txosten teknikoetan, eta lurraldearen ikuspegi orekatuan. Beraz, aizkorrirako ez dugu bestelakorik behar. Aizkorrirako apo aplikatu behar dugu. Eta horretan bai egongo gara doz. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbait gehiago? Benito jauna. Sí, gracias. Yo le devuelvo la pelota al portavoz del partido. Berriro ere EAJ-ko bozeramaileari esango diot zerbait. Zuk aizkorriren defendatzailetza duzu zure burua, baina zuk zeuk ere kontra bozkatu zenuen. Elkarrekin Podemosetik emendakin bat aurkeztu genuen. Apoaren baitan, babes osorako plan bat proposatzen genuen aizkorrirako. Eta zuk ere kontra bozkatu zenuen 2025ko azaroan. Eta aurreko nespenetan. Beraz, orain ez esan pak osoa bozkatzagatik, aizkorriren kontra bozkatu dugunik. Izan ere, aizkorrik inoz izan duen mehatxurik handiena izan zen zuen apoa. 2001koa. Izan ere, urbanizagarri bihurtzen zuen lurrosoa dena etxeak. Eta hori bai izan zen zuen kontua, edo zure alderdiarena. Eta indarrean sartuko den apoan planteatzen den desklasifikazioa jada egina zegoen. Urbanistikoki ez ginelako ere mori garatzen ari, izan ere lurzoroaren legeari esker ezinezkoa da. Eta horregatik guztiagatik, litigioetan sartu gara eta zenbat milioi kostatzen zaizkigun horrek. Baina zure alderdiaren kontua izan zen. Cosa exclusivamente suya. Zure kontua. Lehenengo puntua, fangalokaren jarduera azkentzea automatismoa da. Egia da, lurzoruaren erabilera legeak markatutako aldaketagatik gertatzen den zerbait dela, eta jarduera horri baimendu zenean gauza bat erabaki zela. Orain egiten dena da automatismo gutxi bat aplikatu. Ez modu simplistan, espedientea astea eskatzen duelako, baina jarduera horrek aurrera egin ez duenean, utzi behar da eta desmontatu behar da. Eta guk zer nahi dugu lortu mozio honekin. Ohiko inpas hoiek ekidin nahi ditugu, esaten digutenan, hasiko gara espedientearekin,
Dilataciones habituales. Ohiko dilatazio hoietara, ohituta gaude gobernu talde honekin. Azkenean denboran luzatzen dira legeak markatutakoa ez betetzeko. Izan ere, jada esan digute espazioan bizikidetza ezinbestekoa dela, espazio naturalean jarduerarekin batera bizi behar dela, batzordeetan ere esan ziguten, erabilera direna direla, beraz guk hori ekidin nahi dugu, ezta? Oraindik hasita, oraindik jakin nahi dugu, araudiaren arabera, nola jardun behar dugun. Eta zoritzarrez desklasifikazioan ez da babesa barne hartzen. Desklasifikazioan zer daukagu orain? Golfa kakabotatzen itsasora. Legez kontrako obrak. Izugarrizko txabolak. Abandonatutako eraikinak. Bizkai biziren estazio bat bidegorririk gabe. Trafikoa berrikusi gabe. Plan integral guztiaren ondorio hori litzateke gertatuko. Beste norbaitek? Ez? Beraz, bai, González jauna? Yo no me erijo en protector de nada, Ni ez naiz ezeren defendatzaia, Y que ha liderado la elaboración de un plan, pero... Ni bozera maielanetan aritu naiz, baina ez naiz Kapitan Amerika. Vale, el plan de 2001... Bale, 2001ko plana, EAJ-PNV-rena, bai, baina talde batek edo beste eman zion babesa, aktaretan ikusi bestela. Zuk, aipatutakoa bestalde prozedura administratiboaren parte da. Bertan fangaloka jarraitzeko edo aldatzeko edo izteko edo dena delakorako. Landa eremu urbaniza ezina delako. Prozedura hau garantista da eta legeak ezarritako egiten ari gara. Beraz, bermeak ditugu hemen, gauzak legearen arabera egiten dira. Eta hori ze eska desaiokegu administrazio bati. Administrazio eskatu behar dugu bermeak errespetatzeko, legezko bermeak, besterik gabe. Bozketara pasatuko gara beraz, aldeko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu, kontrakoak Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak Elkarrekin, PS Euskadiko Ezkerra eta Alderdi Popularrekoak ditugu. Alde, abstentzioa. Honekin, 32. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa Andramari Kulturgela bat irekitzeari buruzkoa. Sí, procedo a leer la moción. Bai, mozioa irakurriko dut. Azken hamarkadetan Andramari auzoa bizia eta bertako jarduna galtzen joan da. Auzo horrek hirigintza garapenarengatik izan duen biztanleria hazkunda gora bera, 9.500 pertsona inguru bizi dira gaur egun auzoten arabera. Errealitatea da gaur egun zerbitzu publikoen gabezia larria dagoela auzotarrentzat, batez ere bizitza komunitario eta auzoko kaletako jarduera indartzeko balio dezaketena, kulturalak alegia. Garai batean benta inguruak auzo bizitza biltzen zuen denda tabernekin, baina gehiena desagertu egin diraia da. Familia bakarreko etxe bizitzen eta urbanizazio itzien irigintza ereduak ere ez du batere laguntzen bizitza komunitarioa sortzen. Zalantzari gabe, bentaren irekiera, Bentarano Elkarteko voluntario dinamizatu eta kudeatutako espazio soziokultural gisa, inflexio puntu bat izan da deskribatutako dinamika horretan, auzoari gero eta espazio eta agenda kultural oparoagoa eskainiz. Hala ere, uste dugu hori indartu egin behar dela auzoan udaletako zerbitzu soziokultural eta publiko berriak zabalduz. Liburutegi bat, bizilagunentzako erabileran hitzeko aretoak, tailer eta ikastaroen eskaintza, haurrentzako liburutegi ludoteka bat, erakusketa areto bat, hoie guztiak izan litezke auzoarentzako ekimen interesgarrienetako batzuk epe laburrera begira. Horrela herritarrentzako zerbitzuak deszentralizatzearen alde egingo dugu. Funtsezkoa baita getxo bezalako udalerri batentzat, non auzoek garrantzia handia duten. Gainera, bizitza komunitarioa bultzatuz auzo bihotzak dizenekoak berreskuratzen lagunduko dugu. Hau da, bizitza komunitarioaren eta auzo jardueraren zentraltasun eta erakarpen eremuak.
Horregatik guztiagatik, Getxoko udaleko osoko bilkurari erabaki proposamen hau helarazten diogu. Bat, Getxoko udalak planifikatuko du Andramarin kulturgela bat irekitzea, liburutegi zerbitzuak, herritarrentzako erabileran hitzeko aretoak, haurrentzako liburutegi ludoteka eta Andramarin erakusketa areto edo gune bat eskaintzeko. Gainera, auzoko adin guztietako jarduera tailer eta ikastoraren eskaintza hobetuko du. Getxoko udalak bigarrenik Bendaranoari bere beharretan laguntzen jarraituko du auzoko jarduera soziokulturala dinamizatzen jarraitzeko. Bueno, defentsara pasako naiz. Aste honetan bertan, eman digute azterlan baten laburpen exekutiboa, EHUk egin du, udalak eskatuta, eta Andramariko dinamizazio komertzialari buruzkoa da. Uste dut, txosten horretako ondorioak oso esanguratsua direla, gaurko eztabaidarako. Izan ere, txosten horrean erakusten da argi eta garbi errealitatea zein den. Honako audio hitzez hitz. Dentsitate basuko auzoa da eta familia bakarreko etxe bizitza daude eremu gehienetan. Hala, dependentzia handia dago ibilgailu pribatuarekiko eta analisiak erakusten du limitazio komertzialak egiturazkoak direla. Era berean, biztanleriaren sartzaren inguruko txostenak dio ezinbestekoa izango dela lurraldaren ongizaterako neurriak hartzea eta gehitzen da kiroldegia, benta eta ilesa betalako espazioa garrantzitsuak izan daitezkela topagune bezala. Behar bada, detaile gehiago eman ditut ondorioen inguruan, baina oso esanguratsuak dira mozio hau babesteko. Zer esaten digut hemen? Balde batetik, EAJ bultzatu duen hirigintza eredua desastre bat izan dela, auzoetako bizitza soziokomunitarioari dagokionez, eta horri buelta emateko aukera bakarra da Andramariren kasuan ekipamendu publiko gehiago eskaintzea. Eta horri buelta eman behar diogu hainbat arinen ikusita biztanleria sartzen ari dela. Hain zuzen ere, auzoaren garapen urbanistiko augorapera, Andramarin gero eta bizitza gutxiago dago. Eta hori auzotarrek esan digute. Lehen bizitza gehiago zegoen, ostalaritza gehiago zegoen, denda kioskoa, orain Santiren taberna, iapaindegia eta benta bakarri daude, eta punto. Eta polikiroldegian albaitariaren denda eta ambulategia, eta listo. La venta está gestionada por personas voluntarias. Voluntarioek kudeatzen dute eta esan bezala, inflexio puntua izan da, baina orain lan handiago egiten ari dira, eragin handiago dute, baina gehiago behar du auzoak. Gehiago behar du liburuak mailegatzeko zerbitzuaz gain. Eta polikiroldegiaz beraz gain, badakigulako zein egoeratan dauden, eta mantentze lana behar ditu. O como poco una renovación. ¿Cómo logramos revertir esto? Nola eman buelta honi? Actividades culturales son una buena forma de lograr kultur ekipamenduak oso modu ona dira. De encuentro y de tránsito, ¿no? Topaketa gune gehiago gaitzeko. Los corazones de barrio, pues hain zuzen ere auzoko bihotzak sortzeko eta Andramariko hori bultzatu behar du. Horretarako zer proposatzen dugu ba, kultur areto bat. Uste dugu gutxieneko zerbitzu batzuk eskain daitezkela, liburutegia txikia izango da, baina behintzat espazio hori gotea, erabileran hitzeko gela, aurrentzako ludoteka eta erakusketa eremua. Eta beti bezala, ikastaroak eta abar eskain daitezke arlo desberdinetatik. Orain polikiroldegietan gerartzen dira zenbait zerbitzu edo kulturgeletan, Romon eta Algortan. Esan bezala, horrela, topaketa gune bat eskainiko diogu auzoari, bizitza komunitario betuko dugu, zerbitzuak baita ere, eta dezentralizazioaren alde egingo dugu kultur ekipamenduen kasuan. Ezinbestekoa bai da, udalerri osoarentzat. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Jerago Andrea. Eskerrik asko, Alkate Andrea. El ámbito de Andramari
Andramari ingurua hirigintza garapenerako eremu klabea da Getxon, eta hain zuzen ere etxe bizitza berri asko egingo dira, eta ehuneko handi batean etxe bizitza publikoa izango da. APOA da proposatzen den ekipamendu mota albidetuko duena. Hain zuzen ere, tresna hori gabe ezin da hau bezalako jarduketarik planteatu. APOA honetzi eta indarrean sartzen denean zer egin beharko dugu? Definitutako eredua gauzatu, aurreikusitako jarduketak egikarituz eta zuzkidura berriak eginez, inguru hori hasten doan bitartean. Bien bitartean, Bentaranoa bezalako ekimenak, bizilagunek martxan jarriak lagungarriak dira ingurua bizi berritzeko eta egungo beharrizanei erantzuteko. Gainera, guk uste dugu hau bezalako jarduketerako inbertsio handia behar dela eta lehentasunak finkatu behar direla, eta beraz, erabakiak hartzeko esparru egokia behar dugu, plangintza eta programazio ekonomikorako tresna. Eta ez ekimen puntual bat, mozio honetan planteatzen den bezalaze. Horregatik uste dugu, momentu honetan, ez dugula modua isolatuan jardun behar. Hala, behar bezala dimentsionatu behar ditugu behar izanak, eta horregatik ez dugu mozio hau babestuko, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Zelai Andrea. Eskerrik asko. Lehenik eta behin urtaldetik mozio hau babestuko dugula horretu nahi dugu, eta babestuko dugu ez bakarrik planteatzen duen arazoa erreala delako, baizik eta gu geuk ere duela hilabete batzuk norabide berean proposamen bat ekarri genuelako osoko bilkura honetara, ez? Izan ere, eztabaida hau ez da berria, aspalditik ari gara esaten Getxon badugula arazo estruktural bat, gaur bertan horren inguruan ere bai, ez? Eztabaidatzen egon gara, zerbitzu publikoen banaketa desorekatu bat baitago, ez? Eta hori berezik nabaria da, adibidez, Andramari, edo Zubieta bezalako auzoetan. Ez da onargarria, herriko erdigunetik aldentzen garen enean, herritarrek dituzten zerbitzuak gutxitzea. Horrek praktikan kategoria ezberdineko getxostarrak sortzen baititu, ez? Eta administrazio publiko baten helburua justo kontrakoa izan beharko litzateke. Aukera eta zerbitzu berdinak bermatzea. Berdin bizizaren auzoa, berdin momentua, ez? Eskuide batzuk, minimoiek zerbitzuak bermatzea. Horregatik gaur hemen aurkezten den mozioa norabide egokian doala uste dugu, proposatzen dena. Kultura gela bat, liburutegia, espazio polivalenteak, ludoteka, badator guk aurretik egindako planteamenduarekin, eta hori positiboa da, diagnosia partekatua delako. Baina hori esan da ere, uste dugu eztabaida hau pixka bat harago eraman behar dela. Zeren arazoa ez da bakarrik kultura eskaintza falta dela. Arazoa da herritar askok sentitzen dutela udala urrun dagoela eta zerbitzu publikoak ez daudela euren eguneroko bizitzetatik gertu. Horregatik gaurko mozioari ekarpen moduan, ideia bat azpimarratu nahi dugu, espazio hau ez dadila ulertu soilik zerbitzu moduan, baizik eta auzoko bizitza aktibatzeko tresna moduan, horrek esan nahi du auzokideekin batera pentsatzea, erabilera anitzak ahalbidetzea eta eguneroko bizitza sortzea, ez? Ez horiek jarduera puntualak bermatzea eta alde nahinean herritar horiek, auzokide horiek behar dituzten zerbitzuak eman ala izatea, ez? Testuinguru horretan ezinbestekoa da Bentaranoak egiten duen lana aitortzea, haiek erakutsi dute posible dela auzoan bizitza sortzea, gainera baliabide gutxirekin eta borondate handiarekin, baina beste alde batetik horrek agerian uzten du hutsune bat badagoela, ezin da auzo baten bizitasuna voluntariotzaren bizkar utzi. Udalak ezin du beren erantzukizuna delegatu. Horregatik mozioaren bigarren puntua egokia iruditzen zaigu. Baina argi izan nahi dugu, gaur egun jasotzen duten laguntza ez da nahikoa.
Udalak apostu sendoagoa egin behar du, baliabideekin, egonkortasunarekin eta ikuspegi estrategiko batekin. Azken batean, Getxo bezalako udalerri batean, auzoek ez dute periferia izan behar. Auzoak izan behar dira erdugune txikiak eta horretarako ezinbestekoa da politika publiko koherente bat. Zerbitzuak auzoetara eramatea, kultura kaletara ateratzea eta bizitza komunitarioa indartzea. Eskerrik asko. Egiluz Andrea. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes de nuevo. Eskerrik asko, alkate Andrea, alderdi popularrak baliotsu du aurkeztutako mozioa oso garrantzitsua delako komunitateko bizitza eta auzoko bizitza indartzea. Bat gatoz, auzoaren diagnostikoarekin, bat gatoz, ez daudela nahikoa espazio honetarako guztirako, baina uste dugu gainera udal ekipamenduak eta zerbitzuak dezentralizatu behar direla auzoen beharrei hobeto erantzuteko. Dena dela uste dugu planteatutako proposamena gehiago zehaztu behar dela eta hiriplagintzan hobeto txertatu behar dela. Hau da, uste dugu edonolako ekipamendu soziokulturalak zuzkidurako espazioetan txertatu behar direla eta horiek hirigintza planetan aurreikusita daude. Dena den, Andramarin aztertu egin behar dago hori guztia. Eta uste dugu gainera zehatzago definitu behar direla hainbat alderdi. Esaterako ekipamendua zehazkin non egongo den, ze tamaina izango duen, ze kudeak eta ereduri jarraituko dion, eta nola koordinatuko den dagoeneko badauden ekipamenduekin, teilakatzeak eta bikoizteak ez gertatzeko. Gainera, uste dugu ezinbestekoa dela horrelako ekimenetan herritarrek era aktiboan parte hartzea, zertarako eta hiriaren auzoaren beharrak hobeto identifikatzeko eta benetako eskaria ikusteko. Hortaz, Alderdi Popularraren taldeak abstentzioa joko du eta berretxiko du etorkizunean hobeto definitutako proposamena garatzeko konpromisoa duela eta udal plangintzarekin batago datoazenak zertarako, Andramariko behar kulturalei eta sozialei erantzuteko azken finean. Ostajo jauna. Egunon berriz ere, eta eskerrik asko Benito jauna zure taldearen mozioagatik. Argi eta labur egiten saiatuko naiz, ze itxartzen denborean ez nago oso fin. Lehen aipatu dozu legegintzaldiaren azken urtean gaudela, eta horrelako, eta kakotxen artean ulertu proiektu izarrekin etortzea, legealdi amaieran guri udaltalde bezala ezaigu egokia iruditzen. Planteatzen duzun azpiegitura guk ez dugulako Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerrarekin adostuta dugun programan, eta beraz, legegintzaldi honetan ezin izango dugulako aurrera eraman. Horrelako azpiegitura bat, lehen aipatu den bezala, horrelako azpiegitura bat gauzatzea, ez da egun batetik bestera egiteko gauza, planifikazioarekin egiten da, eraikin edo espazio egokia definitu beharko genuke, kalkulu ekonomikoak, inguruan jasoko diren aldaketa kontuan hartu, egiten duguna obsoleto geratu ez da edin, eta gero finantzak eta behar du. Positiboa izan daiteke zalantza barik eta zentzu horretan zabal ikusten dizkiogu ateak etorkizunean burutzeko eta eskertzen dizugu proposamena, baina guk eseskoa bozkatuko dugu, ez interes faltagatik, baizik eta herritarren hartutako konpromisoarekiko koherentziagatik eta legegintzaldiko planean jasota ez dugulako baizik, eta ez beste edozargatik. Eta, edozelan aipatu nahiko nuke, auzo baten bizitza kulturala ez dela soilik eraikin batera mugatzen, aurreko mozioan ere aipatu dugun bezala, aipatu dut auzoka proiektua lehen, Malakate izango duena ekintzen erregunetako bat, eta, harakatuko dugu zelako erantzuna jasotzen duen burutzen dugunean. Eta, aipatu ditzazkegu ere, udalak, diruz laguntzen edo sustatu izan dituen zenbait ekintza, baita elkarten laguntzarekin edo elkarten ekimenez egiten direnak eta udalak laguntzen dituenak, ez?
aipatu dozu mozioaren bigarren partean Bentaranoa elkartea, eta bat nator egiten duten lana aitortzearekin. Dakizuen bezala, udalak lagatutako, konbeniopean lagatutako eraikin batean daude, eta ez hori bakarrik, baizik eta kulturako ohiko diru laguntzetara aurkezten dira bebai, eta diruz lagunduta daude. Eta ez Bentaraz, noa soilik, baditugu ere itsasargiak egiten dituen ekintza zabal guztia, San Juan Suba, Aurren Alardea, Inauteriak, Paellak, Jaialdi, Antxaibak, Santageda, Krosa, Mendirtera, Kolentxera eta abar, zein San Isidroetako jai batzordeak berak ere egiten duen lana. Zeintzuei gure eskerrona eta implikazioa ere eskertu nahi diegun. Badauzkagu ere, aipatu dituzun udal liburu kutxak, Andramarin, liburuen lagapenerako, eta, lehen aipatu dudana, espero dugu, etorkizunean proiektu gehiago garatu alizatea, auzoka proiektuaren eskutik, Malakate plazak ere bizitza gehiago, daukana baino bizitza gehiago izatea lortzen dugun, hori bai da, nik uste dut, auzoko elkargune nagusia. Eta jarraituko dugu Bentaranoa laguntzen, baina beste herriko eragilekin egiten dugun bezala, eta ditugun udal deialdi eta prozedurei jarraiki. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Benito jauna, bigarren buelta. Hombre, no quisiera pensar que de aquí a final de la... Ez nuke pentsatu nahiko legegintzaldi bukaerera arte ezin dugula moziorik aurkeztu, elektoralista izango den beldurrez. Dena den ez dago arazorik, ez da? Oraintxe lizitatu duzue mesedetako parkineko proiektuaren diseinua, hori hemendik urte betera lizitatuko duzue, legegintzaldi bukaerako. Nik uste, aparkaleku bat zenbait hilabetetan egin baiteke, kultur areto bat ere bai, ez da? Gaur aurkeztu dugu proposamen hau, gaur delako osoko bilkura, eta eskari hau ez delako berria, dagoeneko hainbatetan mahai gaineratu dugu, guk behintzat. Programa electoral de las elecciones, pero que más importante... Hauteskundetako programatik mahai gainean dago, baina... Tira, erabat, bolo-bolo dabilen behar bat da. Alderdi Popularrak eta Alderdi Sozialistak hau apoarekin lotu duzue, esan duzue egingo diren garapenekin planifikatu behar dela, eta ni ez nago ados inondik inora ere. Uste dut Andramariko biztanleek uste baldin badute, apoko sektore guztiak garatu behar direla, gero udalak kulturetxea plantea dezan hau esan da, betirako zain geldituko dira, ezta? Eta horrez gain, ez nago ados Andramariko gune hau, izpide dugun hiri hau, eta egingo diren garapen horiena ez delako hain hurbilekoak. Ez dut uste horrek esan nahi duenik ez direla osagarriak, eta nik uste zerbitzu eskaintza bere iztu bat behar dela. Zalantzai gabe, zenbat eta gehiago itxaron, eta zenbat eta denbora gehiago eman auzi honi heldu gabe, eta noski, konplexua da, espazio bilatu behar dira, osorik pentsatu behar da, eta mozioan ez du sartu, baina Andramariko kiroldegia ere aintzat hartu beharra dago, falta duelako mantentze lana eta eguneratzea, eta bar, eta hori guztia auzelako zerbitzua da noski, baina uste dugu kulturetxe bat oso premiazkoa dela auzoan. Bat natorre Bilduko bozera mailearekin benta lan ona egiten ari da noski, baina ezin da auzoaren dinamizazio kultural guztia sektore pribatuaren bizkar utzi. Are gutxiago voluntarioen elkarte baten bizkar. Agian etorkizunean jende gutxiago gongo da, edo baliteke kulturek jarduera gutxiago egin alizatea, eta uste dut udalako ragon behar duela eskaintza publiko egokia, eskaintzeko kulturaren jardueren alorrean. Ez, Mostajo jauna. Yo por aclarar. Nik argitu nahi dut zenbait, nik ez dut elektoralismo hitza aipatu ere egin.
esan nahi dudana da, eta are gehiago, esango nuke elektoralismoz zu aritu zarela. Lehenik esan duzu badaukagula hautagaia, eta orain esan duzu ezin dela proiektu izarrik aurkeztu. Tira, bai, hautagai bat daukagu, badakizue bi buruko zera bat garela, alderdi bat, eta azken finean orain alderdiari da hautagaitza prestatzen, eta gu hemen lanean ari gara. Ez dute esan proiektu eta ekimen berririk aurkeztu ezin denik, baizik eta guk plangintzan dauzkagun ekimenen arabera lan egiten dugula. Eta orain ez dugu kulturetxe berririk planifikatu Ander Maria Auzorako. Horrek ez du esan nahi, etorkizunean garatu ezin dugunik. Dena den, beste gauza eta aipatu ez duzuna, plan orokorra da. Izan ere, ari esker ekipamendu publikoak egin ahalko ditugu, bai kulturarako noski, bai beste zenbait konturako. Bentaranoarako, bai bentaranoari dagokionez, bat nator, eta uste dut merezi duela haien lana aitortzea. Honez beste mozioen, bozketara pasatu behar gara, barkatu. Aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak, kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honez beste, amaiera ematen diogun mozioen atalei eta galde eskaeren atalera pasatzen gara, ez dakit galde eskaerari badagoen, ez? Beraz, atala honi ere amaitutzat ematen diogu. Herritarren atalera pasa aurretik, betiko moduan 10 minutuko etenalditxo bat egingo dugu eta ekingo diogu herritarrei. Zenbat pertsonak parte hartuko duzue? Denak gai desberdinekin edo denak gai berdinarekin? Galdera da, jakiteko bakarrik. Las personas que vais a participar... Hemen parte hartuko duzuen... Parte hartuko duzuenak gai desberdina izango duzue edo gai berdina? Jardineria, árboles... Lora zaintza eta zuhaitzak... Sí, pero bueno, es jardinería y árboles. Bai, baina lora zaintza eta zuhaitzak dira, bai. Segurtasuna... Rampas de Salsidu. Salsiduko arrapalak. Y Puerto Viejo. Eta Porto Zaharra. Vale, pues hacemos un pequeño Konforme. descanso, entre 10 minutos aproximadamente. Atxeden txiki bat hartuko dugu, 10 minutu ingurukoa, eta gero gara zuekin guztiokin.
Bueno, a ber, berandu da eta jarraipen emango diogu udal batzarrari, mesedez. Veamos. Yo creo que la señora de Salsidu... Nik uste Salsiduri buruz hitz egin behar duena hasiko dela, hasieratik egon dela eta uste dut bera merezi duela. Hasieratik egon baita hemen. El micrófono, ¿no? Sí, sí está. Vale. Tiene 5 minutos y 2 de réplica. 5 minutu dituzu eta 2 erantzuteko. Oso azkar bukatuko dut. Delia Alameda izena dut, Salsidu 36 atarian bizi naiz. Lehenengo gauza, hainbat erreklamazio egin ditut herrian dituzuen bulegoetan. Ez dirudi bat ere iritsi zaizuenik. Eta gaur hona etorri naiz hemen aurkezteko. Eta esan didate hemen ez dutela jasotzen erreklamaziorik ados. Ez dakit aurrekoak bidean galdu diren, zaborretara bota dituzten... Tira, gai bat hori. Ez dakit jasoko didaten edo ez bulegora natorrenean. Bigarren gaia, zenbat denbora daramagu Salsiduko arrapalak ez dabiltzala. 2 urte? Aurrekontua onartu berri zaudete, ezta? Ni egon naiz hizketan konpontzen dutenekin, Madrildik datozen horiekin, eta esan diote, ez gu edozein unetan etor gaitezke eta konpon dezakegu, baina itxuraz ez zegoen aurrekonturik. Galdera, ba aldago aurrekonturik, hobeto esan da, aurrekontua dago altzipresetarako, kanposantuan zuhaitzak jartzeko, loretarako eta abarretarako, eta aldiz ez dago jendearen ongizaterako. Nire bizilagun bat, 3. pisuan bizi dena, eta badaukagu igogailua, baina 93 urte ditu eta ezin du inora joan. Bidezabalera joateko, hau da bere ambulatoriora, taxi bat eskatu behar du. Zergatik? Lehen arapalarekin moldatzen zen, igotzen zuen eta gero ordekan ibiltzen zen, baina orain ez da biltzan ez, eta ez dakigunez noiz ibiliko diren, etxean dago. Eta pentsa gurpildun aulkiak, haurtxoen orgak, eta nik ez dut ulertzen. Ze lehentasun dauzkazuen loreak, eta eta beste gauza bat ikusi dut. Esietatik behera badirudi 2. mailako herritarrak garela. Ez dut ulertzen. Ez dakit nola dagoen edo zergatik dagoen zainduago goiko aldea, goiko Manhattan hori, eta zergatik gu ez, zer gara suburbioak. Nire galdera hori da. Eta erantzutea nahiko nuke. Bigarren gaia, 2021 lagun bat etorri ezin izan dena gaur, Larraina Zurin bizi dena, baserri batean, Getxoko baserri batean eta ez Berangoko baserri batean, gutun bat idatzi zuen eta erantzun zioten betikoa. Apuntatu dugu eta ikusiko dugu etorkizunean eta oraintxe, 5 urteren buruan, ez dute ezer egin. Tira. Zoladura ibili ezin. Zuloz betea. Euria egiten duenean, ura etxean sartzen zaie. Noiz konponduko dute? Ez dakigu. Zergatik. Hondartzari, mendiei, dena delari lehentasuna eman behar zaie. Animalien, kanposantuei, ez dakit. Baina bizigarenok ongizatea nahi dugu. Eta esan dezagun bide batez ez daukagula. Hurrengo gaia zera da. Ondakinena, zaborrena. Zuek
Getxoztar guztien errolda daukazue, zenbat jende bizi gara bakarrik. Esan, zuek jakingo duzue. Eta antza denez, hondakinen tasa, bakarrik bizi garen hoi, uraren ordainagiriaren ehuneko 52 kobratzen diguzuela. Eta guk, zaborrena familia batek bezala ordainduko dut, baina zertan oinarritzen zarete, ez dute zer ulertzen. Eta ulertzen ez dudanez, hemen planteatu nahi dut. Esango didazue, gainera, nahiko nuke, pentsatzen dut osoko bilkuraren akta egingo duzuela, baina nik ez dakit azken finean jaramon egiten digu zuen, edo ez eta jakin nahi dut, posible litzatekeen akta idatziz bidaltzea, nire etxera. Ez daukat besterik esateko, eskerrik asko entzun izanagatik. Eskerrik asko parte hartzeagatik. Lehenik eta behin, esan dizuetenean hemen ez dugula dokumentazio hori jasotzen, jakizu dokumentazioa erregistroan jasotzen dela eta horretarako erregistroa herritarren arretako bulegoan egiten dela, torrenek kalean dago bat eta bestea kale nagusian. Han sartzen da dokumentazioa. Hori galdetu didazu, barka didazu. Erregistratzeko han. Hainbat galdera egin dizkidazu eta datuak eskatu dizkidazu. Orain ez dauzkat hemen eskura, baina nahi baduzu biltzaitez nirekin eta dagokion zinegotziarekin zuri gauza hauek erantzuteko, baina behar ditugun datuekin eta dokumentuekin nik ez daukat hemen eskura. Baina esan diezazuket arrapalak, salziduko arrapalak, hori izan baita zure lehen gaia, aurrekontuetan daudela, esan gabe doa, 2025 daude aurrekontuetan, eta egon da, atzerapen bat ez dizut ukatuko. Atzerapen bat egon da. Ez dakit 2 urte txikia den, utziko dazu erantzuten? Bai, atzerapena egon da. Lehenik eta behin prozedura administratiboak bete behar ditugu eta beren denborak eskatzen dute. Ezin dugu nahi bezain azkar joan, sentitzen dut. Lizitazioak egiten dira, kontratua ateratzen da eta hasi egiten da. Eta egia da atzerapena izan dugula, piezekin arazoa egon delako, baina piezak baditugu, orduan. 6 errapala daude abian. Eta hurrengo astean beste 2 jarriko dituzten martxan. Aurrekontuaren zati bat erabat berritzeko daukagu. 8 arrapala izango ditugu beraz, hurrengo astetik aurrera abian. Hori esan didate alorretik. Barka didazu, baina 6 arrapala martxan daudela ez da erabat egia, edo kamarak ez dabiltza ondo. Izan ere, gaur 2 bakarrik zeuden martxan, 2. Botikatik 2. Gainerakoak etzebiltzan. Eta beste gauza bat oso garrantzitsua dena. Arrapalek argi batzuk zituzten, fluoreszenteak, gauez nondik zabiltzan ikusteko, eta hori ere ez dabil. Tira, arrapala batek funtzionatu edo ez, argiak itzalita daude. Nik ez dakit egia esan, baina uste dut behatzaileren bat izan beharko zenuketela akats hauek guztiak ikusteko. Izan ere, polizia daukagu, udaltzaingoa alegia,
kale garbitzaileak ere bai, baina ez dakiten ez diren ezertaz enteratzen, ez dakit haien lana ez den edo zer, baina hori posible ez bada, agian behatzaile batzuk jarri behar dituzue, gertatzen diren gauza guztien berri izateko. Bestela, guk etorri behar dugu etengabe zuei zer ez dabilen esateko. Beste kontu bat ahaztu dut. Se le ha acabado el tiempo. Entonces, yo me quedo con lo que usted me ha trasladado. Nik zuk esandakoa jasoko dut, nire idazkaria barkatu zurekin harremanetan jarriko da, zurekin bilera bat egiteko, eta zuri zehatz-mehatz egin dituzun galdera guztiei erantzuteko. Plazera izango da, eskerrik asko. Hurrengoa. Hola, buenas. Kaixo, arratsaldeon. Soy Nagore Vélez de Mendizábal. Nagore Vélez de Mendizábal naiz. De Mendizábal, con V. Señora alcaldesa, Alkate Andrea, zinegotziok, berriro ere osoko bilkura honetara nator, Getxoko Portuzarreko bizilagun modura, baina orain ez du nire izenan egiten, baizik eta hainbat bizilagunen izenean. Guztiak bat datoz nire kezkarekin eta beraz babesa eman didate beraien sinadurekin hemen egoteko, izan ere guztiok ezin dira lanetik atera ona etortzeko. Gustatuko balitzai ere. Lehenik eta behin, kontu bat argitu nahi dugu guretza larria dena. Azken batzordeetan esan da bizilagunen elkartea bat datorrela udala planteatutako irtenbidearekin, baina ez da egia. Algortan aparkatzeko aukerak ez da elkarteak egindako proposamenen emaitza. Hemen daukagu elkarteak udalari birlalitako idatzia irakurtzen nahi baduzu eta elkartea ez dago bat ere konforme udalak proposatutakoarekin. Beraz, zorroztasunez jardutea eskatzen dizuegu ematen den informazioan, bestela distorsionatu egiten delako arazoaren benekotasuna. Hau esan da, berriro ere diogu eskainetako alternatiba bakarra ez dela erreala. Udal honek planteatzen duena da Portuzarreko parkineraino joatea, baina bertan ez dago lekurik algortaraino 10-15 minutuz gidatu behar da, ea sortea dudan aparkatzeko, eta hori ez da irtenbidea. Arazoa beste kontu batera eramatea, saturatuta dagoenean ez da konponbidea, edonola ere ez delako bermatzen aparkatzeko aukera. Bien bitartean, Portuzarreko egoera okerrera egiten jarraitzen du. 58 plaza kenduko dira, hainbat hilabetez, gero eta konflikto gehiago. Konflikto horien bidea ditugu gainera, gero eta tentsio handiagoa eta bizilagunentzako bizitza baldintzatua. Eguzkiri badago ahaztukotze hartzeaz. Eta hori puntu horretaraino heldu gara, oraindik uda ez da hasi. Esan dugu portua hortxe dela askotariko ekintzetarako eta bizilagunok jardun horren ondorioak pairatzen ditugu egunero. Baina gero benetako eskuartza berdenean ez dago erantzunik. Gainera, esan ziguten bizilagunen bizikalitatari eragiten dioten kontuak daudenean ekiteko borondatea erakutsi behar dela. Gure proposamenak argiak dira oraindik ere eta hainbat udalerritan aplikatzen dira. Egoiliarrentzako behin-behineko aparkalekoa jar daitezke obrak egon bitartean eta beste udalerri batzuetan egin da. Bilbo, Plentzia, Lekeitio, Muskiz. Portuzarrean egin daiteke, baina iraiera arte, arazoa hasi delako jada. Hasi beharko litzateke oraindik hasita eta obrak bukatu arte. Beste auzo batzuetara ere eraman beharko genituzken neurri hauek. Badaude Portuzarrean toki batzuk aparkaleko dituztenak oraindik 10 urtetatik erabili gabe daude. Eta berriro diot, ez dira nire izenean bakarri, bizilagun guztien izenean baizik. Presidentea barne. Eta horregatik eskatzen dizu zuen planteamendoa rekonsideratzeko zehatzasten informazioa berrikusteko eta arazo osoari konponbide emateko. Eskerrik asko. Bueno, pues yo, ya que... Tengo aquí las firmas. Hementxe ditu sinadurak. Vamos a ver esas firmas. Bai, sinadura hoiek berrikuseko ditugu, nik uste dut egokiena ere dela elkartzea. La podéis utilizar en Ota... No se ha hecho nada. Oraindik ez da zer egin? Sí, está en el talón de anuncios. Bai, iragarkien taulan dago. Eta oraintxe ikusi dugu. Lo podéis utilizar.
está ya en el tablón de anuncios, se dijo el primer. Hau ja da bertan da, ez, baina pasa digute ja da erresiboa. La OTA la podéis utilizar. Vale, ok. Ez, ota erabil dezakezue, beraz. O sea, ese es un parche. Bueno, baina hori partxe bat da. El ayuntamiento en un principio ha previsto. Hasiera batean udalak aurreikusi duen soluzio hori da, baina horren beste kesa badaude, ez daukagu inongo arazorik, zuekin bilera bat egiteko, bizilagunen elkartearekin baita ere, eta askotan batzen gara, bizilagunen elkartekin, etengabeko kontaktuan egoten gara, eta egia da, idatziak egiten dituztela, eta, eskaerak egiten dituztela, eta gu horretara egokitzen joaten gara, beraiek dituzte eskakizun batzuk, eta, guk beste eskakizun batzuk ditugu, eta guztiak, adosten joaten gara. Eta horrela, amoldatzen gara Portuzarreko egoerara, beraz. Ez bazaizua sola, bai gustatuko litzaidake batzartzeko aukera izatea egoera guztia argitzeko, baina bai esan diezazukete Algortan aparka dezakezuela. Bai, baina esan bezala hau ez da soluzioa. Bai, baina hau da guk jarri duguna. Gauza ez da ez dugula erantzun, gutxienez, aukera batzuk eman ditugu. Algortan aparkatu alizateko. Eskerrik asko bileraragatik, baina bai eskatuko dizut bilera ja egiteko, izan ere obrak otsailaren 13an hasi ziren eta bihar maiatzaren 1 da. Ezin dugu gehiago atzeratu. Nik gaur eguzkia dago, ni gaur ezingo du kotxe atera. Eta hau etengabe gertatuko da, nik ez dut hau beste hilabete atzeratzea nahi. Hau joan zen pasaden hilabeteko osoko bilkurara, eta oraindik ez da ezer aldatu. Bai, apirilerako esan zen, ez da? Eta oraindik ezin da aparkatu, nik ezin dut Algortan aparkatu. Begiratu iragarki taulan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, egunon. Egunon. Arratsaldeon. Egunon, todavía no hemos comido. Oraindik ez dugu bazkaldu. Beraz, egunon. Sir Antolin naiz. Señora alcaldesa. Alkate Andrea, zinegotziok. Gaurkoan ona nator Portuzarreko egoia armodura, beste bat. Eta lehenik eta behin, babesa eman nahi diot nire bizilagunak esandakoari. Era bat nator berak esandakoarekin, bai kezkaen inguruan, eta bai egindako proposamenen inguruan. Eta gainera, adierazi nahi dut, ni neu naizela aurkeztuen dokumentoa sinatu duen pertsonetariko bat, beste hainbat bizilagunekin batera, haiek ere kezkatuta baitaude. Nire hitzartzean argi utzi nahi dut zer nolako arazoa bizi dugun, baina uste dut gehitu behar dela, beste kontu batzuk daudela, kontuan hartu barrekoak. Egoera zehatz eta neurri puntualetatik haratago, bizilagun asko aspalditik ikusi dugu egiturazko arazo badagoela. OTA martxan jarri zenetik, 2022 uztailaren batean egoerak okerrera egin du, egoiar askorentzat. Ia 3 urtez, kontu hau, aipatu izan dugu batzordeetan eta osoko bilkuretan. Eta guretzako badirudi gehiago ordaintzen dugula, muga gehiago ditugula eta gure bizikalitateak okerrera egiten duela. OTA baino lehen, egoiarrok gure inguruan aparka genezakeen doain. Eta OTA dagoenetik, tasa ekonomiko bat ordaindu behar izateaz gain, zonifikazioa dago eta beraz ezin daitezke hainbat egoera justifikatu. Postako debera dugun bizilagunok ezin dugu hurbilago geratzen zaizkigun kaleetan aparkatu. Esleitutako eremutik kanpo geratzen garelako. Adibide bat, Ribera kalean, lehenengo eremuan sartzen da, baina Ribera kaleko bizilagunok ezin dugu bertan aparkatu. Portuzarreko 5. eremura bidali gaituzte. Beraz, praktikan, antolatu egin behar izaten gara, baina horrek ez dio egunero logikari erantzuten, eta beraz, behar ez diren desplazamenduak ematen dira. Hurbilago tokia dagoenean ere. Gainera, badago beste realitate bat, turismo gora egin duela, turismo jardueran eta Portuzarren inguruan egindako jardueretan. Eta horrek
aparkalekuaren gaineko presioa areagotzen du. Hau da, bizilagun asko uste dugu gure auzoa promozionatzen dela atraktibo turistiko dun toki bat bezala. Baina ez da babes nahikoa ematen bertan urte osoan behar bizi garen ontzat. Eta horren emaitza guztiok ezagutzen dugu aparkatzeko zailtasun handiagoak, aparkalekua bilatzeko denbora gehiago, distantzia handiagoa etxe bizitzaren eta ibilgailuen artean, eta lehen ez geneukan kostu ekonomiko bat. Asteburu batzuetan, edo egun jakin batzuetan, gaur esate baterako kudeaketa batzuk egitera joan behar nuen, eta erabaki dut, bihar goizeko 6etan egingo dela, behar bada gaur ez du dela, bestela aparkatuko gaueko 11 arte. Bizilagun batzuk ordubete eta erdira bitartean tardatu izan dugu gure auzoan aparkatzeko. Eta egoera honek adineko pertsonei ere eragiten die, Portuzarrean. Etxetik urrun aparkatzea beraientzat deserosoa izateaz gain oso zailtasun fisiko handia da, eta horrek zuzenan eragiten die beraien bizikalitateari eta autonomiari. Horregatik, kontu hau, ezin da mugikortasun arazo hutsaltzat hartu. Irisgarritasuna, lan bizikidetza eta hiri plangintza ditugu hemen. 3 urteren ostean bizilagun askorentzat emandako erantzuna ez da nahikoa edo izan edo partziala izan da. Ez dugu zalantzan jartzen, arautzeko behar izana, baina planteatzen duguna da arautzeak Portuzarren urtosoan zer bizi garenok kostu handiagoak ordaintzeak hartzea. Egoera txarragoetan. Horregatik, arestian adierazitako aldarrikapena babesteaz gain eskatzen dugu sakon aztertzea zonifikazio eredua, malgutasun handiagoz jardutea bizilagunekin, benetako analizia egitea turismoaren eraginaren gainean, gura osoaren kasurako, eta plangintzak bizilagunak erdigunean jartzea. Ez dugu privilegiorik eskatzen, proportzionaltasuna, zentzua, eta Portuzarrean bizitzea gero eta zailagoa ez izatea bertan bizigaren ontzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, pues un poco le digo lo mismo. Ba gauza bera esango dizut. Gu planteatu dugun irtenbidea horixe da. Badakilen Portuzarrean bazegoela arazoa, ez zegoen ezota jende asko bertan aparkatzen duen eta bizilagunek ere etzen uten leku aurkitzen aparkatzeko. Ota jarri genuen hain zuzen arazori konpontzeko eta zuei lehentasuna emateko, eta Portuzarrera datorren jendeak, kotxea, goizean, ez usteko gaueko 11 arte. Eta hori gertatzen zen lehen. Beraz, ota jarri da, orain ikusten ari gara nola funtzionatzen dugun otarekin, ikusi dugunez etzaudetera bat posik, irtenbide hau proposatu dugu obrak martxan izan bitartean, Algortan ere aparkatu izateko, eta nik uste dut, joango garela ikusten nola obedezak egun kontu hau. Nik uste dut egokiena dela, nire ustez behintzat, bilera bat egitea, eta ikustea zer egin dezakegun. Dena behar bada ezingo dugu lortu, baina behintzat ikusi halko dugu nola bedezakegun. Beraz, otaren soluzio hori bere momentuan indarrean sartu zen eta saiatuko gara hobetzen. Bi gauza. Ota Portuzarrean estazionala da. Ekainetik irailera arte. Beraz, urritik maiatzera eremu zuria da. No ha acabado todavía, por favor. Bai, orduan txegoten zelako jende gehien, ez da? Bai, baina orain, turismoaren sustapenarekin, eta hau zure kideak askotan ikusi zen hau batzordetan, beraz, aspalditik 3 urtetatik eskatu izan dut hau ez da oraingo arazoa. Obren kontuarekin larriagotu egin da arazoa eta aurreko batzorde batean esan nuen udalaren partetik proiektu bat egon behar zela, ikusteko zer nolako eragina egon zitekeen Portuzarrean, baina ez da horrelakorik egin. Batzordeetan esan didazu eta gero jakin nahi dut baitaren noiztik aparka daitekeen Portuzarrean eta nola ez diguten abisatu. Kontu zibiltzeko behintzat, bizilagunentzat. Bizilagunen elkarteari ez diote ezer esan. Auker horren inguruan gaurko egunera arte, iragarkien taulan omen dago argitaratuta eta inork ez digu ezer esan. Beraz, arriskatu behar dugu, edo, supuestamente badaki legea jakin behar ditugula, baina noiztik aparka daiteke bertan. Pasaden osoko bilkuran esan nuen,
OTA zerbitzua ateratzeko geundela, dekretua ateratzear zegoela, urrengo tokiko gobernu batzarrean eta urrengo aste artean zen, beraz, esan genuen apirila amaieran aparkatu halko zela, baina data ez dakigu oraindik. Noiztik? Esan genuen apirila erdialderako aparkatu halko zela. Beraz, izun bat jasotzen badugu, errekurritu dezakegu, orain multa bat jartzen badidate, eta batez ere, ez zait bidezkoa iruditzen, jakinarazpena bidaliko dizuegu, behar bezala komunikatuko dugu. Hola, buenas. Mi nombre es Miguel Rodríguez. Miguel Rodríguez naiz, eta niri bai esan zenidan aste santuaren ostean aparkatu halko genuela. Hori bai esan zenuen. Ez dakit datorren urteko aste santuan edo oraingo honetan. La historia es que el decreto me lo dijo a mí, sí, me dijo que podríamos aparcar. Bai, esan zenidan. Mire, lo que ella le ha planteado, nosotros pagamos OTA de julio. Guk OTA ordaintzen dugu uztailetik irailera. Si ahora aparcamos. Orain, aparkatzen badugu, tenemos que no, supuestamente podemos aparcar. Aparka dezakegu, baina nik ez duen ulertzen da, uztailetik irailera ordainduko dugula, baina gero ez dakin noiz aparkatu aldugun. Guk bakarrik ordainduko dugu ekaina, uztaila, abuztua eta iraila eta gero maiatzean, guk ez dugu ordainduko, baina aparkatuko dugu. Nigaitik ondo. Aretxondo utziko dut autoa eta horrela ez dute dukiontzien ondoan utzi behar, behan ezin delako aparkatu. Kontua da, gogoratu, ni Urpartzuergoko bilerara etorri nintzen. Beraie perimetro bat egin dute, ez dakit ikusi duzuen Portusarreko perimetro hori, perimetro metaliko bat jarri dute eta ezin dugu barruko obra egin, kanpotik ikusi beharra dago, goitik, egindako komun berrien artean eta perimetro horren artean itxitura bat jarri da. Baranda bat ibilna eta goizeko 7:00 bikotxe sartzen dira, izten dute, bertako langila dira, ez dute aparkatzeko arazorik da beraien aparkamelko haute. Da gero Urpatzuergoak espazio bat aurre ikusi du bere langilek aparkatzeko. Urpatzuergoak egin du, prebisioarekin. Eta udalak ez du zer egin. Bizilagunak astu ditu. Kontzertuetakoak etortzen direnean, beraiek ere izango dute, beraiek aparkatzeko toki reserbatu bat, baina bizilagun ontzatez, beraz, nidio dana da. Partzuergoak aurreikusi izan baduen, segatik ez udalak. Udalak dena uzten du, kesen zain. Eta orain kesa daudenez ikusiko dugu zer egin, baina partzuergoak egin zuen prebizioa. Partzela batzuk gorde zituen, hitz egin du langilarekin. Sartzen da, aparkatzen du, 5 badoa, eta listo. Asteburuan hori ez da erabiltzen, partzuergorentzako bakarri da. Algortan 30 daukago Portusarren amaieran, eta 11 urte egurrak jausten bertan. Beraz, prebizio baino ez dugu eskatzen, 2 urte beharko badituzue, bilera bat egin eta erabakitzeko, ireki beste parkina. 18 hilabetez egongo baikara opretan, ustez. Beraz, prebizioak egin maiatzen gaude, oraindik ez dago prebiziorik. Luzatzen bagara, eta iesi ikusten bagoaz, 18 hilabete pasako dira, eta prebiziorik gabe. Beraz, denborarekin jolasten duzue, eta guk errealitatearekin. Gaur egun ezin dugu aparkatu. Beraz, gonbidatzen zaituzte jaialdietara etortzera, eta egin argazki bat bizilagunekin, aprobetxatuz, beraiek bai egin alko dituztela festivalak eta gainerako bizilagunek ez dakite, gaur zer da maratoia dago, folklore dago, eguraldi ona, horren arabera, aparkatu edo ez. Ez dago prebiziorik. Nirek esada ez dagoela prebiziorik. Partzuergoak izan du prebizioa eta udalak ez. Zuek aipatutako plan hori, bilerara ekarritako plan hori, zurekidak esan zigun azterlan bat egitekoak zinetela, partzuergoak egin du, eta plazak bermatu dizkie langilei. Gu edo bestelakoak partzela bat lortzeko borrokatzen ari di garenean, langila barruraino sartu da partzuergoaren plazara doaz. Hori, beste dozein lanetan, ni behar bada ez daukat aukera, bera, niri ez didate plaza bat bermatzen lanera noanean, baina partzuergoak bai langileentzat, udalak ez du egin bizilagunentzat. Besterik gabe, jakinda gainera 30 plaza dituela bertan utxutxik Portusarraren amaieran. Usten badidazu, aste santua igaro berri da eta aparkatu dezakezue. Eta kontua zen zuek aparkatu alizate algortan, baina begin biztakoa da zaudetela pozik, baina hori izan zen prebizioa, hori izan zen alternatiba eta hori izan zen proposamena. Obrek iraun bitarterako izango zela, nik uste dut inork ez duela gustuko obrak inguruan izatea, batez ere eragiten digunean,
18 hilabete izango dira, eta nik uste dut erabilitako prozedura partzuergoaren partetik, zein udalaren partetik, batzartzeko, asaltzeko eta bar, etzela gaizki egon. Eta aukera izan zenueten galdetzeko. Eta kezkatzen zaitueten gauzen inguruan aritzeko. Non aparka dezakegu bizilagunok? Bide publikoan, eta bide publikoa otarekin araututa dago, eta hori ze da aparkatzeko modua bide publikoan aparkatu nahi badugu. Bestela, beste leku bat bilatu beharko dugu, aparkatzeko beste modu batzuk, aparkaleku pribatu bat nahi badugu. Guretzat ez dago araututa otarekin, izan ere momentu honetan ez dago araututa, behean portu zarrean edo nork aparka dezak, ez dago erregulaziorik. Momentu honetan ez, egongo da behar badekainan, baina orain ez. Eta partzuergoak bere bururi eskaini dizkion plazak horren erakusgarri dira. Hori bai, asignatu dira plaza batzuk partzuergoaren langileentzako, eta guk eskatzen duguna da, guri ere esleitzeko, bizilagunekin gertatu den bezala ze, besterik gabe. Arratsaldeon, Margarita González Díez naiz. Aurreko osoko bilkuretan ere aipatu izan ditut, obren, lorezaintzaren eta abarren kontuak. Eta gaur, beste kontu baten inguruan aditzen nator. Voy a hablar de la inseguridad en Getxo. Getxoko segurtasunaren inguruan hitz egingo dizuet. Udalerri hau lasaia zen, jada ez da horrelase. Gero eta segurtasunik ez handiagoa daukagu bide publikoan. Asko kezkatzen gaituen kontua da. Pertsona zaurgarriak askotan pairatzen ari diren egoera. Badago kasu bat benetan min egiten didana, pertsona hori ezagutzen dudalako. Badago adineko pertsona bat, oso zaurgarria dena, eta izan ere, oxigeno gurditxo bat eramaten du beragatik, eta hematomaz beterik aurpegiarekin ikusi nuen. Zer gertatote zitzaion galdetu nioen esan zidaten bi gazte marrokik lurrera bota zutela. Arrastatu eta kolpak eman zizkiotela gorputzan eta aurpegian. Lepotiz eraman urrezko kateak kendu zioten, hildako bere emaztearen aliantzarekin. Hau, Areta zentroan gertatu da, egunean. Eguerdiko ordu bi tardietan. Beste agresio bat, beste pertsona nagusi bati. San Joseren parkean. Bi gazte magrebik. Gizonezin izan zuen bere bura defendatu urrezko katea lapurtu zioten medaia batekin. Triste zegoen amak oparitu ziolako jaunartza egin zuenean. Korrik atera ziren kasu horretan ere. Hilabete honetako 22an El Correok gutun bat argitaratu zion zuzendariari. Maria Cristinako bizilagun batek idatzia zen. Gutun horretan, esaten du segurtasunik esan nagusi dela ere morretan. Bere hitzetan, bizikidetzarako espazio bat, espazio lasai bat izan beharko litzatekena, guztiontzako espazioa. Zoritzarrez, lapurretak egoten diren tokia bihurtu da. Eta, kasualitatez, magrebiek egina beti. Inongo lanbiderik gabekoek. Uste dugu egoera hau bizilagunen ohiturak aldatzen ari dela, batez ere adinekoen kasuan. Baina kirolarien kasuan baita, bertatik paseatzen aritzen direnen kasuan nik txakurra paseatzera ateratzen naiz baita ere eta saiatzen naiz ordutegi jakin batzuetan esateratzen. Beste bi kasu, asteburuan ezagutu ditugunak. Algortako Caritasen lokal ondoan kotxe batean lapurtu dute. Arratsaldean, ajedrez plazan lapurretak egon dira eta zerrenda amaigabea da. Udalerriak segurtasuna eta lasaitasuna, bizikalitatea, bakea galdu ditu. Babesgabe eta abandonatuta sentitzen gara tokirakunden partetik. Beraiek izanik ordena eta segurtasuna mantentzearen arduradunak. Babesa ez da nahikoa, udaltzaingoaren edo ertzaintzaren partetik, eta arazoak hortze dirau. Zer nahi dugu bizilagunok? Udalari eskatzen diogu eta segurtasun indarrei baita, zaintzan diagoa egiteko kaleetan, polizia patruiatzera ateratzeko, zorrotz jarduteko inzidenteen aurran eta bizilagunei entzuteko, hilabetea daramatzagulako honen berri ematen. Lan egitea, egoera honi buelta emateko, eta Getxo berriro ere baketsua izateko.
orain ez asko bezala. Izan ere, Getxo ezin du segurtasunik gabe jarraitu. Es un tema que está en la calle. Kaleetan komentatzen den kontu bada etengabe gainera. Bai, badakit kaleetan bolo-bolo da bilela eta zuk zeuk erabili duzun lehenengo hitza da segurtasunik ezaren sentsazioa. Kezkatzen gaituen kontua da horretan lanean ari gara, eta hain ere zuzen ere datuek kontrakoa diote. Datuek erakusten dute, eta askotan esan izan dut, hainbat forotan, azken 3 asteak daramatzat, segurtasun foro desberdinetan parte hartzen eta kasualitatez, edo ez, Getxo udalerririk seguruena da, Euskal Autonomia Erkidego osotik. Eta gehiago esango dizut. Espainian 50.000 biztanletik gora dituen hirien artetik seguruena da. Getxo berrik datuak eman ditu. Behera egin dugu delinkuentzia tasan eta lapurreta tasan baita. Zergatik, neurriak hartu ditugulako. Udaltzaingo gehiago daukagu, kaleetan, jarraitu izan dugun politiketan aspaldidatik bide batez. Polizia kotxetan patruiatzen aritzeaz gain, oinez aritzea ere izan da. Horrek beti emango digu, hurbiltasun zentzua, eta arreta pertsonalizatua horretan ari gara lanean, eta nabaritu izan dugu behera egin duela delinkuentziak zentzu horretan. Ertzaintzarekin koordinatzen ari gara, eta hori ezinbestekoa da, ez bakarrik udaltzaingoarekin, ertzaintzarekin ere koordinatu behar gara. Eta azken aldian, ez dakit azken 2-3 urteetan, kamara jarri ditugu. Kamara jarri ditugu jaietan. Eta jaietan kamara jarrita, koordinazioan lan egin da ertzaintzarekin, eta polizia unitateak areagotuta eta gure presentzia areagotuta baita ere, behera egin dute horrelako datuek. Baina noiz izan da hori? Jaietan eta urte osoan zehar. Ez da horrela. Ez daukat hemen datua, datu zehatza, baina eska dezaket. Según los datos del 2025... 2025ko datuen arabera, tenemos un descenso del 4,6%... 4,6% egin du behera sentsazio horrek aurreko urtearekin alderatuta, beherantz goaz. Delitu presentzialak ere jaitsi dira nabarmen. Con un 6,12% en el 25. 6,12 jaitsi da 2025an. 2024an baino gutxiago izan dira. Gehiago esango dizut. No, es que vamos bajando. Jaisten goaz, neurriak hartu ditugulako. Neurri adostuak, politikoki adostuak alderdi politiko desberdinen artean. Eta, nesan bezala neurriak hartu ditugu eta jaisten goaz. Eta zein da realitatea? Delinkuentzia tasa, Getxoren kasuan, 47,6 delitukoa da 1000 biztanleko talde bakoitzeko. Hori da gure datua. Eta 23 puntos por debajo de la media de la comunidad autónoma vasca. EAeko batez bestekoa baino 3 puntu basuago gaude. Eta Espainiako estatuaren kasuarekin alderatuta baita. Hoie dira datuak, hori bai. Ez dizutugatuko sentsazioa, zuk aipatutako sentsazioa, beste bat, ez izan ezin denik. Egia da, ezagutzen dugunean, horrelako zerbait gertatu zaio norbait eta kontatzen digunean, eta gu beste norbaitik kontatzen digunean, sentsazio hori zabaltzen goazela. Baina datuek erakusten dute, eraba kontrakoa. Beraz, goazen guztion artean lan egitera, sentsazio horiek murrizten joateko. Getxo segurua delako. Getxo segurua izateko lan egiten dugulako. Eta delitu bat egiten denean,
a los delincuentes el tratamiento Gaizkilei merezi duten tratamendu ematen zaie. Hori da egiten duguna. No, pero nuestra policía los detiene. Gure poliziak atxilotzen ditu. Eskerrik asko. Guk ez daukagu sentsazio hori. No es Getxo lo que era. Getxo ez da lehen zen bezalakoa. Alcaldesa, dígame. Concejales. Alkate Andrea, zinegotziak, nik ere segurtasunaz hitz egingo dut. Eta era bat aldatuko dut prestatu dudana, izan ere saiatuko naiz Margaritak esan duenari jarraitzen. Begira, nik uste dut zaila dela gaur egun, eta nik 70 urte baino gehiago eman ditut Getxon. Gaur egun zaila da Getxon paseatzea eta ez hiltzea. Eta ez iazadazu estatistik ez hitz egin. Bestela ofenditu egingo naiz. Getxotik ibiltzen bazara, zer gertatu galtzaizu? Marokar batek eraso egitea esateko, erloju itxuroso bat izan ezkero, edo ez dakit, adinekoa izan ezkero, eta zaurgarria izan ezkero, hori gerta daiteke, eta kontua ez da sentsazioa, baizik eta errealitatea. Ez dezagun terminologia erabili erakusteko errealitatea ez beraina dela, ez, errealitatea da, nik ikusi dudalako. Ni ibili naiz Maria Cristina Parkean ikusi dut andre bat poltsa bat bizkarrean duela joaten, eta ikusi dut marokoar bat esaterako eskua poltsa horretan sartzen, eta polizia inondik ere etzen ageri. Batzuk aldiz txakurra paseatzen ari ginen, eta orduan herrieta egin genion marokoarrari, eta ezer egin ez zuela esan zuen, ez da, beste bat, esaterako. Ereagako bidegorrian bizikletan sarekada bat ikusi nuen, udaltzainen sarekada bat, marokoarren kontra egina, haien aurretik ari ziren korrika eta haiei barrez. Zer gehiago? Zer segurtasun falta gehiago dugu? Adibidez, hau apur bat ezberdina da. Udalaren kudeaketak eragindako segurtasun falta bat da. Miramarko begiratokiko zuaitak kendu dituzte, eta nigana etorri da baten bat, kejaka. Nagusiak, gazteak, adinertainekoak, ideologia askotarikokoak, denak daude dadoz. Eta hona etorri nintzen, eta esan zidaten berriz jarriko zituztela. Eta ez da gertatu egin behartzen, eta etzen egin. Horren antzeko zerbait gertatu da. Zer gehiago? Gizarteak berak sortutako arazoak, migrazioak, ekarriak eta udalak eragindakoak ere bai. Ze Miramar auzoan egindako obren ondorioz, oinezko errepide batetik autoz atera behar da, eta kontrako norantzkotan. Eta ez da angelu itxuak ikusteko ispilurik jarri. Zaila da ulertzen. Aurreko batean, kalean barrenan nindoan ni, eta banatzaile bat etorri zen, eta obren ondoren jarri duten mugarria jo zuen. Tira, udalaren kudeaketak eragindako segurtasun falta bat da, ez delako obra hori planeatu. Alkatetzari nik gutun bat bidali nion, izan ere ia auto bat ekarrapatu ninduen Maria Cristinatik ere agara bidean. Bi bizikletak, ia, alokairuko bi bizikletak. Harrapatu izan manitu, hil egingo nituzke. Albo-albotik pasazitzaizkidan, eta ez motel. 25-30 kilometro orduko horazi goazten. Eta aurrekoan, basagoiti etorbidean barnan indoala, neska gazte bat pasatu zen patinete elektriko batean, eta 10 metro aurrerago egon izan manintz,
harrapatu egingo ninduken. Tiene sensaciones, hay una realidad de inseguridad. Orduan, segurtasunik ez hori errealitate bat da, eta ez sentsazio bat. Eta mesedez, ezi ezadazu estatistikarik eman, bestela inozo ez deitzen ari zara eta naiz agian, baina ez esan aurpegira, mesedez. Hau da, errealitatea. Eta zer behar da? Polizia, esan du Margaritak, polizia behar da. Eta ez dute zer egin behar ere, nahikoa da hor egotearekin. Presencia policial. Eta ez dago poliziarik. Herritarrak zaurgarri sentitzen gara, ez dugu segurtasunik, eta ez da nahikoa hitz politikin egingo dugu, estatistikak, Espainiako herririk seguruena da, ez etorri kontu gaukin. Unibertsitate hasieran esaten genuen, baina orain mesedez, ez etorri horrelako aitzakiekin, lotxatu egiten, baina naiz, eskerrik asko. Gracias por su intervención. Eskerrik asko. Dígame. Buenas tardes, señora alcaldesa y miembros del consistorio. Arratsaldeon, alkate Andrea eta zinegotziak Esperanza Saldainan naiz. Para falta de poda y mantenimiento de los jardines del muelle de las Arenas. Eta areetako mollako lorategien mantentze faltak ukitutako pertsonen elkarteko bozera maila naiz. Errealitate bada segurtasun falta hau, eta ez sentsazioa denok ari gara ohiturak aldatzen. Ez gaitzaten harrapatu, edo lapurtu, edo denalakoa apirilean, 16an zurekin, eta ingurumeneko zinegotzi berriarekin bildu ginen. Eta oso atseginak izan zineten, entzunen zeniguten, eta eskatu zenigun esateko zer behar genuen. Eta guk, gure elkarteak eta getxoko biztanleek behar duguna da, gu aintzat hartzea eta errespetatzea. 2025ko uztailean etorri nintzaizuen esatera lorategien egoera eta garbitasuna negargarria zela, eta ez bakarrik areetako moilan baizik eta getxo osoan. Eta esan genizuen zuaitzak kimatu egin behar zirela, itxaso parean gaudelako, eta zuen araudiak dira, zuek bete egin behar dituzue, ezin dituzuen nahi bezala, ezin diezue ez ikusiaren egin. Eta apirilean egoera berbera da, oso txarna. Zuaitzetako batzuk kimatu zen dituzten moilan, baina beste asko ez. Orduan, auzo elkarte gisa eskatu genizuen, eskatu nahi dizuegu kimatzen bukatzeko eta segurtasuna bermatzeko. Lehen lerroan bai gaude. Tira, zer gehiago? Gainera, bileran kontu garrantzitsu bat azpimarratu genuen. Eta eskatu genizuen lorategiez eta garbitasunaz arduratzen dena botatzeko. Oso gaizkiari delako eta gerikoa da, nahikoa da getxon barrena paseatzea ikusteko egoera ez dela ona. Eta orain, udara datorrela, eta turista asko etorriko dela, gurutza ontziak etorri dira, eta benetan lotxagarria iruditzen zaigu nola dagoen getxo, dena dago gaizki kimatua, gaizki zaindua, zuaitzen zati batzuk kimatu dituzte, baina beste batzuk ez, nik uste itxura emateko. Eta garrantzitsua da gu aintzat hartzea, hori nahi dugu, getxoko herritarrek eskubidea dugu, noski herri seguru bat izateko, baita garbia ere, itxura honekoa, lore zaintza egokia egiten duena, zergatik, turista asko etortzen delako. Udalerria usaltzen ari zarete, zoragarria izango balitz bezala, baina egia da, ez dela, ez segurtasunari dagokionez, ez itxurari dagokionez ere, negargarria da getxo osoak daukan itxura hori esan nahi nizuen, eskerrik asko harretagatik. Eskerrik asko, beste norbaitek hitz egin nahi du honetaz guztiaz? Buenas tardes, señora alcaldesa. Arratsaldeon, alkate Andrea Maria Monasterio naiz.
voy a empezar un poquito como Esperanza. Esperantzak esandakotik helduko diot. Zuekin bilera egin genuen, eta zinegotzi berriarekin, ingurumeneko zinegotzi berriarekin. Eta bilera hartan, esan zitzaigun, edo eman zitzaigun hobeto esan da, herritarrek merezi dugun denbora eta errespetua. Elkarteko kideok esan genuen udalarekin elkarlanen aritzeko prestasun osoa genuela gure udalerria hobetzeko. Nola nahi ere, esan nahi dut gauza batek erabat tristetu nahuela. Eta etengabe gertatu dela behin eta berriz hilabete hauetan guztietan udalarekin aritu nahi zenean. Sekulako empatia, errespetu eta abegikortasun falta izan da. Biztei dagokiena. Izan ere biztaz, hitz egin nahi dut, bai, biztez. Izan ere, herritarrek erreklamatu dugu beti izan dugun zerbait. Eta badirudi Mollako lehen lerroko privilegiatuek eskatzen dugun zerbait dela. 150 familia baino gehiago dira, ez dira gutxi. Eta zuek azaletik lantzen duzue gaia, erabat, eta hori ez dator bat zuen ardurarekin ez da zuen karguarekin ere. Etxebizitza horietan, familia batzuk sekulako alegin egin dugu gure gurasok utzitakoa zaintzeko. Batzuek alokairua ordaintzen dute, zorrotzetatu. Beste batzuk duela gutxi erosi zituzten higiezin horiek ilusio askoz. Jende nagusia bizi da eta oso nagusia ere bai. Jende gaixoa, denbora asko etxean ematen duten pertsonak, eta eskubide osoa dute bistekin gozatzeko eta entretenitzeko. Auzoan bizi diren batzuk ezagutu ditut, baina zorionez beste asko ezagutu ditut elkartea sortu dugunean. Askotariko familiak, egoera ezberdinekoak eta arazo errealak dituztenak. Ez dute jasaten klima aldaketa, hemen esaten den moduan. Baizik eta etxean argi falta. Edo fatxadetatik hurbil dituzten horma berdeak. Azken finean haien inguruan arriatu da eta horrek haien bizi kalitateari eragiten dio. Eta pertsona batzuk paseatzen aritzen dira, bankuetan esertzen dira eta haiek ere bistak galdu dituzte. Banku horiek ez dute hainbeste itzal jasaten. Izan ere, oraingo kimaketarekin ez da lortzen zen itzal eragina. Aurreko osoko bilkuran esan genuen Portugaleteko lorategitara inguratu ginela eta Getxok Mollatik dituen bistak ere argazkitan hartu genituen. Irudi desordenatua dauka eta hori kimaketa duela gutxi egin dela. Ez da ondartzarik ikusten, ez da ikusten eraikinik, ez da mollarik ere. Eta platano horiek azten diren baldin badira, txurrukaren eskultura bera ere ez da ikusiko, hain altua izanagatik ere. Zuek guztiok ezagutzen duzue bistarik gabeko itxaspasealeku bat, eta bere alderdirik baliotsuena bertan bera utzi duena, Donostia eta Santander aztertu ditugu. Biztanle askoko herritarrak. Eta ikusi dugu nola dituzten haien pasealekuak, baina honen antzekorik ez zegoen. Penagarria izango litzateke bistara joatea eta bistarik ez izatea. Ez da tira hori da gertatzen dena. Dokumentatzeagatik adimen artifizialari galdetu diot. Mollari buruz zer esaten duen ikusi dut eta irakurri egingo dut. Txurruka Molla pasealeku atsegina da. Are eta tarrerak ibiltzen dira bertan, eta handik bista zoragarriak ikusten dira. Portugalete eta Santurtzi, Bizkaia zubia, Bilboko portua, Serantes mendia, Arriluze eta Are eta bera. Tira, hori guztiok galdu dugu, ez soilik kexatzen garenok. Zergatik eta udalak egindako esku hartzeagatik. Ez du inola ere errespetu gure paisaia, gure tradizioa, ez da han bizi garenak ere. Dena utxaldu egin dute,
eta argudioak inolako seriotasun edo zorroztasunik gabe aldatu dute. Eta zer irazi dugu berritarrek horrekin? Tira, herritar bati esan zaio lehengo kimaketa estiloa txarra dela zuaitzentzat, eta hori da kimaketa mota hori nahi duten lekuan erabiltzen dutenek. Izan ere, haiek dira Getxoko lorezaintza zapuztu dutenak. Ez dituzte are gehiago zuazarteko eskiak bota, eta horiek esango nuke arriskutsuak direla herritarrentzat. Alkate Andrea, zer nahi dugu? Begira, politikari ausartak eta arduratsuak nahi ditugu. Eta arazoi irtenbideak emango dizkieten teknikariak, eta ez arazoak sortuko dituztenak. Gainera nahi dugu udalerri bat, eta udalaz arro egin nahi dugu, eta Txurrukako mollako zuaitzak guztiak kimatzea nahi dugu. Gure biztak guztien biztak direlako. Gracias. Y puedo agotar, si quiere, luego me contestas. Eta denbora amaituko dut. Gero nahi duzu erantzun, tira, bukatu baldin badut gauzatxo labur bat esango dut. Bilera eta gero gelditu zitzen sentsazioa. Ez pentsa gure elkartea eta gu udalerriaren arazoa garenik. Ez da ala. Lan handia da guretzat ona etortzea, baina etortzen garenean arrazoia da egoera oso mingarria dela. Hortaz, ez pentsa gu harenok arazoa. Uste dut irtenbidearen parte garela ikusi beharko zenuketela. Gracias. Bueno, pues... Mire, ustedes repiten una idea una y otra vez. Ideia bat behin eta berriz errepikatzen duzue, eta badirudi ideia bat errepikatu eta errepikatu egia eta errealitate bihurtzen dela. Ezta guk datu eta oinarrituta egiten dugulan, araudiarekin egiten dugulan, eta egokitu egin behar dugu. Araudiak eskatzen digun horretara egokitu behar dugu. Eta zein da errealitatea? Tira, begira. Ingurumeneko araudiak aldatu egin direla. Arauak aldatu egin dira eta zuek badakizue, zergatik aurrekoan esan genizuelako bileran. Egontzarete klima babeslekuen bileretan, hau guztia ez ni asmatzen ari. Hainbat forotan parte hartu dut, segurtasunari buruzko hainbat forotan, eta ez zen soilik delinkuentziari buruz, ez ziren delinkuentziari buruzko foroak, baizik eta segurtasunari buruzkoak oro har, baita klimari zegokionez. Eta herritarrek bereziki azpimarratu dute beldur diotela klima aldaketaren ondorioei. Hau da, beroldei esaterako, datozen beroboladen inguruko kezka eta euri jasan dien kezka. Horiek badaude. Ingurumeneko politikak aldatzen ari dira. Zertarako? Klima aldaketa horren inpaktua arintzeko. Eta getxo, hain zuzen, poliki-poliki ari da egokitzen, ezin dugulako bat batean egin. Eta behar berri horietara ari gara egokitzen. Ulertzen dut, zuek kezkak dituzuela. Eta ulertzen dut gainera, aldaketa batzuekin gustura ez egotea. Batzuk ni ere ari naiz jasaten hain zuzen. Baina badakit behar batzuk ditugula, eta badakit zeregin batzuk dauzkagula. Eta getxo horretan ari da, zeregin horiek egiten eta egokitzen. Nola nahi ere, aurrekoan bilduta egon ginen, eta ikusi genuen teknikariekin eztabaidan edo hizketan gauzatzuk egokitu ahal izango ditugula gure udalerrian. Eta ez da gauza bera Azkorri edo Txurruka moia noski. Egokitu ahal izango ditugula
bakoitza dagokion eran tratatzeko. distinto, pero todos Ezberdin tratatzeko, baina guztiak helburu berari begira, hau da, aurrean dugun egoera berrira egokitzea. Horixe ari bai gara bizitzen, klima aldaketa badatorkigulako, eta bero boladak izango ditugu, eta euri jasa handiak ere bai. Sarri izan ditugu, eta gero, heltzen direnean, harritu egiten gara. Eta orduan kezkatzen gara. Bukatu da, zure hitzartea. Beraz, mesedez eta arren, eta udalean lan egiten dutenen errespetuz, zorroztasunez egiten baitute, mesedez, kontuan izan, behin eta berriz errepikatzen baduzue Getxon izugarrizko segurtasun falta dagoela, eta dena zera dagoela, ez zuek esan duzuen moduan, ze gauza batzuetan benetan mindu egiten dauzue. Benetan eskatzen dizuet, utz diezaiozuen, benetan ideia horiek barkatu behin eta berriz errepikatzeari. Esan dut, datuek frogatzen dute, zuek esandakoak ez direla egia. Beraz, benetan eskertuko nizueke datuen diskurtsoari jarraitzea. Mila esker. Beste norbek gehiago? Ez? Pues amaitutzat ematen dugu udalbatzarra. Eskerrik asko.